Bueno, prest, bai? Emango diogu martxoko udalbatzarrari hasiera, bai? Bueno, udalbatzarra hasi aurretik azalpen txiki bat. Etenaldia egingo dugu gaur korrikaren eguna da, eta badakizute udalak korrikaean parte hartzen duela, eta orduan etenaldia egingo dugu 10 eta 55etan, ematen digu denbora bertaratzeko, eta hemen berriro hartuko dugu udalbatzarra 12 eta 4etan. Bale, izateko denbora joan etorria egin eta korritzeko. Bale, bakoitza antolatu dezala nahi duen bezala. Ados, eta honez beste lehenengo puntura pasatuko ginateke, idazkari jauna, bai? Bale, bai, irakurriko dut. Aurrekoiko bilkuretako akta onartzea 2026ko otsailaren 29ean. Hemen ekarpenik, ez? Beraz, hau batez onartua geratzen da. Bigarren puntura pasatuko ginateke, Getxo Kirolak tokiko erakunde autonomaren kontseilu errektorearen udalaren ordezkari izango diren EAJ PNV udal taldeko zinegotziak izendatzea. Bale, eskerrik asko alkate Andrea, egunon guztioi. Alkatearen proposamena ikusita, EAJ PNV-ren udaltaldearen ordezkari gisa Getxo Kirolak toki erakundeko autonomoko kontseilu errektoreko kide izendatuko zaio. Titularrak Gorka Mostajo Galduroz, Carlos Sergio Atxotegi eta titularra falta izatekotan ordezkoak haien hutsa bete ahal izango dute. Norbaitek zerbait? Ez? Gauzatxo bat, bigarren puntuan eta hirugarren puntuan errata bat dago EAJ jarri berrian EAK jarrita daukagu. Euskerazko aldean? Euskerazko aldean bai. A ver, ¿dónde pone eso? Vale, hori zuzentzeko, beste guztiak ondo daudez. Bueno, beraz, hirugarren puntura pasatuko ginateke. Getxoko Jesusen Bihotza udal egoitza tokiko erakunde autonomoaren kontseilu bozkatuko dugu, bai, bozkatu behar dugu, alde? Aldeko bota. Hau batez. Hirugarren puntura, Getxoko Jesusen Bihotza udal egoitza erakunde autonomaren kontseilu errektorearen udalaren ordezkari izango diren EAJ PNV udal taldeko zinegotziak izendatzea. Segundo bat. Alkatearen proposamena ikusita, ebazpen proposamena da Getxoko Jesusen Bihotz udal egoitza toki erakunde autonomoko kontseilu errektoreko kide izendatzea, ondorengo zinegotziak EAJ PNV udal taldearen ordezkari gisa 2025ko urtarriaren batetik aurrerako ondorioekin, Gorka Mostajo Galduroz, eta Elisabete Basañez Pérez titularra falta izatekotan ordezkoak haien hutsa bete ahalko dute. Eragina gaurtik aurrera da, Votaziora pasatuko gara? Bai. Esto está mal, también. Aldeko bozkak? Hau batez, onartua geratzen da. Honez beste, laugarren puntura pasatuko ginateke, Getxoko kultura tokiko erakunde autonomaren kontseilu errektorearen udalaren ordezkari izango diren EAJ PNV udal taldeko zinegotziak izendatzea. Bai, alkatearen proposamena ikusita, Getxo kultura toki erakunde autonomoko kontseilu errektoreko kide izendatzea ondorengo zinegotziak EAJ PNV udal taldearen ordezkari gisa. Titularrak izango dira Elisabete Basañez Pérez eta Carlos Sergio Atxotegi. Titularra falta izatekotan ordezkoek haien hutsa bete ahalko dute. Bozketara pasatuko gara, aldeko bozkak, hau batez, onartua geratzen da. Bosgarren puntua, Punta Begoña, Fundazioaren udala ordezkatuko duten zinegotzia izendatzea. Alkatearen proposamena ikusita, proposamena da Elisabete Basañez Pérez, EAJ Punta Begoña Fundazioaren patronatuko kide izendatzea,
Ignacio Iriarte Gorostigaren ordez, eta beraz, honela geratuko da udal ordezkaritza erakunde horretan. Elizabete Basainez Perez EAJaren izenean, Gonzalo Zorrilla Lekerika Pañeda PPren izenean, Mike Bildosola Agirre Ezkorta EH Bilduren izenean, Juan Manuel González Mosquera Soeren izenean, eta Xavier Benito Ziluaga Elkarrekin Podemosen izenean. Bozketara aldezko bozkak, hau batez onartua geratzen da. Bilbao Bizkaia Ur Partzuergoaren udala ordezkatuko duten zinegotziak izendatzea. Vale, segundo bat, Vale. Alkatearen proposamena da, Carlos Sergio Atxotegi korporatiboa izendatzea Getxoko udalaren ordezkari Bilbao Bizkaia Ur Partzuergoan, Inigo Urkitza Janezen ordez, eta berez honela geratuko da udal ordezkaritza erakunde horretan. Titularra izango da Janire Ocio Zelada eta ordezkoa Carlos Sergio Atxotegi. Baina hau, txoneske euskerazko testuan. Carlos Sergio Atxotegi izango da udalaren ordezkaria Partzuergoan. Horrela geratzen da. Hau bai, dena gauzak. Bai, hitza, esu? Bai, Larrakoetxe Andrea. Bai, egunon guztioi. Guk gure partetik puntu honetan alde bozkatuko dugu, orain datorren proposamenarekin ez daukagulako desadostasunik, baina bai aprobetxatu nahi genuela puntu hau gogora ekartzeko legegintzaldi honen hasieran irizpide aldaketa bat egon zela eta beraz banaketa injustu bat. Lehen Partzuergoan 3 indar nagusiek zuten ordezkaritza, boska ordezkaritzaren arabera, eta legegintzaldi honen hasieran irizpide aldaketaren ondorioz, naiz eta EH Bilduk PSE-ren ordezkaritza bikoitza izan arren, PSE-ri ematea erabaki zen, eta horrek ere eragina dauka Partzuergoaren asamblearen osaketan. Beraz, puntu honetan gogoratu nahi genuen. Ados. Bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak, hau batez onartua geratzen da. 7. puntua, Getxoko udaleko langileen plantilla eta lanpostuen zerrenda aldatzea gobernu irekiaren eta modernizazioaren arloan plazak eta lanpostuak sortu eta amortizatzeagatik, eta TAG lanpostu bati babesa emateko plaza bat sortzeagatik. Vale. Erabaki proposamena da administrazio orokorreko teknikariaren plaza bat sortzea, administrazio orokorreko eskalan eta azpi eskala teknikoan. Gero, bestetik, operadore informatikoa erabiltzaileen arretarako teknikariaren lanpostuko zuzkidura gehigarri bat sortuko da, gobernu ireki eta modernizazio arloari atxikita, eta jarraian dagoen taulan agertzen dira ezaugarriak. 3. Informatikako teknikari laguntzailearen plaza bat sortuko da, administrazio bereziko eskalan eta azpi eskala teknikoan. 4. Ikus-entzunezko baliabideen teknikari espezialistaren lanpostua amortizatuko da, zeinak 116 kodea duen eta gobernu ireki eta modernizazio arloari atxikituta dagoen. 5. Ikus-entzunezko baliabideen teknikari espezialistaren plaza amortizatuko da, zeinak 127 kodea duen eta administrazio bereziko eskalan, azpi eskala teknikoan eta teknikari lagun. Barkatu, esaten dute itzultzaileak ezin dutela ez daukatela dokumentua itzultzeko. Ez daukate dokumentua, eta orduan ezin dute itzuli. Zer? Bai, ez daukate dokumentua, ez daukate borradorea. Hori Euskal Arloak bidatzen die. Euskal Arloak bidatzen die? Bai, eta esan dik gaur goizean guztia daukala, itzultzaileak. Baina, bueno. Zer egingo dut erderaz? Itzultzaileak mesedez esan dezatela badaukaten borradorea, mesedez... Erderaz egingo dut? Es que no les han pasado la documentación completa, esaten dute. Bueno, nik eraman aldiote, nik ez daukat imprimatuta. Zuk ez. Idazkaritzatik aldiote igo mesedez dokumentazioa?
Vale, motelago irakurtzen balin baduzu, Larraitz, motelago, idazkari Andrea, motelago irakurtzen balin baduzu, astirogo, iristen zaion bitartean dokumentazioa, momentu bat, idazkaritzatik mesedez dokumentazioa helerazi diezaiekezu? Bai? Vale, idazkaritzatik dokumentazioa pasatzen duten bitartean, guk egingo duguna da motelago irakurri, eta horrela itzultzaileak itzuli dezake. Eta datorren urrengo punturako edukiko dute hola dokumentazio osoa. ¿Ados? No, ya, lo estoy diciendo. Mesedez? Bai. Isiltasun pixka bat. Bestela nahastu egiten gara denak, bale? Irakurrizazu mesedez idazkari jauna. Andrea. Eskerrik asko alkate Andrea. Batzordearen proposamena hurrengokoa da. Administrazio orokorreko teknikariaren plaza bat sortuko da, administrazio orokorreko eskalan eta azpia eskala teknikoan. Jarraitzen duen taulan agertzen dira ezaugarriak. Bigarrena, operadore informatikoa erabiltzaileen arretarako teknikariaren lanpostuko zuzkidura gehigarri bat sortuko da. Gobernu ireki eta modernizazio arloari atxikia. Honako ezaugarri hauek izango ditu. Hurrengoko taulan adierazten dira. Hirugarrena, informatikako teknikari laguntzailearen plaza bat sortuko da. Administrazio bereziko eskalan eta azpieskala teknikoan. Laugarrena, ikusentzunezko baliabideen teknikari espezialistaren lanpostua amortizatuko da. Zeinak 116. kodea duen eta gobernu ireki eta modernizazio arloari atxikita dagoen. Bosgarrena, ikusentzunezko baliabideen teknikari espezialistaren plaza amortizatuko da. Zeinak 127 kodea duen eta administrazio bereziko eskalan, azpieskala teknikoan eta teknikari laguntzaileen klasean dagoen. Seigarrena, alkateari ahalmena ematen zaio, bere karguan diharduela, erabaki hau, era eragingarrian betetzeko beharrezkoak diren neurri guztiak har ditzan. Eta zazpigarrena, erabaki hau, Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da. Jende guztiak ezagutu dezan. Bai? Gozio Andrea? Bai, eskerrik asko eta egun on guztiei. Bueno, aurkezpenean idazkariak irakurri duena ez errepikatzearren, hau dagokio plantillaren aldaketa hau egungo beharretara egokitzeko egiten da, bai administrazio arloan eta baita informatika arloan be. Beharrezkoa berrantoraketa da eta dagokion izapidetza eta txostenak ditu. Besterik ez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Barainano jauna. Bai, egunon. Berriro ere AGek men egiten dio euskararen kontra aritzen direnen aurrean eta bi lanpostu erkatzen dizkigu oraingoan hizkuntza eskakizunaren derrigortasun datari gabe. Noiz eta gaur. Korrikak gure herria zeharkatuko du. Udalbatza hau eten egingo da korrikarekin bat egiteko. Alkateak eta beste zinegotzi batzuk lekukoa eramango dute euskararen alde korrikan, baina euskarafoboen aurrean makur. Euskararen aldeko konpromesu tinkoa, koherentzia eta zintxotasunak erasoak ekarri dizkio AEK-ari. Korrikari ez ordea getxoko EAG-ri, zeinek nahiago duen burua makurtu eta izileke egon. Gaur, inkoherentzia oso agerian geratuko da euskararen alde korrikan eskalduntze prozesua zamatuko dituen erabakiak hartzen diren bitartean. Euskararen aldeko hitzak entzuten ditugu, baina gaur, aurkeztu zaigun proposamenean ez dute inolako isla errealik. Alderantziz, kontraesan nabarmena dago esaten denaren eta egiten denaren artean. Diskurtsoan, euskara defendatzen da, baina praktikan atzera egiten da.
Argi izan behar dugu, administrazio publikoan lan egin nahi duen orok eskubideak eta bete behar ditu. Eta Euskadin plaza publiko batera aurkezten denak herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko ezarritako baldintza guztia bete behar ditu, baita hizkuntza eskakizunak ere. Ez dago funtzionario izateko eskubide konstituzionalik baldintzak bete gabe. Orain arte, derrigortasun tasak bete beharreko gutxieneko bezala ulertu ditugu eta ez tope bat bezala. Eta ez zaizkigu balio inposizioaren diskurtsoak gezurrak direlako. Inposatzen den hizkuntza bakarra gaztelania da, legez gainera. Euskara egoera diglosiko batean dago eta zentzu horretan administrazioaren bultzada behar du. Ez da horrelakorik egiten hizkuntza eskakizunik gabeko edo derrigortasun datarik gabeko lanpostuak sortzen. Gaur, arazoari ez egitearren arazoa etorkizunera bidaltzen da eta bitartean administrazioaren eskalduntze prozesua atzera doa. Eta gainera, ez gaitezen engaina, hizkuntza eskakizunak ez dira salbuespen bat, ez da hemen bakarrik gertatzen den zerbait ere. Estatuan bertan, osasun arloan, azken mir azterketetan gaztelaniaren C1 maila eskatu zaie gaztelania ofiziala ez duten herrialdeetako atzerritarrei. Kike Amonarraizek gogora ekarri duenez, non gertatzen da orain galdera ergelura? ¿Qué queremos? ¿Médicos o filólogos euskaldunes? ¿Qué queremos? ¿Buenos médicos o filólogos hispanistas? Inork ez du zalantzan jartzen hizkuntza gaitasuna beharrezkoa dela herritarrei arreta egokia emateko. Zergatik jartzen da zalantzan euskararen kasuan? Oldarraldi honen aurrean, gure babes eta laguntza osoa adierazten diegu euskararen alde lanean ari diren guztiei. Gainera, udaleko gehiengo sindikala ere prest dago borroka horretan aritzeko. Aukera bat da hori, eta ez litzateke galdu behar. Ez da garaia belaunikatzeko, badaude beste bide batzuk, erabakiak defendatzea. Beharrezkoa bada auzitegietara jotzea, eta azken muturreraino eramatea euskararen defentsa, baina borrokatuz, ez amore emanez. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Kanpillo Anderea? Bai, eskerrik asko Alkate Anderea, egun on guztioi. Ez dugu buru eskutetan lurra azpizen benetan esan, gu lanien gauza honek ez gertatzeko, eta logikoki Euskararen alde, ondala urte pila batetik, betidanik esango dugu, baina lanien ez bakarrik ejetan, ez dakit beste batzuk nun egon diren bitzartien, baina gaur ez gatoz horretara, gaur bakarrik gatoz lanpostu batzuk ordenatzen eta bere lekuan jartzen herritarrei zerbitzu biago emateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara, aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Kontrakoak, Partido Popularra, EH Bildu, abstentzioak Elkarrekin Podemos. Honez beste, 8. puntura pasatuko ginateke, RKE kafetegia izeneko udalera egina ustiatzeko zerbitzuaren emakida kontratuan zigorra ezartzeko prozedura hastea. Batzordeen proposamena hurrengokoa da. Lehenengoa, Nautiko Berria Soziedad Limitada Sozietateari 375 euroko izuna jartzeko prozedura hastea. RKE kafetegia izeneko udaleraikina ustiatzeko zerbitzua emateko kontratuan 2025ko iraiari dagokion kanona ordaintzeko betebeharra ez betetzeagatik. Bigarrena, ebazpen hau kontratuaren enpresa esleipedunari jakinaraztea diruzaintzako ziurtagiriaren kopiarekin batera. Eta 10 egun balioduneko entzunaldi izapidea ematea, jakinarazpena egin eta hurrengo egunetik zenbatzen hasita, bere eskubideari komeni zaiona alega dezan. Otale jauna? Egunon, bueno, esto corresponde al inicio, como ha dicho la... Egunon guztioi. Hasieran idazkari Andreak esan bezala, zehapen prozedurari hasiera emango diogu, kanona ordaindu estelako 2025ko iraiaz geroztik,
Eta ordaintzeko errekerimenduak egin diren arren, ez direnez ordainketak egin, zehapen prozedurari pleguen arabera hasiera emango diegu. Andrea jauna. Eskerrik asko alkate Andrea, egun on guztioi. Proposamen honekin argo dago getxok izugarrizko arazoa duela, diru bilketari dagokionez, kudeaketari dagokionez, eta osoko bilkura areto honetan, legegintzaldi honetan asko esan dugu, ja 7 milioi euro galdu ditugu udal honetan. 600.000 euro ere emakida bat geneukanean la terrazan. Eta orain Romoko kulturetxean ere arazoak omen daude estelako ordaintzen. Nik uste dut jada ez ordaintzeko ohitura hartzen adirela batzuk eta dinamika hori, ohitura txar horrek eragina du udalkutxetan. Ez ordaintzeko ohiturarekin jarraitzen bada eta hori getxo osoak egiten badu badakigu zer gertatuko den udal honen kudeaketarekin. 2025 iraiaz ari gara, baina begira ze datatan gauden orain 2026ko martxoan, beraz ordain dezatela ordaindu beharreko udal zerbitzu hau ordaintzagatik. Niri zeapena eskasa iruditzen zait, altuagoa izan ziteken, uste dut askar konpondu beharreko arazoa dela udal kudeaketa okerragorantz doalako. Eskerrik asko. Norbaitek, Campillo Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, solo por recordar... Gogora ekartzearen baino ez. Txosten honetan esaten den legez, iraileko kuota falta da ordaintzeko. Kuotaren zati bat, gainerakoak egunean ordainduta daude. Eta esan genuen gainera, hobetu egin dugula jarraipena arlo desberdinen artean, hobeto egiten dugu ez ordainketen jarraipena, eta ez dara kuota osoazari, kuotaren zati bat da ordaintzeko falta dena, besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, hau batez, onartua geratzen da. Eta honez beste, 10. puntura pasatuko ginateke, bozeramaileen batzordeak 2026ko martxoaren 5. 9. puntua. Salto egin dut bai, 9. puntua. Aisialdiko opor jarduerak egiteagatiko prezio publikoa kentzea. Batzordearen proposamena da lehenengoa aisialdiko opor jarduerak egiteagiteko prezio publikoa kentzea eta ondorioz Getxoko udalaren zerbitzuak emateagetiko edo jarduerak egiteagatiko prezio publikoak arautzen dituen akordioaren D epigrafeak kentzea. Hurrengo epigrafeak berrantolatu egin dira eta oraingo E epigrafea D bihurtzen da eta horrela korrelatiboki. Aipatutako prezio publiko hori udalaren osoko bilkurak onartu zuen 2011ko urtarrilaren 28ko eta 2023ko apirilaren 27ko bileretan, urrenez urren hartutako 5 eta 61 erabakien bidez. Bigarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea, hirugarrena, prezio publiko horiek kentzeak argitaratu eta hurrengo egunetik aurrera izatea ondorioak, eta laugarrena, erabaki hau Getxoko udaleko gazteria zerbitzuari helaraztea. Torrontegi Andrea. Idazketxe Andreak esan duen ja dagoeneko moduan, bai, berak irakurritako hitzetan eta bai proposamena baita apur bat zergaitia baita azaltzen direz ezta. Kasu honetan, bere momentuan akordioa hartu zituen buruzkoak dira eta kasu honetan ekartzen duguna hori berrikusteko oso garrantzitsua ikusten dalako. Bai, izango zala. Kasu honetan, lastera eta alko direzen jardueri buruz direz, orduan, momentu egokia da, hau, erabaki hau hartzeko, proposana honekin. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza, Benito jauna. Bai, eskerrik asko. Hitza hartu nahi nuen puntu honetan, lehenik eta behin, harrituta nagoela esateko. Izan ere, hiri kolonietarako aldaketan handia dakar,
Baina ez da inoiz komentatu aldaketa hau. Ez da inoiz komentatu aukera egon dagoela hau egiteko. Ez da presupuestatu ez da ere, aurrekontu gabe gaudelako oraindik. Eta gainera, batzordetan presasko puntu modura txertatu zen. Bere garaian hori eskatu zen. Harrituta gaude, ikusitan nola kudeatu den hau bezalako aldaketa bat. Arestian komentatu gabe. Eta zaigu iruditu modurik hoberena hori lantzeko. Hala, uste dugu aldaketa sustantziala proposa dezakela onerako, doakotasun honek, baina zoritzarrez hau zergatik ez da lehenago egin. Begira zenbat denbora daramagun legegintzaldi honetan, zenbat denbora izan dugun kontu hau honesteko eta ez da ezer egin, beraz pena izugarria da, udalerriko familiak zain egon behar izatea, hauteskunden aurreko urteraino, zerbitzu honetaz doan gozatzeko. Aukera eta eztabaida aprobetxatu nahi ditut, baita ere, zera adierazteko. Udako kolonia zerbitzua, hirikoak zein udal honek dituen guztiak hobetu egin behar dira. Duela urte bete, maiatzean, eztabaidatzen aritu izan ginen berton, udalaren zerbitzu desberdinen inguruan, udaleku desberdinen inguruan, Elkarrekin Podemosetik ekarretako mozio baten bidez, eta, mozio horretan identifikatu genituen hobe zitezken puntu batzuk, ezta? Esate baterako, informazioa bateratzea, webgune bakar batean, eta orain zerbitzu bakoitza bere bolara doa. Baita ere, izena emateko prozesua unifikatzea, inprimaki bakarra egotea errazago izena emateko familien partetik, hobetzea baita ere, eskaintzen den informazio mota eta kopurua, jardueren, taldeen, monitoren ratioen eta barren inguruan, erabiliko diren espazioen inguruan baita ere, kolonietarako, ikusi dugu informazio hori ez dela ageri. Eta bukatzeko, uste dugu baita ere, familiak gehiago nahastu behar ditugula honetan, bilerak eginez beraiekin esate baterako, udalekoak hasi aurretik. Udalekoak ez daitezen izan umeak bertan aparkateko tokia. Oso importanta familiek ere parte hartzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko Alkate Andrea, egun guztioi. Osoko bilkura honetara dakargun proposamena, batez ere gure familien ekitatearen uztartzearen eta ongizatearen aldeko apustua da. Proposatzen den neurria udalekuen presio publikoak kentzea da. Zerbitzu horrek funtsezko funtzioa betetzen du gure udalerrian, batez ere uztailean, eta lana eta familia bateragarri egitea erazten du. Proposamenak oinarrizko printzipio bati erantzuten dio, oztopo ekonomikoak ezabatzea. Ze tarifa murriztuak ere oztopo izan daitezke familia askorentzat. Neurri honekin, benetan unibertsala den sarbidea bermatzen dugu, desberdintasunak saihestuz eta zerbitzua gehien behar dutenengana iritsiko dela ziurtatuz. Bestalde, gizarte itzulera handiko eta eragin ekonomiko txikiko erabakiaz ari gara. Txosten teknikoak beraz argi uzten du. Kostua bera gain har daiteke udal aurrekonturako eta onurak beriz zabalak eta zuzenak dira. Eta azkenik, ezin dugu aipatu gabe utzi, simplifikazioa administratiboa, presioa publikoa kentzeak, izapideak ezabatzen ditu, beraz burokrazia murrizten du eta zerbitzurako sarbidea erazten die bai familiei, bai administraziori berari. Horregatik guztiagatik uste dugu neurri baten aurrean gaudela, bidezkoagoa, inklusiboagoa eta eraginkorragoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek? Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Bueno. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Ez dugu uste
hau denik modua prezio publiko hau, aisialdiko zerbitzu batengatiko prezioa da, eta 155.000 euro izango lirateke urtean. Esaten dugu 2 euro ordu ordaintzen dutela jarduera eta bestela 0,80 diru sarrera jakin batzuk dituzten familientzat. Orduan, familia horiek 2 euro ordua, 0,80 baliabideak ez badituzu. Hauen bitartez, 155.000 euro biltzen dira. Zergatik presio publiko hau eta zergatik herritar guztiei, diru asko dutenei, diru gutxi dutenei. Zuek presio publiko kendu nahi duzue zergatik eta zergatik ez besteak. Udal honetan prezio asko kendu litezke. Badago hor errenta bat eta helburua da baliabideak ez dituzten jendeari laguntzea. Eta badaude diru laguntzak pertsona horientzat. Ez, diru sarrera gutxiago dituzten pertsonentzat. Kitapen horiek zabaldu daitezke, baino prezio publiko bat kentzea herritar guztiei ez zaigu ondo iruditzen. Nere galdera oso argia da. Zergatik kentzen da udalekuetan eta ez beste batzuetan? Hori da galdera. EAJ-ko bozeramaileak horixe esan du, ez? Hau zama bat da, ez? Eta nahi dituzte dirubilketan prozesua kendu, karga burokratikoa kendu, beraie iruditzen zaie diru sarrera kopuru jakin batera arte ez duela merezi lan egitea edo izapideak egitea. Nire ustez, kudeaketa lanak aurreztu nahi dituzte eta horregatik kendu nahi dute udalekuen presio publiko hauek. Beste presio publiko asko daude, arrazoi horregatik kendu litezkeenak edo zerga kendu edo tasa kendu, ez gaude ados. Beraz, abstentziora joko dugu. Ze alderdi sozialistari esker eta EAJ-ari esker, pobrezia egoera asko areagotu da Euskal Autonomia Erkidegoan, 4% azken urtean, eta EAJ-aren eta PSE-ren kudeaketari esker, 34-35 urteko gazten zati handi bat edo zati esanguratsu bat, muturreko pobrezia egoeran dago, horregatik joko dugu abstentziora, muturreko pobrezia hori aintzat hartuta. Bestela ez bozkatuko genukeen. Eskerrik asko, Andrea jauna. Beste norbaitek? Campillo Andrea. Nola? Parkatu. Ozio Andrea, gaur ez da nire eguna. Ozio Andrea. Bai, eskerrik asko. Bueno, bakarrik entzundakoa erantzutearen esango nuke Getxoko, Elkarrekin Podemoseko bozeramaileari esateko, Getxoko udalak eskaintzen dituen udalekuak zabalak eta anitzak dira, eta arlo desberdinetatik lantzen direla, hala nola euskara arlotik, kultura arlotik eta kirol arlotik baitare ditugu. Horrela, aukera ematen du, haur eta familian behar eta interes desberdinetara egokitzeko. Beraz, ez da eskaintza mugatua, zuk esan da zuen bezala, baizik eta ikuspegi ezberdinetatik osatutako eskaintza aberatsa izaten da. Eta Pepe Eduardo Andradek esandako hitzak, eskatuko genioke gai hau bezalakoetan aurretik informatu eta galdetzea. Eta ez bakarrik ez soilik plenaren mikrofonoa erabiltzea, ze egin dozun nahasketa, importantea da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Aldeko bozkak. PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ, PNV, EH Bildu eta Elkarrekin
Podemosekoak ditugu. Kontrakorik ez, abstentzioak Partido Popularra. Bale, honez beste 10. puntura pasatuko ginateke. Bozeramaileen batzordeak 2026ko martxoaren 5ean emakumeen nazioarteko egunari buruz onartutako adierazpen instituzionalen berri ematea. Bozeramaileen batzordeak 2026ko martxoaren 5ean emakumeen nazioarteko egunari buruz onartutako adierazpen instituzionalaren berri ematea. Alkatetzak udal batzarraren osoko bilkulari aurkeztu du ondorengo deklarazioa. Martxoak 8 emakumeen nazioarteko egunaren adierazpen instituzionala. Martxoaren 8an emakumeen nazioarteko egunean emakumeen eta gizonen arteko berdintasun erreal eta eraginkorrarekin dugun konpromisoa irmoki berresten dugu. Printzipio demokratiko hori ukaezina da eta gizarte justu, aske eta kohesionatu baten funtsezko zutabea. Gaur, ahotsa irmo altzatzen dugu berdintasuna defendatzeko eta aldarrikatzeko. Bere diskurtsoa sokoratzen eta zalantzan jartzen ari baita komunikabideetan, sare sozialetan eta modu kezkagarrian giza harremanetarako eguneroko espazioetan. Historian zehar, berdintasunaren aurrerapenen aurrean gertatu den bezala, mugimendu antifeminista baten goraldian gaude gaur egun. Diskurtso erreakzionario eta misoginoetan adierazten dena. Narratiba horiek oinarrizko konkistak zalantzan jartzea, nahasmendua sortzea eta indarkeria matxistaren existentzia deslegitimatzea bilatzen dute. Diskurtso antifeministak erasoaldi politiko eta kolektiboki antolatua osatzen dute, eta eztabaida publikoan ezin dira beste iritzi bat bezala onartu. Berdintasunaren defentsa ez da aukera bat, ez da ideologia bat ere. Giza eskubide unibertsala da, aitortua eta babestua. Hamarkadetan kolektiboki borrokatuz eta lan eginez lortu duten eskubidea da, emakumeek, mugimendu feministak, erakundeek eta pertsona aliatuek batez ere diskriminazioa desagerrarazteko, askatasunak zabaltzeko eta guztientzako aukerak bermatzeko. Berdintasunean ezten duen estereotipoak baztertzen dituen eta errespetuan, askatasunean eta duintasunean oinarritutako harremanak sustatzen dituen gizartea aldarrikatzen dugu. Baita indarkeria matxistaren biktimak eta bizirik atera direnak aintzat hartzen, laguntzen eta entzuten dituena ere. Izan ere, ozen eta garbi esaten dugu berdintasunik gabe ez dagoela erabateko demokraziarik. Eta indarkeria matxista desargarazi gabe ez dagoela guztiontzako askatasunik. Martxoaren 8an Euskal Udalek dei egiten diegu herritar guztiei eta erakunde guztiei batuta eta elkartuta irmo egon gaitezen lortutako eskubideak defendatzeko. Eta atzera pausurik gabe berdintasun erreal eta eraginkorrarentzat aurrera egiten jarraitzeko. Horregatik, Getxoko Udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Gure udalerri eta eskualdeetan taldeak sor daitezen sustatzea, diskurtso misogino eta antifeministei aurre egiteko eta informazio faltsuen edapena desaktibatzen laguntzeko. Toki eremutik lehentasunezko kolektiboekin esku hartzea, haien jarrera antifeministak eta maskulinitate toksikoak desmontatzeko. Erresistentzia aliantzak sustatzea talde feminista eta tokiko beste eragileekin, jarrera antifeministak identifikatzeko eta eteteko bizikeditza espazioetan eta komunitate virtualetan. Baliabideak eta egiturak zaintzea eta babestea, gure udalerrian berdintasun politikoek aurrera egiten jarrai dezaten. Dei egiten diogu herritarrei bat egin dezaten martxoak 8 emakumeen nazioarteko egunean tokian antolatzen diren deialdi eta aldeak rikapenekin. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 11. puntura pasatuko ginateke.
2026/01 kreditua sartzea onartzen duen 2026/588 dekretuaren kontu ematea. Bai, ebazpen proposamena da 2026ko 588 dekretuaren berri izatea, 5.257.000 eta 87,15 euro 2026 lehenengo kreditu enaztea. Norbaitek hitza? Rodríguez jauna. Bai, puntu honetan eta horrengo 5 puntuetan, ia 29 milioi euro sartzen dira kredituetan urte batetik bestera. Egia da, izapide hutsa bezala saldu daitekela, baina ustezko izapide horrek badauka bere esanahia. Ia 29 milioi euro pasako dira 2025ko aurrekontutik 2026 aurrekontu lortzatura. Berez, aurten, inork, edo hobe esan da alkateak dagokion moduan ezbaitu aurkeztu 2026 urterako aurrekontu proiekturik. Eta zer esan nahi dute 29 milioi euro horiek, justuak izateko denetarik. Egin den proiektu baten azken ordainketa egon daiteke hor sartuta, edo abian den proiektua edo kontratua baterako beharrezko kreditua, edo eta esleipen prozesuan dagoen kreditua eta abar. Baina beste esan nahi bat badago, 29 milioi horietan. Herritarrei saldutako promesa betegabeak, 2025 urterako agindu diren proiektu hasigabeak, panfleto berrin saldutako lore ustetuak, inolako izapidirik izan ez duen proiektu edo promesa baterako kredituak eta bar. Hori ere eskutatzen da guzti honen atzean. Eta zein da arazoa? Gardentasun eta informazio falta. Eta zergaitik eta gardentasun eta informazio falta? Gure ustez, gardentasunak agerian utziko lukelako gobernu honen ahulezia eta kudeaketa eskasa. Gaitasun esan abaria baita. Estamos hablando de casi 29 millones de euros. Ia 29 milioi opakotasunaz ari gara eta 102 proiektu edo gastu programa baino gehiago amaitu gabe. Horrek esan nahi du 2025ko aurrekontu bateratu garen 121 baino gehiago. Egin gabeko 102 horietatik, 102 proiektu horietatik 78 baino gehiago gobernu taldeak urte hasieran bonboan eta platertxoan saltzen zituen inbertsioi dagozki eta 78 horietatik 2025ko aurrekontuan dauden jatorria. Amaitu gabeko proiektuak, hasigabeak, soilik promesak, engainuak dira urtez urte AJak eta PSek herritarrei kudeaketa gisa saltzen dizkietenak. Promesak bakarrik. Gobernu taldeak saltzen zigun getxok 1.700.000 euro zeudela biztanleko, jakin dezatela jendeak jakin dezala 372,22 horietatik gastatu gabe daudela eta 2026 berriro salduko dutela. Baina esandakoa 29 milioi horietan badaude proiektuen logikari erantzuten dioten kreditoak, egin beharreko azken ordainketak, martxan dauden proiektuak, urtebetean egin ez direnak, ez da dena ezintasuna eta ez betetzea, hori egia da, baina bai dena da iluntasuna eta gardentasun falta. Eta ezintasuna eta ez betetzea da 2026ko aurrekontuena. Azaroan alkateak esan zigun aurrekontua aurkeztuko zuela. Berriro agindu ziguten urtarrilean eta otsailean 5 hilabete igaro dira. 2026ko lehen 3 hilabeteak agortu ditugu aurrekontu proiekturik gabe. Eta atzo Maribel Bakerok, EAJaren kongresuko bozeramaileak, hori ere leporatu zion gobernuari, ikusten danez, EAJan koherentzia ez da nagusi. Eta bai, kreditu txertaketa horietan ezintasunaren laginak ere badaude gobernu taldeari gastu ahalmena emateko azken hiruhilekoan onartutako kreditu gehigarriak aurrekontu batekin. Alkatearen eta bazekiten aurrekontu hori luzati egongo zutela. Alkatearen komunikazio eta propaganda proiekturako erabiliko diren 169.000 euroak barne. Lau kazetarirekin, aholkularekin eta bi teknikariekin eta panflito berriekin ezaielako nahikoa iruditzen. Beste norbaitek? Andra jauna. Gracias, señora alcaldesa. Es que no va a haber presupuestos. Tú comentabas, Bildu comentaba que no hay presupuestos. Kasko, alkate Andrea. Bilduk esan du aurrekontuak agindu zituztela, bai, agintzen dute, baina ez dute aurkeztuko, ketxostarren diruarekin jolasten dute inolako beldurrik gabe. Gobernu taldeak nik salatu nuen
inbertsitzeke zeuden 51 milioi euro, argisteria hobetzeko, aparkaleku publikoak hobetzeko, parkeak hobetzeko, estaldurako hobetzeko, inbertsioetarako 24 puntura arte aipatu nituen, eta 51 milioi horietan, hori guztiak gastatzeke zeuden, 17 bakarrik gastatu ziren, eta gaur ikusten dugu 29 milioi euro, 26 inbertitu gabekoak direla, eta berriz ere ekarrizkigute aurten, eta aurten ez dituzten erabiliko, hurrengo urterako utziko dituzte, edo agian hauteskunde kanpainan gaudenez, zertxo bait gastatuko dute. Hemen dago negligentzia hutsa eta nagikeria hutsa, eta urtez urte gauza bera ikusten dugu. Gaur Getxoberrin azalduko da, ez? Dirua dugu hau egiteko, edo hau daukagu beste hau egiteko. Eta argitaratu, gauza asko argitaratzen dituzte. Egi esan lotxagarria da, tamalgarria da. Udal honek ez dakizki baliabideak kudeatzen, eta hori sufritzen dutenak etxoko biztanleak dira. Eta ikusten dute, dokumentazio, gure kaleek pena ematen dute, eta gauzako erdoitu egiten dira, ez direlako inbertsiorik egiten. Ordean, ikusten dugu ze gerakin dagoen, eta lasai asko geratzen dira. 29 milioi nahi dituzte eraman urte batetik bestera, eta lasai asko geratzen dira. Eskerrik asko, nahi duguna da, jendeak errealitatea ikustea. Beste norbaitek, beraz hurrengo puntura pasatuko ginateke. 11. puntua, 2026/01 kreditua sartzea onartzen duen 2026/588 dekretuaren kontu ematea. Alkate Andrea, 12. puntuan gauz. Ez dakit gaur zer daukaten. Da, bigarren kreditua sartzea. 2026ko bigarrena. Horain 12. daukagu. Horain 12. Bai. Aparkatu, salto karin, ez da gizar da. Bai, ez antzerakoa dire. Bai. Irakurriko dut, 12. Bai, 12. 2026/02, hau da 01 lengua, orain 02 kreditua sartzea onartzen duen 2026/580 dekretuaren kontu ematea. Bai, ebazpen proposamena da 2026/580 dekretuaren berri izatea. 1.000.000 eta 1.087,89 parkatu eurokoa, eta da 2026ko bigarren kreditua eranztea. Norbait egitza? Ez? Beraz, 13. puntura pasatuko gara, 2026/03 kreditua sartzea onartzen duen 2026/589 dekretuaren kontu ematea. 2026/589 dekretuaren berri izatea, 2026ko 3. kreditua eranztea, eta inportea da 18.405.272,19 euro. Norbait egitza? Ez? Beraz, 14. puntura pasatuko gara, 2026/04 kreditua sartzea onartzen duen 2026/591 dekretuaren kontu ematea. Bai, honekin 2026ko 4. kreditua eranzten da, eta ematen da berri 2026ko 591 dekretuaren berri, eta zenbatekoa da 559.996,75 euro. Norbait egitza? Ez, beraz, 15. puntura pasatzen gara, 2026/05 kreditua sartzea onartzen duen 2026/592 dekretuaren kontu ematea.
2026-582 dekretuaren berri ematen da 2026ko 5. kreditua eranzteko, eta zenbatekoa da 2.519.832.078 euro. Norbait egitza? 16. puntura pasatuko gara beraz. 2026/06 kreditua sartzea onartzen duen 2026/951 dekretuaren kontu ematea. 2026ko 952. dekretuaren berri izaten da 2026ko 6. kreditua eranzten da, eta zenbatekoa da 324.663,50 euro. Norbait egitza? Torrontegi Andrea. Bai, egunon berriro. Gauza bat, apur bat erantzuteko esandakoa hasi dan, komentatu indana, bildukoei, bakarrik erantzutea apur bet, egonaz arretagaz entzuten dana, eta gauza batzuk eta gero besteen kontra, baina bai gauza bat azpimarratu nahiko gure. Zepitzen da, gardetasun eta informazio faltari buruzkoa izan duzue. Hori, hain zuzen ere da, azpimarratu duzuena. Eta beste gauzien artean esan behar duze, obeako ze informazio guztia, partidaz partida, zertaz erabiltu, zertan erabiliko den gauza bakotzak, gauza batzuk zeuek ero onartu inbiai izan duzu, ze gauza batzuk eginda dauz, beste prozesuan dauz, eta bestetan, bagauz hori ikusten abertzen aldogun, hailik eta beren egiten. Ze bada gauza batzuk, ze orain, bebai, ikusin beharko dela, eta honegaz erantzuten dut PPkoei, ze bai egitea da, badaukagula, tenemos algunas inversiones, efectivamente. Badauzkagu inbertsio batzuk, lasai horretan ari gara lanean. Baina, zorrostasun handiz gainera. Hau da, ikusi behar dugun nola ari diren bilakatzen gai batzuk, presio batzuk, eta hainbat partida bideratu behar ditugu. Proiektuetako asko amaituta daude, beste batzuk martxan daude, eta beste batzuk martxan jarriko dira. Eta ari gara horrekin lanean. Besterik gabe esan, partida guztiak xeakatuta daudela partidaz partida. Eta ikus daitekela zehazki nora dijoan gauza bakoitza. Uste dut ezin dela gardenago izan. Eta orain kontu emate batean gaude, hori bakarrik erantzi nahi nuen. Eskerrik asko. Honekin beraz, 17. puntura pasatuko ginateke, 2026/01 kreditu gehigarria onartzen duen 2026/662 dekretuaren berri ematea. Bai, 2026ko lehenengo kreditu gehigarria onartzen duen dekretuaren berri izatea, 2026ko 662 dekretua da. Zenbatekoa da 17.373,54 eurokoa, eta ilarak kudeatzeko eta hasierako orientazioa emateko zerbitzua herritarren arretarako bulegoan. Norbait egitza? Rodríguez jauna. Sí, no pensaba hablar, pero voy a hacerlo, ya que estamos en otra acción de cuentas sobre la que nadie nos... Beste kontu emate batean gaude, inork ez digu esan zergatik gastatu behar ditugun 17.000 euro, pentsatzen dut kontratu txiki bat izango dela, eta esango dut batzordean esan nuena. Eta aurreko puntura itzuliko naiz. Izan ditugu elkarrizketa batzuk, niri etzait gustatzen zer egiten duen EAJak ez, azkeneko txanda gordetza inork iarretxi edo erantzun izan ez desan, eta orduan hau erabiliko dut. Aurreko batzordean esan genuen badira proiektu batzuk martxan daudenak, 29 milioietan sartuta daudenak, besterik gabe. Bai, ari naiz argitasunaz, informazioen argitasunaz hitz egiten ari naiz. Orduan, informazioen argitasuna ez da esatea, hau falta da. Informazioen argitasuna da esatea, adibidez aurreko kasuetan, ze egoeretan dagoen proiektu bakoitza, hau behin da berriz eskatu dugu, eta kasu honetan esan zergatik behar den kontratu txiki bat, hor hilarak kontrolatzeko, ez da?
Soakeko hilarak kontrolatzean. Nik horri ez diot argitasuna deitzen, ez gardentasuna. Nik uste dut argitasunagatik eta gardentasunagatik beste informazio bat eman behar dela. Kontratu txiki bat eman behar bada, egingo dugu. Baina atzera begiratzen jartzen bagara, agian kontratu txiki hau errepikatuta dago. Ez litzateke arraroa udaletxe honetan. Argitasuna eta gardentasuna ez da partida zerrenda bat traspasatu egiten dena. Argitasuna beste gauza bat da. Eta zuek ez duzue kontatzen kontatu behar dena. Hor dago zuenak. Beste norbaitek? Andrea jauna? Gracias, en primer lugar. Eskerrik asko, nik hemen kexa bat aurkeztu nahi dut. Batez ere PNV-ren estrategiagatik, ez azkeneko txanda hartzen baduzu, inork ezin dizu erantzun. Uste dut, ohitura oso txarra dela hori. Orduan uste ogasuneko zinegotzi gisa, ausartu izan behar dela eta hitz egin behar dela. Gu kritikatzen ari gara, dirua leku batetik bestera traspasatzea. Ez? Kasu honetan, gardentasuna oso argi dago. Arazo bat sortu dute, beraiek sortu dute arazoa, herritarrengan arazo bat sortu dute, soak horretan arazo bat eragin dute, istripuak eragiten dira, eta horregatik, beraien kudeaketa txarragatik, pertsona bat jarri behar dute hor daukaten aste borrastea, antolatzeko, hilarak izugarriak dira, jendea erotu egiten da, mala actuación para que aquello pues no acabe en altercados de orden público, porque al final va a haber problemas. Azkenean arazo larriak egongo dira. Orduan 17.000 euro horiek dira pertsona bat jartzekoan kudeatzen duen. Bizilagunak orduak itxaroten eta gero jendea zergak ordaintzen, norbait egon dadina gauza kontrolatzen. Egia esan lotxagarria da. Ez dute, gaitxostarrak ez dute ordaindu behar arazoa. Eskerrik asko, Campillo Andrea. Bai, eskerrik asko. Bueno, al igual que se quejan ustedes. Zuek kexatzen zarete, nire, esan dezuten, ez dudula ondo erabili nire kideak bere txanda, baina zuek ere ari zarete txanda hau baliatzen, gauza da guztio dakizkigula arauak eta erabiltzen ditugula, erabili behar ditugunean, baina gardentasun osoz esan behartzuena, puntu honi dagokionez, argi dago une batzuetan laguntza behar izaten dugula atean gauzak ondo antolatzeko. Ez bakarrik hilara, dokumentua zabalagoa da, agian hitz bakarra irakurri duzue, baina dokumentua zabalagoa da, askotan behar izaten dugu laguntza batzuetan, urte hasieran, jende asko etortzen da, adibidez, egunen jakin batzuetan, jendea metatzen da, eta behar izaten dugu, bertara joaten den jendea pixka bat antolatzea, atean ez dago inor, eta hori hobetuko dugu, egitura hobetuko dugu, ari gara hori guztia hobetzeko lanean, baina jendeak jendeari laguntzen ari den jendeak ezin du atera hurbildu, eta denbora galdu, hor makina bat ere badago autokudeaketarako, autoizapiderako, bai egia da. Zerbitzu hau berrepikatzen dela fluktuatu doalako, beraz logikoa da, behar dugu eta gainera kontratu txikia da eta ez du besterik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, 18. puntura pasatuko ginateke alkatetzaren 13/8 zenbakiko dekretuaren berri ematea, tokiko gobernu batzarreko kideen izendapenak aldatzeari buruzkoa. Alkatetzaren 2026ko otsailaren 27ko 1328 zenbakiko dekretuaren berri izatea. Honela dio ebazpen zatian, Gorka Mostajo Galduroz eta Elisabete Basainez berez toki gobernu batzordeko kide izendatzen da.
Horrela, toki gobernuko batzarra horrela geratzen da osatuta, alkatetza honen lehendakaritzapean. Keltze Iguren Alberdi, Álvaro González Pérez, Yanire Ocio Zelada, Carmen Díaz Pérez, Juanmea González Mosquera, Saloa Campillo Mandaluniz, Gorka Mostajo Galduroz eta Elizabete Basainez Pérez. Dekretu hau 2026ko martxoaren 2an sartuko da indarrean, argitaratuko da Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udal webgunean, eta honen berri ematen zaio udalaren osoko bilkurari. Norbaitek hitza? Ez, beraz, 19. puntura pasatuko ginateke, alkatetzaren 1324 zenbakiko dekretuaren berri ematea. Arlo eta zerbitzuetako arduradun izateko udalkideak eta gastu programaren arduradun politikoak izendatzeari eta haiei arduketaren sinadura eskuordeatzeari buruzkoa. Bai, dekretu honekin, alkatetzaren 2026ko otsailaren 27ko 1324 zenbakiko dekretuaren berri izatea. Honekin egiten dena da, aldatzea arlo eta zerbitzuen arduradun eta gastu programen arduradun politiko korporatibak izendatzeari buruzko urriaren 27ko alkatetzaren 270 dekretua, alkatetzaren 275 dekretu bidez zuzendatuakoa. Eta horrela, jarraian agertzen da taula zelan geratzen diren arlo eta zerbitzuen arduradun korporatibak eta gastu programen arduradun politikoak dekretu hau 2026ko martxoaren 2an sartzen da indarrean, argitaratzen da Bizkaiko aldizkari ofizial eta udal webgunean eta udalaren osoko bilkurari ematen zaio berri. Norbaitek hitza? Ez, beraz, 20. puntura pasatuko ginateke, alkatetzaren 1327 zenbakiko dekretuaren berri ematea. Lehendakari orden izendapenak aldatzeari buruzkoa. Bai, lehendakari alkate ordeak izendatzeko parkatu ekainaren 27ko dekretu aldatzen da, eta geratzen da alkate ordeak dira lehenengo Geltze Iguren Alberdi, bigarren alkate ordea Carmen Díaz, eta hirugarren alkate ordea Yanire Ocio Zelada. Dekretunen berri emoten da udaleko osoko bilkurari, eta argitaratuko da Bizkaiko aldizkari ofizialen eta webgunean. Norbaitek hitza? Ez. Beraz, 21. puntura pasatuko ginateke alkatetzaren 1325 zenbakiko dekretuaren berri ematea. Getxoko udalaren toki erakunde autonomoetako presidente titularraren eta ordezkoen izendapena aldatu da. Aldatzearen alde. Bai, segundo bat. Porque toca buscar el otro. Vale. Estamos. ¿Cuál estamos? Que me he perdido. Vale. 2026. A ver. Segundo bat, A ver. 2026ko 1327 dekretuaren bidez, ez da, parkatu, Vale, bai, ez que erratu eginaz, segundo bat, aplikazioarekin ez da erreza. Oin ja, hau, 2025, vale. Vale. 1325 dekretuaren bidez, es que este no es. A ver, segundo bat, ze hau ez da. Arazo bat dekogu. Ari nahi duten eta... Aurrorratzean igual papelean daukate dekretuaren... Ez daukate. Segundo bat, ze hau da... Ez que ez da guen. Bueno, pazientzia eukiko dugu, ez da, lasaitasunez. Bai, ez que ez da guen, no sé explicar nada. Es por eso, porque está... Transformazio digitalean gaude, eta gauza batzuk, oraindik atzera eta aurrera gabiz. Ez da, erresa izaten ari, langile asko ditu udalak,
jende asko gera eta prozedura anitz ditugu. ¿No ves? Está el 1408. Yo tengo que decir el 1325. Pues está mal. A ver, ayúdame. Estoy entrando aquí. ¿Este cuál es? ¿Cuál es el que tengo que decir? Pues, no, pero el de... No, estamos aquí. Estamos aquí. Este toque, este. Barkatu. Daukagu? Bai, orain bai, ze aplikazioan sartu da zegoen. Venga, ba. Bale, ebazpena da, indarra gabe uste alkatatzeren ekainaren 27ko 3.483/2023koa dekretua, Getxoko udaleko toki erakunde autonometako presidente titularrak eta ordezkoak izendatzekoa. Honako zehaztapen hauen ondorioz. Gorka Mostajo Galduroz korporatiboa Getxo Kulturako presidente titularra eta Álvaro González korporatibo ordezkoa presidente izendatzen da, eta Elisabete Gazainez Getxo Kirolokeko ordezko presidente izendatzea. Hori da guztia, dekretua sartzu zan indarrean martxoaren 2an, eta Getxoko udaleko osoko bilkurari eta Getxo Kultura, Getxo Kirolak eta Jesusen Bihotzaren udal egoitza toki erakunde autonomei jakinarazi zitzaien. Ederto, honez 21, jazta, itxita, ezta? Bai. Eta 22. puntura pasatuko gineateke, alkatetzaren 1408 zenbakiko dekretuaren berri ematea. Horren bidez, 13/2026 alkatetzaren dekretuan ikusitako akats materiala zuzentzen da. Dekretu horren bidez, Getxoko udaleko tokiko erakunde autonometako presidente titularrak eta ordezkoak izendatzen dira. Bai, akatsa zuzenduta. Bai, dekretu horren bidez, 1408 dekretuaren bidez, akats bat zuzentzen da, eta Gorka Mostajo Galduroz korporatiboa da, geratzen da Getxo Kulturako presidente titularra, eta Álvaro González Pérez korporazioko ordezko presidente izendatzea. Hori da. Bale, hori da guztia. Eta 23. puntura pasatuko gineateke, alkatetzaren 1326 zenbakiko dekretuaren berri ematea, antolakuntza eta kudeaketako lurraldeko herritargoko eta gizarte kohesioko informazio batzordearen osaera aldatzea. Bagoaz. Bale. Alkatetzaren 1326 zenbakiko dekretuaren berri ematen da, eta honekin egiten dena da antolakuntza eta kontuetako lurraldeko herritargoko eta gizarte kohesioko informazio batzordearen osaera aldatzen da, EAJ-PNV-en eskarari erantzunez, eta tauletan esaten da, zelan geratzen den komisio horren osaera. Honez beste 24. puntura pasatuko gineateke, alkatetzaren 1409 zenbakiko dekretuaren berri ematea, 1326/2026 alkatetza dekretuaren ikusitako akats materiala zuzentzea. Dekretu horren bidez, informazio batzordeen osaera aldatu egiten da. Vale. A ver. Dekretu... Segundo bat... Desesperante.
este, ¿no? Entonces es... Vale. Bai. Igual urrengo bi puntuak jeisten, azten baldin bagera jeisten laguntzeko bizka bat idazkari andereari, zer bestela... Bai, bukatzen doia. Dekretu honen bidez, 1326 dekretuaren bidez egiten dana da... 24. ganean gauz, alkate Andrea. 24. ganean. Bale. Berriro arazoak. Ezke, korrikan joateko eta arazoak orain. Osea, eta nahi nuen bukatu guztiak. 14.09. Ja, baina otro. A ver, ahí. Es que, a ver. Es que no es, está, tampoco sale ese. Este no es. No, sale el 26. Estas resoluciones. Ya. Ya, pero es que esto no puede ser. Lauren eta bederatziko dekretu bidez egiten bai, akats bat dago eta 1325ko akats bat zuzentzen da. Ez este, no? Segundu bat, Comisiones informativas. La composición de las comisiones informativas. ¿Es ese? No. No, este no es. 1409, espera. Bi geratzeak uzez, bai, dutza mitzen. Vale. A ver, egiten dana da, dekretu, 1400 eta 9. dekretu bidez, antolaketa eta kontu lurraldearen herritarren eta gizarteko ziren informazio batzarden osaera aldatzen da, EAJ-PNV-ren idatziari erantzunez, bertan geratzen da moduan, eta maikide titularren batez badago, ordezkoetako edozeinak ordezkatu ahalko du, eta dekretu hau udaleko osoko bilkurari ematen zaio bertan agertzen kontu, eta bertan agertzen da taula, zelan geratzen den komisio hau osaera. Bale. Oin, 25. Ados, orain 25. Alkatetzaren 1391 zenbakiko dekretuaren berri ematea, diru laguntzaren kide anitzeko organoen osaera aldatzeari buruzkoa. Bale. 2026ko 1391 dekretu bidez egiten dana da, Getxoko udalean diru laguntzak prozedura arrantez emateko proposamenak egin ditzan, kide anitzeko organoen osaera aldatzen da, eta bertan esaten da zeintzu diren zehaztapena, zeintzu diren titularrak eta ordezkoak. Gerto. Eta 26. bozeramaileen batzordearen osaera aldatzea jakinaraztea. Ja, pues ahora tengo que estar aquí. Espera. Vale. Va, no. Estoy sudando como si me hubiera ido. Vale. Ya está, ¿no? Ya está, vale. Va, no, Nik egin du, ja korrika. Bai, vamos. Ja, izertzan nau. Orduan. Bueno, tranquil. Gauza hauek ondino gertatzen dira, jungo bera sistema ikasten hobeto. Ba, azken hau da, bozeramaileen batzordearen osaera aldatzea jakinaraztea, bale? EAJ-PNV aurkeztuan eskaera bat, eta orain euren bozeramaileak titularra Janire Ozio, eta ordezkoak Jeltzei Guren Alberdi, eta Gorka Mostajo Galduroz, azkenengo zinegotzi hau erazten da, bale? Eta horrekin bukatzen da. Bueno, etenaldia egingo dugu orain, eta 12 eta 4 berriro ikusten gara. O sea, no puede ser que los expedientes estén mal metidos. O sea, casi le mato. No, no estaban mal metidos. A alguien le voy a colgar. Ya sé, pero es que papel, vamos a gastar papel. No tiene sentido. Ya, pero es que no me da rabia.
A ber, eta laurden. Bueno, mozioen atalean sartuko gara. Vale, hasiko gara, puntualitate... bai, hementxe, eta laurden. 27. garren puntuari ekingo diogu, Popular Udal taldearen mozio Algortako San Nikolas plazaren udaltzaingoaren komisarioa irekitzeari buruzkoa. Bai, Andrada jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Getxoko herritarren segurtasunik eza sentsazio bat izatetik urrun egunetik egunera areagotzen ari den errealitate bat da. Eta Getxoko familien kezka nagusi bihurtu da. Alderdi Popularretik uste dugu delinkuentziaren gorakadari aurre egiteko moduetako bat gure kaleetan udaltzaingoaren presentzia areagotzea dela. Gaizkile gure bizilagunei irabazitako espazioak berreskuratuz. Eta hori egiteko modurik onena auzoetan udal komisariak idakitzea da. Non hurbiltasunak eta presentziak zalantzarik gabe segurtasunan ditzen duten. Mozionen bidez Algortako San Nikolas plazan udaltzaingoaren komisaria bat irekitza proposatzen dugu. Eta bereziki plaza horretan dagoen gaur egungo eraikinean, zeina apoaren onespenari esker udalaren jabetzako izango baita. Eraikina egoera zinobean dago, kokapena perfektua da, borondate politikoa baino ez da falta. Horregatik guztiagatik udaltalde popularrak erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa, udalbatzak Getxoko udaltzaingoaren irekiera onartu dezan San Nikolas plazako telefono eraikin zarrean, eta bigarrena, mozio honen berri eman dadila udal komunikabidetan. Bueno, dakizuen bezalase, Getxoko udaltzaingoari babesa ematen saiatzen gara etengabe. 10 udaltzan gehiago plantillara gehitzeko eskaera egin genuen, eskatzen dizkiguten baliabide guztiak eskaintzen saiatzen gara baita ere, hori guztia gure udalerrian delinkuentzarien egoera hobetzeko. Hala, barne gaietarako ministerioaren azken txostenaren arabera, memorietan, delinkuentzaineko memorietan, 2024ko laugarren hiruhilekoa eta 2025koa konparatuz gero lapurretek gora egin dute gora. Desente gainera. Hala, ikusita Getxoko udaltzaingoak egindako memoria eta ikusita zein salaketa jarri diren, gehienak Algortan egin direla esan dezakegu, eta hain zuzen ere hori da nahi duguna, ez da? Salaketen 154 Algortan jasotzen dira, eta auzo guztietan bertoko udaltzaingoak barazoak ditu, baina Algortako San Nikolas auzoan gehien bat. Dakizuenez, udaltzaingoarentzako izan daitekeen eraikin berri hau oso toki honean dago, kokapen estrategikoa du, ezin hobea, presentzia poliziala egotzeko San Nikolas inguruan, delinkuentzia hor kontzentratzen baita, Algortan. Eta horrela, presentzia polizial horrekin saiatuko ginateke, delituak murrizten ere morretan. Nik uste dut ez dela garesti atera daitekeen proposamen bat, eta horregaitik pleno honi eskatzen diogu, gure eskaira babesteko, eta hori, babesa emateko. Beste norbaitek hitza? Ez? Ez? No, ya ha presentado la moción, la ha defendido. Mozio aurkeztu du, defendatu du. Eta orain beste norbaitek hitz egin nahi badu, señora... Bueno, segurtasuna lehentasunezkoa da udalerri guztietan.
Eta pertzepzioa bera ere oso garrantzitsua da. Dimentsio biak landu behar dira arduraz. Eta horregaitik uste dugu oso zorrotzak izan behar garela pronostikoetan. Badakigu segurtasunik eza gora doala, familiek hala diote, kezkatuta daude, baina adierazle konparatiboak alkatzen baditugu, ikusiko dugu bilakaera egonkorra izan dela. Delitu tasa ere jaitsi egin da, nabarmen gainera, eta zifra horiek erakusten dute egoera positiboan gaudela eta lan handia egiten dela prebentzio eta segurtasun arloan, hori emaitza ematen ari delako. Zer gehiago? Ratioak. Espainiako udalerri eta probintzien federazioak esandakoaren arabera gure baliabideak ondo antolatuta daude, baina datu ez haratago uste dugu oso garrantzitsua dela segurtasun pertzepzioa lortzea. Plazak eta espazio publikoa gure udalerrian elkarkidetzarako toki dira. Zenbait espazioetan delinkuentzia dago bai, baina horrek ez du inolaz laguntzen pertzepzioa hobetzen. Eta, zegoen San Nikolas plazan komisaldegi bat, hori irekitzea hobeto esan da ez du esan nahi, gehiago zainduko denik udaltzaingoek jada patrulla dituzte kalean eta plantilla nahikoa da. Eta horregaitik azken finean egin beharko zena zen baliabideak areagotu. Dena den, segurtasuna bermatuta dago, dependentzia polizialek erantzun ona ematen dute jada, eta horregaitik uste dugu ez dagoela behar izan objektiborik komisaldegi berri baten sorrera babesteko. Eta beraz, honek ez du benetako segurtasuna ere hobetzen, ez da behar izan baten ondorio. Eta uste dugu helburua dela nolabaiteko segurtasunik ezaren kontakizuna indartzea. Eta hori ez dator bat gure udalerriarekin uste dugu era berean oso garrantzitsua dela arduraz jokatzea ordezkari publikoen partetik. Behin eta berriro horrelako mezu alarmistak ematen direnean gure udalerrian eta babesi nahikorik gabe, datu nahikorik gabe, normala da irudi distortzionatua izatea gure udalerriaren inguruan. Segurtasuna oso kontu serioa da horrela, ezin da erabili konfrontazio politikorako tresna modura edo titularrak indartzeko eta beraz kezka areagotzeko. Alderdi sozialaren konpromiso da egunero lan egiten jarraitzea segurtasuna hobetzeko. Prebentziotik, koordinazio polizialetik, kaleetan presentzia bermatuz, hori babestuko dugu, uste dugulako horrela egin behar dela lan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek, Larrikotxe Andrea. Bai, egunon. Alderdi popularra goitik bera erratuta dago, bere mozioan. Auzoek ez dute komisaldegirik behar, auzoek elkartopatzeko tokiak behar dituzte, kulturprogramazioa, tokiko merkataritza, herritarrentzako arreta bulegoak, ostalaritza, kirol espazioak, plazak, ludotekak, gaztentzako tokiak. Auzoak komunitate kohesionatuak izan behar dira. Beraz ez, auzoek ez dute komisaldegi gehiagorik behar. Auzoek arreta, baliabide, eskaintza eta zentralitate gehiago behar dituzte. Eta bai, herritarrek segurtasuna behar dute. Delituak egiten dituzten pertsonen aurrean eta baita euren eguneroko bizitzan ere, segurtasun bitalean, etxe bizitzarako sarbidean, landuin bat eukitzean, indarkeria matxistaren aurrean. Herritarrek bizitzeko segurtasun osoa euki behar dute. Poliziaren presentziari dagokionez, Getxoko kaleetatik ibili besterik ez da egin behar, ikusteko goiz eta arratz, egunero, udaltzaingoa herritik mugitu egiten dela, oinez, zein kotxez. Kalean egotea besterik ez dago, ikusteko udaltzaingoen kotxeak aparkatuta egoten direla herriko kaleetan.
Baina berriz ere, daukagu alderdi popularra beldurra zabaltzen diskurtso manipulatuak erabiliz. Eta alderdi politiko bat izatea berekin ardura bat dakar. Eta hori da jendearen artean izurik eta diskurtso faltsurik ez zabaltzea. Denok ikusi ditugun azken datuek diote, Getxo Euskal Autonomia Erkidegoko delinkuentzia tasaren batazbestekoaren azpitik dagoela. Getxo ez da herri inseguroa. Euskal Autonomia Erkidegoa ez da espazio eta lurralde inseguroa. Delituak egiten direnik ezin da ukatu. Datuek ere hori adierazten dute. Baina beste gauza bat da, segurtasunaren pertzepzioa. Eta hori bultzatu eta sustatu egin daiteke norabide faltsu eta interesatu batekin. Helburu politiko zehatzarekin. Beldurra sortzea eta beldur horren bidez reakzio fascista, klasista eta antikomunitarioa sortzea. Beraz, mozio honi ikusten diogun asmo horrengatik ziurtasun osoz kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eguren Andrea. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Beste behin, alderdi popularrak datuak tergibersatu ditu zentzu honetan. Azken batzordetan azaldu izan da zeintzuk diren datu objektiboak segurtasun arloan, hori guztia Jaurlaritzaren segurtasun arloaren arabera, berak baitu eskumena. Hala eta guztiz ere, alderdi popularrari datu hauek susmagarriak iruditzen zaizki ez datozelako bat bizilagunen pertzepzioarekin eta beraz zalantzan jartzen dute dena. Gainera, interpretazio hau parte batetik bakarri dator eta premisa faltsu bat du oinarri. Getxon segurtasuna egunero lantzen da. Gure kriminalitate tasa 47,7koa da. 4,23 jaitsi da 2024arekin alderatuta. Delitu presentzialen kasuan, hoiek dira gehien kezkatzen gaituztenak eta hoiek jaitsi egin dira 5,75 eta ziberdelituak, estafa informatikoak batez ere 4,60 jaitsi dira. Berriro diogu jaitsi dira. Hala, Getxo oraindik ere tasa basuena duen hiri handietako bat izaten jarraitzen du. Baina alderdi popularraren kasuan, datuak bestelakoak direnez, eta datu horiek gustatzen zaizkionez, eta alarmista izan nahi duenez, herritarren segurtasun arloan, barne ministerioko datuak ekarri ditu, eskumena berarena izen ez arren. Hala eta guztiz ere, ministerioaren datuaren arabera, oraindik ere Getxo, 50.000 eta 1.000 arteko biztanleak dituen herrietatik, kriminalitate tasa basuena duenetariko izaten jarraitzen du. Eta tasa hori berantza doa. Datuek diote, Getxo dela, 50.000 biztanletik gora dituen eta kriminalitate tasa basuena duen hirietako bat. Kriminalitate tasa beherantz doa eta ez gorantz. Alderdi popularrak behin eta berriro kontrako esan arren, ez da egia. Eta beste zerbait gertatzen da pertzepzioari dagokionez. Pertzepzio emozioetan oinarritzen da elementu desberdinek osatzen dute hori. Komunikabideetan batzuetan gainera notizia faltsuak agertzen dira. Eta guztion ardura da emozio hoiek ez auspatzea. Eta zergaitik jaisten dira delituak Getxon? Presentzia polizial handiagoa dagoelako. 2025an 900 prebentzio lan egin dituzte ertzainek eta udaltzainek. Lankidetza polizialari esker segurtasun handiagoa lortu dugu. Eta gainera, oinezko patrulla kopuru areagotu denez, batez ere data konkretu batzuen baitan, eta kontutan izan da bideozaintza kamarak ere jarri izan direla, horrek guztiak segurtasun areagotu. Alkoholemia kontrola, droga kontrolak ere egin izan dira, horrek segurtasun gehiago ekarri di herritarrei. Eta izugarrizko jende piloa izan dugu, polizia piloa izan dugu, datu horiek lortzeko. Beraz, berrigorrez algortan
komisaria bat, ez, poliziaren ikuspegitik ez da hala. Komisaria berri bat egitea bere horretan, ez du segurtasun gehiago ekarten. Eta ere gutxiago kontutan hartuta gure udalerriaren tamaina. Gainera, Getxon, badaukagu ertzaintza. Beraz, presentzia poliziala behar dugu kalean dauden agenten partetik, prebentzio lanerako. Zenbat eta presentzia poliziala handiagoa delitu gutxiago, beraz, ez dugu beharrezko ikusten beste komisaria bat irekitzea. Hala eta guztiz ere, lan egiten jarraituko dugu hurbileko zerbitzua eskaintzeko. Ertzaintzarekin lankidetzan, eta baliabide teknologikoak erabiliz, adibidez gorputz kamerak eta bideozaintzarakoak. Posible den guztietan. Hala, herritarren segurtasuna hobetzen jarraituko dugu. Eta saldutako guztiagatik ez dugu mozio hau babestuko. Eskerrik asko, beste norbaitek, Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. A mayor presencia policial, menos delitos. Polizia presentzia gehiago, delitu gutxiago, horixe da gure mozioaren helburua. Salaketen 1,34 gertatzen den lekuak, halako neurriak eskatzen ditu, udaltzaingoaren bulego bat irekitzea, horrek segurtasuna ematen du, auzo gatazkatsu batean, eta ezinbestekoa iruditzen zaigu. Inkesta udal, 2025ko abuztuan eginiko udal inkestak esaten zuen, segurtasun gabezia zela arazo nagusia, etxebizitzaren arazoaren aurretik, beraz, inkesta horretan bozkatu zuten guztiak zer izan duten sentsazio bat eta ez errealitate bat, hau da, segurtasun gabezia, laugarren lauhilekoan, 2025an, areagotu egin da, eta ez da bakarrik ertzaintzaren eta udaltzaingoaren txosten bat, beste elkargo batzuk ere edo beste bulego batzuk ere lan egiten dute eta denek esaten dute hori salaketen 1,34 auzo horretan gertatzen dela. Orduan, poliziaren presentzia, kamera gehiago, agente gehiago, hori dana proposatu dugu. Badakit hemen izan direla beste eztabaida batzuk esaten zutenak ezin zirela segurtasun kamerak jarri hemen, baina hemen bai, nahi dugu udaltzaingoaren presentzia hurbil nahi dugu gure udalerrian, eta hori nahi dute herritarrek. Eta horrekin agian beste arazo bat ere konponduko genuke, udaltzaingoaren memorian ikusten dugu gure udalean ondarearen aurkako 750 delitu egon direla eta 30 pertsona besterik ez dira atxilotu. 750 delitu eta 30 atxilotu, baina ez dira 140 bakarrik ikertu dira. Oso gutxi, oso jende gutxi atxilotzen da. Non daude beste ikerketa horiek, non daude? Polizia horregon izan balitz, delituak egiten diren lekuan egongo balitz polizia, behizilagunek bere ala salatu alko lukete, eta gauzak azkarrago konponduko lirateke ez, ikusita 1,34 hori ingurune berean gertatzen dela, horrek nabarmen hobetuko luke ikertu gabe geratzen diren delituen kopurua edo atxiloturik gabe geratzen diren delitu kopurua, eta sentsazio hori hobetu egingo luke. Baina ez da sentsazio bat bakarrik, inkestek esaten dute errealitate bat dela, baina ez bada ezer egin nahi, eta ondo eta pozik bagaude egun poliziak egiten duen lanarekin, ez dela txarra, baina asko zobe egin dezake. Ikusiko dugu, hurrengo postasun inkestan ze gertatzen den. Ez? Berriz ere segurtasun gabezia ateratzen bada kezka nagusi gisa, ikusiko dugu, ez duzuen irekiko bulego batan. Beste norbaitek? Eguren Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, pues quiero insistir. Nik azpimarratu nahi dut, eta
Alderdi Popularrari eskatu nahi dio datuak ez faltsutzeko, ez ditzala faltsutu datuak. Ze datuaren erabilera partziala egitea faltsutzea da. Eta hortaz, ministerioaren datuak hartzen dituzunean, Andrade jauna, eta laugarren hiruhileko datuak bakarrik hartzen dituzunean, gertatu daiteke horiek izatea, laugarren hiruhileko datuak, baina besteekin batzen baditugu, agian ez dira horrela, guk baditugu datu horiek, barne ministerioaren horrira joaten bagara, ikusten ditugu hor 50.000 eta 1.000 biztanleen arteko udalerriak, badakizun dagoen getxo hor dago, hor behian. 20,88 jartzen du eta beste batera joaten bagara, ikusiko dugu 1.000 biztanleko 8,8 jaitsi direla delituak. Datuak faltsutzea segurtasun gabezia sortzea da. Ez dugu eztabaidatuko sentsazio hori dagoenik, pertzepzio hori ez dagoenik, hori pertzepzioa emozio bat da, eta emozio hori elikatu egiten da. Eta elikatzen badugu datu faltsuekin, eta benetakoak ez diren realitateak saltzen baditugu, giro bat sortzen da Alderdi Popularrari asko komeni zaiona, baina datu horiek ez dira errealak. Baina benetan ondo erabili behar ditugu datuak, datu zuzenak, eta datuek diote udalerri segurua garela, delituak badaude, baina oso segurua gara, 50.000 biztanletik gorakoetan seguruena Euskal Autonomia Erkidegoan. Eman dut lehen datu zehatza, 8,8 jaitsi dugu 2024ko 25. Eta horrek esan nahi duzuk ematen dituzun datuak ez direla egia, mesedez ez jarraitu segurtasun gabezia sentsazio hori elikatzen ez baita benetakoa. Delituak daude, baina lanean ari gara eta komisaldegi berri bat izateak ez du segurtasun handiagoa emango. Poliziak hala ikusten du. Eta lanean jarraituko dugu poliziaren presentzia handiagoa izan dadin kaleetan, kamerak jarriko dira jar daitezkeen lekuan araudia betez beti, eta jarraituko dugu hildo horretan lanean, baina horretarako ez da beharrezkoa komisaldegi berri bat sortzea algortan, ez da beharrezkoa bulego berri hori, eta lanean jarraituko dugu herritarren segurtasuna areagotzeko poliziaren presentzia handiagoa izanez gure kaleetan eta teknologia erabiliaz, baina ez bulo ez eta gezurrez baliatuta Alderdi Popularrak egiten duen bezala. Beraz, mozioaren bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Azalpena emango duzu, Benito jauna. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Voy a dar explicación de voto. Gure bozkaren azalpena emango dut, kontra bozkatu dut, ze egungo udaltzaingoaren eraikina, egun berritzen ari dena, nahikoa da, instalazio horiek nahikoa dira, gainera plantilla areagotu egin da. Ez digute esan plantilla hori edo instalazio horiek areagotu behar direnik, beraz, egungo eraikina eta egungo polizia presentzia gure kaleetan egokia da, egokia baino gehiago, eta ez dugu, edo kontra bozkatu dugu baita ere, eta ez dut eztabaidean parte hartu, egia esanez ez dugulako ikusten ezer serioa dagoenik mozio honetan eztabaidatzea merezi duenak. Esaten dute gaizkileek irabazitako lurraldeak edo hartutako lurraldeak irabaztea, ez dago inolako justifikaziorik neurri horrentzat, hau da ez dago ezer serioa eztabaidatzeko. Hemen dauden baieztapen guztiak lausoak dira, ez daude justifikatuta. Bai, sí, la explicación de por qué hemos votado. Bai, orain azaltzen ari naiz, zergatik bozkatu dugun kontra. Eta kontra bozkatu dugu, ez dugulako parte hartu nahi Alderdi Popularraren kanpainan.
egiten balin badiozu horretarako eztabaida zenean. Hemen da azalpen bat. Bale, mesedez. Azalpena egin, eta listo? ¿Por qué he votado en contra? Porque Kontra bozkatu dut, ez dugulako Alderdi Popularraren hauteskunde kanpainan parte hartuko, ez dugu nahi algorta distopia bat edo algorta arazoz jositako auzo bat bezala aurkezten duen joko horretan parte hartu nahi. Ez da errealitatea, datuak ez dira errealak eta hori da nire azalpena. Honez beste, 28. puntura pasatuko gineateke. Popular Udal taldearen mozioa merkataritza eta kontsumitzaileak babesteari buruzkoa. Muchas gracias. Eskerrik asko, egunon. Merkataritza tradizionala udalerrietako bizitza ekonomiko eta sozialaren funtsezko zutabea da. Enplegu egonkorra sortzen du, tokiko jarduera ekonomikoa dinamizatzen du eta bere funtzio ekonomiko hutsetik haratago auzoak egituratzen ditu, komunitatea sortzen du eta hurbiltasuna eta konfiantza ematen ditu bezeroen arretan. Azken 4 urteetan, Getxo merkataritza establezimenduak 10,87 murriztu dira, lurralde historikoan eta Euskal Autonomia Erkidegoan baino gehiago. Jaisten den pertsiana bakoitzaren atzean, jarduera ekonomiko bat ez ezik enplegua bizitza gure kaleetan eta familia askorentzat aukerak ere desagertzen dira. Getxo bonoren bidezko kontsumorako pizgarrien sistema tradizionalak eragin positiboak izan ditu saltoki txikietan. Hala ere, agortzen ari den arrastoak ematen ditu. Horregatik, beharrezkoa da laguntza publikorako tresna berriak hartzea eraginkorragoak, jasangarriagoak eta testu inguru berriarekin lerrokatuagoak izan daitezen. Horregatik, Udal Talde Popularretik merkataritzari eta kontsumitzaileei laguntzeko programa berri bat proposatzen dugu. Ondorengo erosketetan erabiltzeko deskontu metagarriak sortzean oinarritua. Horrela, kontsumitzailearen itzulera sustatuz, denboran iraunkorragoak diren salmentak lortuz eta merkataritza txikian duen eragin ekonomikoa biderkatuz. Programa bi aplikazio digitalen garapenean oinarrituko litzateke, bata kontsumitzaileentzat eta bestea txikitako saltokientzat. Horregatik guztiagatik, Talde Popularrak erabaki proposamena aurkeztu du. Bat, tokiko merkataritzari laguntzeko programa bat egitea Getxoko udalak atxikitako saltokietan ondorengo eresketetarako deskontu metagarriak sor daitezen eta bi, udal komunikabideetan mozio honen berri ematea. Una de las principales reivindicaciones que ha hecho siempre el Partido Popular en Getxo. Alderdi Popularra Getxon egin dituen aldarrikapenen artean hori da tokiko dendak bultzatzea. Eta hildo horretatik doaz, Alderdi Popularrak egindako aldarrikapenak. Denda tradizionalak ezinbestekoak dira udalerrietan bere bizitzarako, enplegua sortzen du, jardura ekonomikoa dinamizatzen du eta funtzio ekonomikoa zaratago komunitatea sortzen du eta auzoei laguntzen die. Eustatek emandako datuei jarraikiz, azken 4 urteetan denden kopurua 10,87 murriztu da Getxon. Bizkaian baino 2 puntu gehiago eta 2,5 puntu gehiago EAErekin alderatuta, denbora tarte berean datu horiek argi uzten dute egiturazko egoera bat eta erantzun koordinatua eta irmoa eman behar zaio horri. Itxi diren denden eta longen datuek erakusten dute ezinbestekoa dela irakundeek zerbait egitea, ekimen berriak bultzatzea, sektorearen ezaugarriei egokituz, komertzio tradizionala bultzatuz eta kultura hori sustatuz. Bestalde ezin dugu ukatu arrisku faktore baten aurrean gaudela, faktore berri bat, Irango gerrak eragin duen ezegonkortasuna, adibidez, petrolioaren garestitzeak eta gasarenak, inflazioa gora egingo duela iragartzen dute, eta horrek kolokan jarriko ditu familien errentak. Horregatik ulertzen dugu, Talde Popularretik, neurriak hartu behar direla dendei eta kontsumitzailei gure babesa eskaintzeko. Planteamendu berri honen helburuan da, denda tradizionalen itxiera frenatzea. Ez dugu kontsumoa sortu nahi bakarrik, baizik eta kontsumo iraunkorraren edo hurbileko dendetan oinarritutako ohiturak sustatu.
diferencia del getxobono getxobono tradizionalak ez bezala, zeinak zuzeneko deskontua eskaintzen duen, denbora tarte jakin batzuetan, sistema berriak proposatzen du metatu daitezkeen deskontuak sortzea epe luzeagoetan ondoren egingo ditugun erosketetan gastatzeko, horrela pizgarri bat izan dadin kontsumitzaileentzat eta denda tradizionalentzat. Guk ez dugu getxobono tradizionala ordezkatu nahi, biak bateragarriak izan daitezke. Programak funtzionarazteko kanpainak egingo lirateke dendekin batera, eta beraiek esango lukete noiz sortu deskontu horiek. Sistema horren oinarria bi aplikazio digital izango lirateke, bat kontsumitzaileei zuzenduta eta bestea atxikitako dendei. Kontsumitzaileak izena emango luke aplikazioan eta txikitako denda batean erosketa bat egitean, kanpainaren epetartean saldo bat eragingo luke bere alde eta saldo hori edo diru kopuru hori beste erosketa batzuetan erabili ahalko lukete. Aplikazio horiek irisgarriak edo erabilerrazak izan behar dira adinez nagusiago diren kontsumitzaileentzat. Programa honek, tamaina gora bera, ikusi da, bezeroak fideltzea lortu duela leialtzea, eta gainera, bezero berriak ere erakarri ditu eta horri esker gora egin du nabarmen jarduera ekonomikoak eta urtez urte gainditu eginda salmenten kopurua. Horregatik ulertzen dugu programa honekin hobeto edo modu ikusgarriagoan babestuko genituzkela dendak eta erosleak. Norbaitek, Elite jauna. Bien, se juntan en este pleno dos mociones. Pleno honetan bi mozio, edo tokiko dendekin lotutako bi mozio daude, gero guk aurkeztutako bati buruz hitz egingo dugu, guk lokalutxei zuzendu diegu arreta gehiago, baina proposamen honetan sartu baino lehen, esan beharra dago tokiko dendak aldaketa garai sakon batean daudela sartuta, kontsumo moduak aldatzen ari dira gure gizartean, eta horrek krisia eragin du, eta krisi hori batez ere islatzen da negozio galeran, ez? Kaleetan gertatzen den negozio galeran. Testu inguru honetan badira gauza batzuk ezin bestekoak direla, adibidez, kontsumitzaileen gustoak aldatzea, edo ondoen funtzionatzen duten negozio motak aldatzea, oda bilakaera bat dago moduetan edo gustuetan. Eta hori naturala da. Baina beste gai batzuk ez dira ezinbestekoak eta naturalak, eta hortxe ari da eragiten batez ere negozioen jarraipenak gure udalerrian eta besteetan. Batez ere ari gara lehia desleialtasun lehiakortasun desleial horretaz hitz egiten. Y el mejor reflejo de eso es que nuestro municipio pues está rodeado de eta gure cantidad de centros comerciales. Herriaren inguruan merkataritza edo salgune handi asko daude, gero eta gehiago, eta hori horrek min handia eman egin dio azken hamarkadetan gure kaleetako dendei. Testu inguru horretan eta proposamenari helduz, labur esan da, guk ulertu dugu kontsumitzaileak leialtzeko programa baten moduan, ez? Aplikazio baten bidez, deskontuak eskainiko litzaizkieke, edo erosketa bat egiten denean deskontu bat sortzen da, nolabaiteko leialtasun edo programa bat da, ikusi dugu programa horrek udaletxe edo udalerri batzuetan funtzionatzen duela. Eta bai ohikoa da, marka handi batzuek edo supermerkatu kate batzuek badituzte horrelako leialtze programak. Berez, ez zaigu iruditzen ideia txarra denik. Programa horiek esan bezala nahiko ohikoak dira, eta emaitza onak ematen dituzte, ondo ezartzen badira, eta
gauzak ondo eginez gero, erabakiak ondo hartuz gero, eta eskaintzak ondo erabakiz gero, emaitza onak eman ditzakete, baina badira gauza batzuk gehiago argitu beharko genituzkeenak, nork erabakitzen ditu deskontuak, noiz eta zer produktutan, dendek hartu behar dute beren gain deskontu horien zenbatekoa, edo estali egingo lirateke tarte horiek udal aurrekontuen bitartez, eta hori horrela izan ez gero, udalak edo arloak erabaki beharko luke zer sektoreetan eta zer produktutan egiten diren deskontu horiek. Horregatik, iruditzen zait hori guztia argitu egin beharko litzatekeela. Eta bozeramailearen hizketaldian zehar beste zalantza batzuk sortu zaizkit, esan du kanpainan zehar deskontu horiek aktibatuko liratekeela, guk uste genuen hori izango zela denboran gehiago irauten duena, baina deskontuak kanpainako badira, ez diot alde handirik ikusten getxo bonoren sistema berriarekin, ez? Horren bitartez, erosketa bat egiten duzu eta deskontu bat sortzen zaizu hurrengo erosketarako, orduan zalantza horiek sortu zaizkigu, baina ez gaude, printzipioz ez gaude ideiaren kontra. Baina iruditzen zaigu proposamenak lasai azertu behar direla. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Gonzalo jauna. Gracias, señora alcaldesa. A ver, vamos a empezar. En primer lugar, queremos señalar que a pesar de haber intentado Azteko saiatu gara datu horren iturria bilatzen, ez, 10,89ko beherakadena edo itxierarena, ez gara gai izan datu horiek aurkitzeko. Eustatek dentsitateaz hitz egiten du, baina ez saltoki kopuruaz. 0,49 izan omen da. Dentsitatea 51 denda itxi dira. Datu ofizial horrekin beherakada 4,6 litzateke. Hala ere ados nago, saltoki tradizionalen egoera larriarekin ados nago, ez dakigu 6-7 den, baina denontzat, guretzat ere larria da egoera. Ados gaude Alderdi Popularrarekin, iruditzen zaigu getxo bonoen sistema agortzen ari dela, eredu tradizionala doituz joan gara, fideltze hori leialtze hori lantzeko, eredu berri bat ari gara lantzen gu ere, gure aurre ikuspenen arabera, 2027an jarriko litzateke martxan gure asmoa da, tokiko salguneak babesten jarraitzea, pizgarriak ematea eta deskontu puntualak eskaintzea. Horretaz gain, iruditzen zaigu bezeroen eta denden arteko harremanak egonkortzen dituela. Eta orduan, erosketa bat egitean urrengo baterako deskontu bat sortzeak, abantailak ematen ditu, beraz, ados gaude tokiko dendak bultzatzeko ondoko helburu horrekin, baina iruditzen zaigu eredua gehiago zuzendu behar dela leialtzera eta ez kanpaina puntualetara, horregatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Eskerrik asko alkate anderea, eguerdi on guzti. Rodríguez jauna. Ez, bueno, guk egia esateko ez dakigu nola hartu hau. No sé si es el descubrimiento de la pólvora o la conversión de los reticentes. O sea, hor daukaz zalantzak, ez da? 2024 urtean hitz hauek entzun ziren pleno honetan. Si ya tenemos el sistema de bonos y el plan estratégico de comercios, ambos en proceso de mejora y ejecución, no hace falta valorar una tercera vía que no aporta nada nuevo y solo sirve para perder un tiempo que nosotros ni nuestro comercio podemos permitir. A la vez que pueden crear confusión. Yo me imagino que les sonarán porque son suyas. Zuen hitzak dira, beraz ezagunak egingo zaizkizu. Eta 4. urteko abenduan
antzeko, baina askoz ere garatuago proposamen baten kontra bozkatu zenuten. Eta 2023 urteko abenduan ere bai. Eta 2022 urteko abenduan ere bai. Honekin esan nahi du nolabait, ongi etorri Getxostar proiektura. Azken finean, hainbatetan proposatu dugu antzeko zerbitzu bat, baina askoz begaratuagoa. Gure ustez, egia da, merkataritzak laguntza behar duela, baina merkataritza laguntza behar du, eta alde horretan Podemosek esan duena arrazoia dauka, badira merkataritza elektronikoaren eragina, eta bada baita ere zentru komertzialen eragina, baina merkataritzaren gainean gertatzen dena hortik haratago doa, tokiko merkataritzaren gainean gertatzen dena, eta paradigma eta eredu aldaketa dozela. Eta erabilera desberdinelo dela belaunaldien arabera. Beraz, hori horrela izan da, arazo berriei, betiko konponketei jartzen badiego aurrean ez dugu inoiz irten bidea topatzeko. Horregatik, guk bere momentuan planteatzen genuen, eta planteatuko genuke aurreko urtean ere, aurrekontuen eztabaida egongo baliz, baina ez dagoenez, orain planteatuko dugu, Getxostar proiektua martxan jartzea. Eta horretan ekilurrek garatzen duen proiektuan oinarritzea, eta hortik aurrera egitea. Ze egia da, tokiko merkataritzak ez da soilik pertsona bate jartzen duen da, baita ere da auzoko ehuntze lan bat, baita ere da kaleetako bizitasuna, baita ere da lanpostuak gauza asko eratzen du tokiko merkataritzak. Eta horregatik behar dira beste motatako ikuspegi batzuk. Behin da berriro esan dugu, hau ez da berria, bere momentuan aipatu genuen Bristol Pound Inglaterran egiten dena, edo Tximenbauer Alemanian, Sol Violeten Frantzian, Ekualdolarrak estatu batuetan, gure artean euskoa dauzkagu, eta berriro, eta tematia izan arren, Hernanin beste eredua daukagu. Eta eredu horietatik ikas daitezke, eta eredu berriak sortu daitezke, baina zuk aipatzen dituzun aplikazio informatikoak garatuta dauz dagoeneko. Baina ez hori bakarrik, garatuta dauz kontuan izan da baita ere, zein den legeak ezartzen dituen neurriak diru elektronikoa erabiltzerako, ze horrek ere eragina dauka horretan. Eta gauza guzti horietan aintzat behar dira. Zentzu horretan, Alderdi Popularraren borondatea ontzat hartzen dugu, eskertzen dugu honetara etortzea, alde honetara hurbiltzea gutxienez, baina berandu heltzen direnei gertatzen zaien, noi gertatzen zaien bezala, txarto eta berandu esaten da, osea, motz geratzen da zuen proposamena. Hortik haratago joan behar gara. Behin da berriro izan dugu, hemen aurkeztu dugu, Getxolanekin ere egon gara hitz egiten eta segituko dugu hitz egiten. Eta hori ez da izango irten bide bakarra, baina izan daiteke irten bide bat. Zentzu horretak, Getxobonoren sistemaren artean eta gu proposatutakoaren artean zuen erdiko bide hori zaharkitua eta motz geratzen da. Eta horregatik gu ere, abstenituko gara, borondatea hona darako, agian zeuen proposamen honek beste gauza batzuen inguruan hitzeiteko eta sistema aurreratuagoak ezartzeko albidetuko litzatekelako, eta hori ontzat ikusten dugu. Hori bai, 2024 urtean zeuek eskatutako zerbait bai nabaritu dugu faltan. Eta merkatarien parte hartzea. Ez dugu ikusi ere ez da mozioan. Baina, bueno, esan dako da, edonor dauka bere jarrera garatzeko eta hobetzeko aukera eta eskubidea, eta zentzu horretan oso ondo, ea denon artean lortzen dugun, benetan sistema eraginkor bat jartzea, eta ez antzinako sistemetan oinarritzea arazo berri aurre egiteko. Eskerrik asko, beste norbaitek? Bai, niretzandak orain bai, barkatu lehenko akatza. Eskerrik asko alkate anderea. Eguerdion guztioi. EAJaren alditik, hasi nahi dugu adierazten, erabat parteak etzen dugu azalpen orokorra. Tokiko merkataritza funtsezko elementua da Getxoko bizitza ekonomiko eta sozialerako. Enplegua sortzen du, gure oksoak oksionetzen ditu eta merkataritza hutsaz haragoa doan balio erantzia ematen du. Ahora bien, precisamente por la importancia que tiene... Hori, bai, sektoreak duen garrantzia aintzat hartuta iruditzen zaigu, irtenbideak ondo oinarritu behar direla, errealistak izan behar direla, eta arazoaren benetako dimentsioari
erantzun behar diotela horregatik, aurkeztutako mozioa nabartu egin da. 10,87 erorrera batez hitz egiten da hemen. Baina errealitatea konplexuagoa da datuei erreparatuz gero. Ikusten badugu Getxoko establezimenduen bilakaera beheranzkoa izan da, bai, nabarmen eta eutsia. Baina 5,6 ingurukoa 2019 eta 2024 artean. Eta 2019 eta 2026 artean beherakada hori 4,7 hartako izango litzateke. Baina baita egiazko arazo baten aurrean ere. Ezin da saldu kontsumorako pizgarrien faltagaitik bakarrik dela. Izan ere, joera hori ez da Getxoren kasu hutsa. Bizkaian eta Euskadi osoan ere gertatzen da, naiz eta intentsitate desberdinekin. Getxoko beherakada handia da. Bai, baina Bilboren lehiaren kontsumo ohituraren aldaketaren edo merkataritza elektrikoaren korakadaren gizako faktoren eragipen bereziki dagoen udalerrian delako. Y aquí es donde creemos que la moción... Eta hementxe ikusten dugu, motz geratzen dela mozioa. Planteatzen da osatzea beste sistema batekin, Getxo bonoa. Baina ez da probarik erakutsi, ez du erakusten mozioak aplikazio horiek erabilita benetan irauliko dela egoera. Ez da egiturazko, ez da behin-behineko arazo bat. Merkataritza ereduaren eraldaketa baten aurrean gaude eta horregatik erantzun zabalagoak behar ditugu. Modernizazioa bultzatu behar dugu, egokitzapena edo kontsumo horiek babestu behar ditugu. Jartzen jarraitzeko arriskua dago. Testuak berak erakustuen duen bezala, neurri horiek dagoeneko agortze zantzuak erakusten ari dira. Denboran zehar, estrategikoak eta iraunkorrekoak diren politikak lehentzi beharrean hala nola perko. Horregatik, uste dugu, mozionek ez diola arazoari bere benetako neurrian heltzen, ezta behar bezain sendoa den irtenbiderik ere eskaintzen. Uste dugu, Getxoko merkataritzak neurri isolatu gutxiago behar dituela eta gehiago hain zuzen ere lantzen ari diren estrategia integral bat. Horregatik, abstentzioa bozkatuko dugu. Mila esker. Beste norbaitek? Zorri galekerik aiona. Eskerrik asko, alkate Andrea. Muy brevemente. Bueno, labur. Elkarrekin Podemosei erantzuteko. Bai, udal ekarpen batez ari gara. Posible litzateke baita ere beste instituzio publiko batzuekin kolaboratzea, baina bai udal ekarpen bat jaso beharko litzateke. Eskertzen diogu EH Bilduri arretaz irakurri duelako, baina gero ez digu ondo entzun, ez digu erantzun. Baina, bueno, gure irakurri gain, ea entzuteri duzuen. Lo ha dicho Elkarrekin Podemos sin concretar el lugar. Esto se hace en algunos ayuntamientos. Hau udal batzuetan egiten da. La comunidad autónoma de Aragón. Tanto municipios grandes como puede ser Zaragoza, como municipios más... Udalerri handietan, Zaragoza edo txikiagoetan. Y lo importante y la comparativa es que el otro día, en diciembre, se nos dio las cifras... Aurrekoan, abenduan, zifrak eman zizkiguten, salmenten inguruan, Getxo bonoen inguruan, 2025ean, eta gutxi gora bera esan zen 1.454.000 euro egin zirela salmentetan. Horrek esan nahi du, udalak ematen duen euro bakoitzeko 5 euroko jarduera ekonomikoa sortzen dura. Pues en Aragón, con este sistema, en lugar de ser 5 euros, son 9. Con lo cual, eso implica... Beraz, 5 izan ordez, 9 dira gure kasuan. Da horrek esan nahi du mugimendu gehiago dagoela, jarduera ekonomiko gehiago dagoela. Esan dugu, ez dugula Getxo bono kendu nahi, kanpaina konkretuetarako balio dezake, ez dakit. La vuelta al cole, periodos, campañas muy concretas,
pero entendemos que este sistema, que ya lleva cierto tiempo... Ulertzen dugu sistema horrek denbora pixka bat daramala, con relativo éxito, puesto que cada año se incrementan más las ventas y el efecto multiplicador es superior... eta azken finean bidearkatze efektu asko handiagoa izango denez, uste dugu ekarpen positiboa izango litzatekeela eta hain zuzen ere horregatik más planteamientos, más ideas, pero bueno, nosotros entendíamos... planteamendu gehiago, ideia gehiago berdira, baina egia da, guretzat ideia hau arrazoizkoa zela, arrakastatua izan dela beste leku batzuetan, eta horregaitik ekarri dugu, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Benito jauna. Sí, brevemente, porque... Bai, askar. Lehenik eta behin eskerrik asko egin den proposamenaregatik. Horrela ez zait interesgarria iruditzen, ez behintzat, kanpaina eta deskontuen aldean. Gu proposamena irakurri genuenean, zelantza hori geneukan, eta hobeto litzateke denboran zehar jarraituak izango balira. Hau da, erosketa bakoitzak etorkizunean deskontu bat ekartzea, txikia izan arren. Da zenbait mini kanpaina zehatz atera daitezke. Eta fidelizazio programa batzuk, ezagutzen ditugu enpresa pribatuetatik. Eta, aipatu ditugun kasuetan, udaletan, funtzionatu du, baina egia da zetasun guztiak ez dituela aurkitu. Baina bai, programa jarraitua da. Bigarrenik, udalaren parte hartza egongo balitz, klaro, ulertzen dugu, eta guk ere hala izatea nahiko genuke. Orduan, udalak erabaki beharko lukeela zein, lonjapiztu dogetxo bonokin emezala, zein sektore komertzialak diren gure ustez babestu beharrekoak interes estrategikoagatik edo dena delakoagatik. Zer nolako deskontuak, zenbatekoa, eta bar. Ondo egiteak hainbat ordu daramatza eta fidelizazio programa bat atera behar dugu neurrira egindakoa eta horrela, bai, emaitza ona izan liteke. No, muy brevemente. Por dejar algunas... Ez, askar, gauza batzuk argi ustearren. Aldaketa txikiak egiten ditugun bakoitzean, getxobonoan edo dena delakoan, edo orain saiatzen ari garela buelta bat ematen kontu honi, eta fidelizazio sistema bat bilatzen, beti kontsultatzen dugu merkatari elkartekin atzo mahaian bildu ziren, eta alderdi popularrak esan bezala, jarriko direla Zaragozako udalarekin harremanetan, eta nik uste gauza beraz hitz egiten ari garela. Baina Elkarrekin Podemosek esan bezala, beti fidelizazio sistema etengabe bat eskaini behar da, zentzu horretan. Guk bonifikazio sistema bat sartuko bagenu erosketa bakoitzan, merkatalgune guztietarako egin liteke. Baina teknikariek esan didate oso kopuru handiez ari garela, zein saltoki behar du babesa, zein behar dugu gehien gure udalerrian. Baina, esan didate Zaragozarekin komentatzen ari direla, denak ados gaude, egindako aldaketetan. Eta 2027 fidelizazio sistema bat behin betikoa daukagun. Baina gu bat gatoz merkatari elkartek esandakoarekin. Ni ez nahi sartuko esaten zeintzu diren datuak edo ze portzentai dauden eta bar. Niri ere kezkatzen hau ez bakarrik zenbat merkatalgun saltoki irekitzen diren, baita zenbat ixten diren ere, zenbat desagertzen diren gure
auzoetatik. Eta zeintzuk usten duten auzoatan egoteari, baina bai nik entzuten duzuek esaten duzuena. Eta ulertzen zaituzte, behar bada txarto espresatu naiz, baina kontua ez da merkatari kanpainetan parte hartzea baizik eta tresna baten diseinuan parte hartzea etorkizun desberdina izan dezaten. Izan ere, dirulaguntza publiko batean oinarritzen den sistema oro desagertu egingo da. Diru laguntza publiko batean oinarritzen delako. Laguntza publiko horrek balio behar du sistema desberdinak abian jartzeko. Baina ezin da diru laguntzaren menpe egon guztia. Eta horregatik erantzunkidetasunaren alde egiten dugu guk merkatarien, administrazioaren eta kontsumitzaileen artean. Erantzunkidetasuna gaurko deskontua beste denda batean aplika dezaketelako edozein dendatan. Horrela, inguruko hornitzaileak izateko eraprobetza daiteke. Hori, benda ideologikoa begietatik enduz gero, ikusiko genuke gasolina gutxiago gestatzen dela Hernanira joaten, Aragoira joaten baino, errazagoa da, hurbilago dago. Udal inbertsio erratiak 100.000 eurokoak izango lirateke, eta 1.000.000 euro mobilizatuko genuke Hernani bezalako leku batean. Beraz, zer esan nahi du? Ezin dugu eredu zaharrekin jarraitu arazo berrietarako, eta gauzak aldatzen ari dira. Gustatu zeinez, eta batzutan hobeto torreko zaigu edo ez, baina hortxe da egia. Eta ez da desagertuko eta aurregin behar diogu. Eta gura auzoetatik oinarrizko saltokiak ari dira desagertzen, modako erropa ez dute saltzen, baina ez dute ferreteriarik, arrandegirik, ez ezer hori guztia desagertzen ari da gure auzoetako askotatik. Beraz, hori bezalako kontuak kontuan hartu behar dira, paradigma desberdina, sistema desberdinak sortu. Jendeak bererrian erostea bererria delako, hori lagungarria da, ez dio bakarrik saltoki laguntzen norbere buruari baita ere. Modernizazio eskatze ondo dagoelako, baina gero asumitu egin behar da hori. Ikusi behar da gero internetetik saltzak zein obligazio dakartzan eta ez saltoki guztiek hori gain hart dezaketen. Horregatik diogu, asmoa ona dela, abstentzioarekin aurrera aterako dela, baina eredu zarra dira arazo berrietarako. Eta gure ustez horrek ez du funtzionatuko? Ez du funtzionatuko. Eta guk nahi duguna da guztion artean aurrera egin. Beste norbaitek? Ez, beraz bozketara pasatuko gara, aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak ez daude, abstentzioak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Eta honez beste, eta 9. puntura pasatuko ginateke, Popular taldearen mozioa, Brittany Ferries ferria Getxora eramatearen aurka egoteari buruzkoa. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea. Brittany Ferries ferria Getxora eramatearen aurkako mozioa. Duela gutxi komunikabidetan irakurri ahal izan dugu Bilboko portu agintaritza Brittany Ferries linea Getxoko kirol portura eramateko aukera aztertzen ari dela. Gure iritziz Getxoko kirol portuaren gainbehera orokorra, gobernu taldeak urteetan egindako kudeaketa arduragabeak eta horretarako jardueraren bat bilatzeak eragindakoa, ez dira aitzakia izan behar jarduera hori Getxora eramateko. Brittany Ferriesen jarduera ezin da alderatu gaur egun Getxon aritzen diren gurutzaontzien jardunarekin. Gurutzaontzien pertsonak ekartzen dituzte, ferriek, pertsonak eta kamioiak, eta ez gara ibilgailu gutxi batzosari. Eskalako 55 eta 75 kamioi hartan daude ontzi estandarretan, eta gaitasun handiko ferrietan 150 kamioi baino gehiago. Astean bizpahiru geldialdi eginda, astero 100 kamioi lirateke.
que no está preparado para ello. Horretarako prestatuta ez dagoen iringurune batean sartu eta erteten. Getxoko kaleak ez dira logistika bideak, ez dira Zugazarte, Harriluzeko biribilgunea ez eta Algortatik edo Aretatik sartzeko bideak ere. Tokiko trafikorako pentsatutako kalea dira, oinezkoentzat, bizikletentza, garraio publikoarentzat eta ibilgailu arinentzat. Bide horiek tona askoko kamioi fluxu bat surgatzera behartzea bide segurtasuna arriskuan jarriko luken, pilaketak areagotuko lituken eta eguneroko mugikortasuna nabarmen ondatuko luken erabakia da. Portuagintaritzak portua kudeatzeko ardura du, baina baita portuarekin bizi diren udalerriak errespetatzeko betebeharra ere. Getxok hainbat hamarkadatan erakutsi izan du laguntzeko prest dagoela. Gurutzontziak hartu ditugu, espazioak egokitu ditugu, portuko askotariko jarduerekin bizi izan gara. Baina mugak daude, zentzuz. Eta mugoietako bat da gure udalerria ez dagokion trafiko astunerako korridore logistiko bihurtzea. Horregatik guztiagatik, Brittany Ferries Getxora lekualdatzea argi eta behin betiko baztertzeko eskatzen dugu. Gure itsas frontearen bizitegi, turismo eta kultura bokazioa errespetatzea eskatzen dugu. Hemen bizikaren pertsonen segurtasuna, osasuna eta bizikalitatea lehenestea eskatzen dugu. Eta eskatzen dugu batez ere, herritarrei entzutea markadetan zehar gure ingurunea eralda dezaketen erabakiak hartu aurretik. Horregatik guztiagatik, udaltalde popular honek erabaki proposamen hau aurkezten du. Getxoko udalbatza Zierbenako portuan Brittany Ferries enpresak gaur egun garatzen duen logistika jarduera Getxoko kirolportura eramatearen aurka egitea. Erabaki hau Bilboko portuagintaritzari helaraztea, garatzen ari dela esaten dituen azterlanak geldi ditzan, eta mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Bueno, portuagintaritzek esan bezala, ez gara eredu teoriko batez ari. Beraiek ere esaten dute hau ez dela hipotesi teoriko hutsa. Masterplan honetan, modu intentsiboan aztertu beharko da Zierbenatik zerbitzuri lekualdatzea, Getxora kasu honetan. Eta uste dugu osoko bilkurak egin behar duela aurka, alkate Andreak ez duelako egingo. Masterplanean, ia 250 kamioi astean hemendik ibiliko badira, Ereagako paseotik gora eta bera, eta enbarkatzaren zain eta horrela ibiliko bagara gora eta bera, bide publikoa kongestionatzen, edo kontutan hartuta baita ere aukera bera aztertzen ari dela, horrek kezkatu egin ditu Getxoko bizilagunak. Hala, nik uste dut egoera larria dela, eta ez gara merezi dugun defentsa izaten ari. Mehatxua daukagu, gure aurrean Sager zentrala izateko esate baterako, eta Zierbenak instalatzean, horrek esango du, usain guztiak ere gure ingurura etorriko direla. Egia da, baita ere, alkate Andreak ez duela egin barrekoa egin. Hala, uda honeko aktuazio eta kalte guztiak kontutan hartuta, dena bukatzen denean Getxo erditik zatituta geratuko da. Eta izugarrizko arazoak izango dituzte Getxostarrek. Eta gero, kaltetuan nortzuk? Getxostarrak izango dira. Alkate Andreak, Larrañazubiko eskolaren arazoari ere ez dio heldu. Ez dio horri aurre egin, eta ez du ezer defendatu. Eta Getxoren etorkizuna azken finean horrek, nolabait baldintzatu egiten du. Ezin dugu ahalbidetu ferriak Getxora, ze etortea Zierbenatik. Merkantzia dakarte, kamioiak dakartzate. Izugarrizko arazoak sortzen dizkiote portuagintaritzari. Mafia batzuk ibiltzen dira gainera Zierbena inguruan. Etorkinak egoten dira bertatik Inglaterrara joateko kolatzeko zain. Eta Zierbenatik hori ekarten badugu,
badakigu zer gertatuko den. Así que la alcaldesa no lo va a hacer, ¿no? Badakit alkate Andreak ez duela egingo. En otra fase de su vida. Bere bizitzaren beste fase batean dagoela. Eta bere alderdiak defendatzen duena defendatu behar duela. Baina Y es una pena que ya, como les digo, Getxoko udalak posizionatu behar du. va a ser brutal y cuando acabe esta legislatura pues nos encontremos con por lo menos 3 o 4 cosas de estas. Eta hau bezalako gauze gure hiria suntzituko dute. La alcaldesa no lo va a hacer y si conseguimos que el pleno por lo menos se posicione en su contra, pues sería satisfactorio para todos. Eta denon artetik, denok errespetatuko gaituen erabaki hartzea onuragarria litzateke guztiontzat eskerrik asko. Beste norbaitek? Egito jauna? Hombre, hay que reconocer que no perdéis ocasión. Bueno, La otra vez nos van a venir delincuentes, ya sea por el Brittany delinkuentak etorriko zaizkigu, Brittany Ferries, Agorta Til, otro, denbora osoan ari zarete delinkuenteen kontuarekin. Bueno, ni mozioaren kontu honetan zentratuko naiz, hau da, Ferrien kasuan. presentáis esta moción. Sorprende para bien, tampoco lo voy a negar, Bueno. pero es que siempre os ha parecido bien la terminal de cruceros, al igual que al... Gurutzontzien terminalarekin gertatu zen bezala ze, Hombre, ahora es cierto que os preocupa el transporte pesado que pueda venir en los ferries. Lo entendemos e incluso lo compartimos. eta bueno, guk ulertzen dugu bat gatoz honekin, eta bueno, iragarri zenean gu ere, kezkatuta gertu ginen, ¿Por dónde va a pasar, no? Porque es evidente que la salida del puerto deportivo y la subida... eta argi dago kirol portuaren egoera berak, eta gero inguruan dauen errepidea ez dagoela trafiko askorentzako prestatuta, biribilgune txikia da, Que habitualmente y sobre todo cuando hace buen tiempo se suele eta normalean eguraldi ona dagoenean trafiko handia egoten da. hacer más tráfico por allí. Y no hablo solo del... Eta ez naiz ari kamioiez edo garraio astunaz bakarrik. Furgonetas o autocaravanas que puedan venir que suelen venir en los ferries, pues también se Eta ferrietan gertatzen den kasuan, por esa zona del pueblo que, como digo, pues habitualmente ya está bastante congestionada. normalean jada trafiko asko izaten duten errepidea dira inguruan. Pero el puerto Baina, y su entorno no solo no está preparado para ese tráfico, sino es que tampoco lo está... gauza da ingurua ez dagoela trafiko horretarako prestatuta, baina horrez gain udalerria bera ere ez dago prestatuta kolpera ez dakizen bat pertsona bertan jaisteko. Entonces, estamos a favor de lo que proponéis. Beraz, gu bat gatoz proposatzen duzuenarekin, baina ez gara, ez da, joko horretan sartuko. Gurutzontziak bai, baina ferriak ez. La terminal de cruceros no aporta nada bueno Askotan esan izan dugu ferriek ez dutela ezer onik ekartzen gure udalerrirako, pertsona asko gurutzontzietan ere baita. ocasiones el metro, por ejemplo, como lo hemos visto, Eta metroaren kasuan ere ikusi dugu, ez da? del litoral, que ahí está y siempre habéis aplaudido desde el gobierno municipal. Eta udal gobernutik ikusi dugu beti zer egon den. Gu ze proposatu izan dugu askotan legegintzaldi honetan. Que se estudie el impacto social del turismo de cruceros. Gurutzontzien turismoak gure udalerrian duen eragina aztertzea eta airearen kalitatean duen eragina, uraren eragina baita ere, gure ondartzan duena, baina gobernu taldetik sistematikoki beti atzera botatzen dira eta alderdi popularraren kasuan esango nuke berdin jokatzen duzuela. De nada sirve que vayamos a... Beraz, ez du ezertarako balio, emisio basuko tokiak onastea, gero hau bezalako neurriak baimentzen badira. Con creces las emisiones del tráfico que nos vamos a ahorrar con las zonas de bajas emisiones. ¿De dónde viene todo esto? Eta nondik datorra guztia? Estamos sufriendo Bueno, la mala gestión del puerto deportivo. kirol portuaren kudeaketa desegokia ari gara sufritzen. El desastre que habéis hecho, pues ahora nos Eta coloca en una situación de... honek azken finean egoera ziurgabean jartzen gaitu. que corresponda, ¿no? A la autoridad portuaria. Eta portu agintaritzak iragarriko duenaren menpe gaude, udalak egindako analiziaren menpe. Es imposible recordarlo de tantos... Oso izen ponposoak dituzten erakunden alde.
lehenengo hotel baten kontua izan zen, gero parkin batena, orain ferriak iristea. Beraz, egunero albiste berri badago, eta horregatik desastre bat izan delako orain arte dorin ez dakigun zein norabidetan doan, esan bezala. Kirol portuaren eremuan, bere gertera ez dago prestatuta inbeste trafikorako, ez da turismo trafikorako ere, eta beraz nire taldetik mozio babestuko dugu, eta nola ez dugu nahi gurutzontzien terminala erabiltzea aipatu den zentzuan. Eskerrik asko. Bueno, hoy debatimos una cuestión que afecta Bueno, gaurkoan, zuzenean, gure udalerriari eragiten dion kontu batekin gatoz. Gure taldeak garapen orekatsua defendatzen du. Brittany Ferriesen jarduera logistikoak gure kirol portura ekartzeaz ari garenean, mugikortasuna, kutsadura eta bizikalitatean duen eragina dira horren sinonimo. Eta gure itsasfrontea espazio natural bat, residentziala, turistiko eta kulturala izan behar da, eta ez korridore logistiko bat. Hau azken finean bide segurtasun eta erantzukizun instituzionalen kontu bada. Hori bai uste dugu garrantzitsua dela baita ere, momentu honetan ekartea Bilboko portu agintaritza egiten ari dena masterplan baren lizitazioaren ondorio da. Eta aztertu beharko da horretarako erabili den araudia. Hau da, araudi horren arabera alternatiba desberdinak eta bakoitzaren eragina aztertzen dira. Beraz, momentu honetan ez dago behin betiko proiekturik, ez da erabakirik hartu. Esan bezala, lizitazio fase horren hasiera dugu, eta, proposamenak egin daitezke eta azterlan teknikoak. Gainera, administrazio eskuduna portuko agintaritza da. Hala eta guztiz ere, kezkatuta gaude, jarduera logistikoa areagotuko litzatekelako kasu honetan eta gainera udalerriko bizikalitatean eragina izango lukelako. Hau beti esango dugu horregatik, alderdi sozialistatik ezinbestekoa iruditzen zaigu, azterlanen ondik norakoak ezagutzea, behin betiko posizio bat hartu aurretik. Ez dugu aukera galduko eta argi utziko dugu gure posizio politikoa. Hala, logistika jarduera getxora ekartzea proposatzen badagu, oposizio argia egingo diogu. Hau ez da bateragarria guk gure udalerrirako nahi dugun bizikalitatearekin, baina gaurkoz proposamen hori oraindik ez da existitzen. Eta uste dugu oraindik ezin dugula alarmarik sortu hartu ez diren erabakien inguruan. Horregatik uste dugu Alderdi Popularraren mozioaren kasuan oraindik hasierako fasean dagoela kontu hau eta behin betiko posizio bat hartzen dela oraindik azterlanik aurrean ez dugunean. Gure konpromisoa argia da. Aktiboki defendatuko dugu hiri eredu hau. Eta getxo hori erakiten dioten kontuak aztertu horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Beste norbaitek berriro, bai, Laia handia, zeurea da txanda. Eskerrik asko. Zelaia, ama. Bueno, lehenik eta behin, ados gaude eskatzen danarekin eta bai eskoa boskatuko dugu, baina inundik inora ez dugun hartuko olako gaiak edo zien gaia erabiltzea diskurtso arrazistak goraipatzeko edo horrekin jarraitzeko. Hori esan da, atzidutuk ere ez ditugu ferriak nahi getxo. Besteak beste, horrek ekarriko lukeen kamioi trafikoagatik, segurtasun arezongatik, eta gure kaleek ez dutelako halako presiorik jasateko gaitasunik.
Getxok ez dauka ferri sistema batek eskatzen duen azpiegitura prestatuta, eta ferriak Getxora ekartzea errotik aldatuko luke kaia eta hondartza ingurunea. Horregatik argi daukagu hau ez dara bidea, eta naiz eta jakin ondino azterketak egiten ari direla, edo proiektuak ondino idazten edo pentsatzen ari dela, uste dugu jarrerak mahai gainean jarri behar direla, eta argiak izan behar garela zer pentsatzen dugun, eta ze norabidera jo nahi dugun azaltzeko. Baina hortik aurrera, ezin gara hor geratu. Eztabaida hau ez da, gure usteetan ez da ferrien kontu hutsa. Ferriak ez, baina gainerakoak bai. Eztabaida gure ustez izan behar du portu eredu ari garen eraikitzen Getxon, eta zein muga jartzeko prest gauden herri honen bizigarritasuna babesteko. Orain bestelako jarduera bat planteatzen da, logistikari lotuta dagoena, eta berehala agertzen dira mugak. Muga jarri behar dira, hau ezin da egin, baina hor dago desoreka. Batzuk berehala baztertzen dira, eta beste batzuk inpaktu handia izan arren normaltzat hartzen ditugu, eta ematen dira. Eta azken urteetan ikusi dugu nolako portu eredua garatu den, eta garatzen ari den, eta garatu nahi den, Gurutzaga ontzien bidezko turismo masiboan oinarritutakoa, eta horrek baditu bere ondorioak. Eta pairatzen ari gara, eta errekorrak betetzen ditugun enean, areago, pairatuko ditugu. Kutsadura, espazio publikoaren okupazioa, herria gero eta gehiago kanpoko interesetara egokitzea. Horrelan, zintzoak baldin bagara, ezin dugu eztabaida planteatu soilik kamioiak sartzen diren, ala ez. Galdera da, ze portu nahi dugu Getxorentzat? Eta batez ere, zertarako. Behar duguna da, gure ustez, eztabaida serio bat. Zer jarduera dira bateragarri herri bizigarri batekin, ze turismo eredua sustatu nahi dugu, nola bermatu erabakiak ez direla kanpoko interes ekonomikoen arabera hartzen, jakinda ere, ze badakigu, edozein herrik, neurri batean bere azpiegiturak beste batzuen zerbitzura jartzen dituela. Baina horrek ez du esan nahi, edozein eredu onartu behar dugunik. Gaur egun, portu azpiegitura nagusiak Santurtzin eta Zirbenan daude, eta zentzuzkoa litzateke dagoena baliatzea, eta ez beste eremu batzuk errotik eraldatu. Ez gaude Getxo kamioien korridore logistikoaren alde, baina ez gaude Getxon turismo masibo baten alde ere. Bi kasuetan, herria kanpo zerbitzura jartzen da, eta horrek zuzenean eragiten dio hemen bizi garenon bizikalitateari. Horregatik uste dugu momentua dela eztabaida hau serio hartzeko, eta ez erabaki puntualen bidez erantzuteko. Ez da nahikoa jarduera bati ez esatea, jarraitzen baldin badugu argitu gabe zein dan norabidea. Getxok ezin du jarraitu portuaren edapenaren ondorioak modu pasiboan jasaten. Ez dugu onartzen erabakiak kanpotik etortzea, herriaren egunerokoan duten eragina kontuan hartu gabe, eta ez dugu onartzen eztabaida zatitzea. Gaur ferriak eta bihar beste edozein jarduera, beti logika beraren barruan. Gure ustez beharrezkoa da muga argiak jartzea, baina benetako mugak, bai trafiko astunari dagokionez, baina baita ere turismo masibari dagokionez. Eta betez ere lehentasunak aldatzea. Portua ez da helburu bat berez, tresna bat izan behar du, eta tresna horrek herritarren bizikalitatea hobetu behar du, eta ez okertu. Guretzako hor dago gakoa. Ezin dugu jarraitu turismo masiboaren oinarritutako hauskunde logika berekin. Azken urteetan gurutza ontzien bidez ikusi dugun eredua da hori, jarduera gehiago ekarri portuan ditu eta ondorioak herriak bere gain jartzea. Eskerrik asko. González jauna. Bueno, arratsaldean ya. Bueno, voy a empezar
Hasiko naiz, gauza asko esan dira, baina Benitok esan duenean zentratuko naiz, bestela denbora joan egingo zait, eta burua ere bai. Ideia erraz batekin hasiko naiz. Gaur ez garari, ez proiektu bat, ez erabaki bat, ez tabaidatzen baizik eta hipotesi bat, eta hori politika publikoan ez da abia puntu egokia. Alderdi Popularraren mozioak planteatzen duena da, gaur egun existitzen ez den zerbaiti uoko egitea. Baizik eta aukera baten aurrean jartzen gara. Eta hau ez da iritzi bat. Egia bat da, nahikoa da pleguak, masterplanaren pleguak irakurtzea, dokumentu orientatzailea da, ez arau emailea, eta etorkizuneko jarduera lerroak proposatzen ditu, baina ez ditu zehazten, hau da, alternatibak lantzen ditu eta ez ditu inposatzen. Hor biltzen da diagnostikoa, alternatibak aztertzea, garapena aztertzea, erakundeen partaidetza. Hau da, erakundeen partaidetza hitz egiten dut ze batzuetan iruditzen zait, udal honetako oposizioa eragin imperialista duela udalerri osoan kontuan izan gabe badirela beste agentzia batzuk, beste erakunde batzuk, eskumen esklusiboak dituztela udal lurzoruan. Nahi duzuenean semaforo bat jarriko dugu zeruan, erabakitzeko noiz pasako diren hegazkinak. Beraz, komeni zaigu aztertzea zein den mozio honen arazoa. Alderdi Popularrak iritzia emateaz gain eztabaida itxi nahi du. Gauza bat da udalerriaren eredua babestea, hori guztiok egiten dugu, eredu bat eta beste bat da egoera bat arbuiatzea jakin gabe nondik nora doan. Eta bada beste elementu bat. Portuko agintaritza ari da erabaki batzuk hartzen bere eskumenekoa diren gauzetan. Baina beti lankidetzatik eta ez inposaketatik, eta horixe aztertu behar dugu. Hori da gure testu ingurua. Eta testu inguru horretan, azterlanak gera daitezen eskatzea, ez dagokio. Zerbait behar badugu kontrakoa da, analisi gehiago, informazio gehiago, eta ez gutxiago. Orduan, proposamen bat dagoenean, datuak daudenean, inpaktua, lehenengoak izango gara hori zurrun aztertzen, eta getxoren interesak babesten, baina une honetan hori geroago da, eta ez orain. Horregatik abstenitu egingo gara, eta ez da ekidistantzia baizik eta erantzukizuna da. Ez dugu aurre juzgatu nahi, ez dugu oztopatu nahi lana, eta erabaki nahi dugu, erabaki behar denean eta ez lehenago. Gobernatzea ez da titularrei aurrea hartzea baizik eta erabakiak hartzea oinarrituta eta iruditzen zait Alderdi Popularrak kontrakoa egin duela bere mozioaren azalpenarekin. Eskerrik asko, beste norbaitek, Andrea jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea, eskerrik asko babesa emango diguten kideei, ze ari dira, herrian pentsatzen naiz eta denean ez egon ados. Errespetu guztiz, ez nago PSeren eta EAJaren politikekin ados, ez? Lehenago geldiarazi badazuk, ez dena tokietaz hitz egin dugu. Eta guk esan nahi dugu kentzea, ez? Portu agintaritzak ez dezala planteatu ere egin getxora ekartzea horrelako kargak, ez? Guk hori agertokitik kendu nahi dugu. Eta horregatik jarrera bat izan behar du alkateak, azken aldian alkatea beste gauza batzutan pentsatzen ari da eta ez herriagan.
Orduan, portu agintaritzak erabaki duenean Zierbenarek ona ekartzea, Zierbena beste zerbaitetarako erabil nahi duelako eta kamioiak hemendikan pasa daitezela, hori gero egitea, ondoren egitea, portu agintaritzak erabaki duenean egitea, horrek ez dauka irtenbiderik, eskumendun agintaritzak dagoeneko erabakia hartuta duelako. Orduan, ferriak Zierbenatik Getxora ekarri nahi dituztela eta jakinda ze arazo ekarriko duen horrek, ez da bakarrik trafikoa da, arrapala berria eta egin behar den guztia, erregaiak, hori guztia, honi ona ekartzeko, hori Getxon ez dugu nahi, nik hori ez du nahi Getxon. Sagarrekin ere gauza bera egin behartzen. Nik alegazioak egin nituen. Gure alkateak uko egiten badio bere alderdiari eta portu agintaritzari, hau ez litzateke egingo alkateak bere jarrera finkatu behar du. Gauza bera gertatuko zen, beste gauza batzuekin. Creo que el intento en pleno se posiciona. Hoy se va a posicionar gracias a los compañeros en contra de que se estudie. Gaur, hemen kontra bozkatzen duenak, azterketaren kontra bozkatuko du alkateak, bete beharra du agintaritzari, portu agintaritzari honen berri emateko. Baina, udal hauteskundeen ondoren hau onartu egingo da. Eskerrik asko. Beste norbaitek? González jauna. Yo solamente tres reflexiones. Una, Nik hiru gauza, hau orain geldiarazi behar da. Geldi ditzagun azterlanak eta proposamen interesgarriak niri iruditzen zait alderdi popularrak iritzia eman nahi duela, baina ez duela ulertu nahi, eta gero betiko argudioa. Argudio guztiak kolokan daudenean, alkateari botatzen zaio errua, klasiko bat da. Kamioien trafikoari dagokionez, deskribatzen duzue ikusi izan bazen dute bezala. Baina horrek ez du existitzen oraindik, agertoki hori ez da existitzen, orduan jendea beldurtzen ari zarete prebentzioz edo, nola dei dezakegu hau. Hau migratzaile beteko da eta liskarrak sortuko dituzte eta kamioiak etorriko dira, ez da serioa. Ezin dira gauzak horrela planteatu. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gera, beraz, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak ez daude. Abstentzioak PSE eta PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste, 30. puntura pasatuko ginateke, EH Bildu taldearen mozioa etxez-etxeko laguntza zerbitzua publikoan eskaintzeko aukera aztertzeari buruzkoa. Bai, Larrakoetxe Andrea. Azken urteotan gero eta agerikoagoa da zaintza sistemak bizi duen krisia. Gizartearen egitura demografikoa aldatzen ari da. Biztanleria gero eta azarragoa da. Mendekotasun indizea handitzen ari da. Familia ereduak anitzagoak dira, eta emakumeen lan merkaturatzeak ere eragin zuzena izan du historikoki etxe barruan antolatu izan diren zaintza lanetan. Testuinguru horretan, gero eta nabarmenagoa da, gaur egungo zaintza ereduak ez dituela gizartearen behar guztiak asetzen. Feminismotik, aspalditik salatzen ari den bezala, zaintza lanak funtsezkoak dira bizitza sostengatzeko. Baina historian zehar gutxi baloratuak izan dira eta gehienetan esparru pribatura mugatu dira. Horrek ondorio argiak izan ditu. Alde batetik, familiek bere gain hartu behar izan dituzte askotan zaintza lanak.
Eta bestetik, sektore oso feminizatua den lan eremu batean baldintza prekarioak nagusitu dira sarritan. Testuinguru horretan, etxez-etxeko laguntza zerbitzua gure mendekotasuna hartatzeko sistemaren oinarrietako bat da. Funtsezko zerbitzu publikoa da, mendekotasun egoeran dauden pertsonen autonomia sustatzeko eta pertsona horiek ahalik eta denbora gehien beren etxean eta komunitatean bizitzen jarrai dezaten ahalbidetzeko. Zerbitzu honen bidez, langile espezializatuek eguneroko bizitzako oinarrizko jardueretan laguntza eskaintzen diete pertsona askori, adinekoei, mendekotasun egoeran dauden pertsonei eta haien familiei. Hala ere, zaintza lanen antolaketa orokorrari buruzko eztabaida gero eta zabalagoa da, eta gero eta gehiago planteatzen da zaintzak eskubide kolektibo gisa ulertu behar direla. Horrek eskatzen du administrazio publikoek rol aktiboagoa hartzea zaintza sistemaren antolaketan. Horregatik, gero eta gehiago ari da planteatzen zaintza ereduen publifikazioan sakontzea, eta publifikazio hutsetik harago eredu publiko komunitarioak garatzea. Eredu horietan, administrazio publikoek ez ezik, zerbitzuko langileek, erabiltzaileek eta komunitateak ere parte hartzen dute zerbitzuen diseinuan eta kudeaketan. Bestalde, gure herrian ere, zaintzarako beharrak gero eta handiagoak dira. Biztanleriaren zahartzeak eta mendekotasun egoeran dauden pertsonen kopuruak gora egiten jarraitzen dute. Eta horrek ezinbestean eskatzen du etorkizunari begirako gogo eta sakona egitea zaintza zerbitzuen antolaketari buruz. Kontuan hartu behar da gainera, etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren egungo kontratua 2025ko apirilean sinatu zela eta gehienez 2 urteko iraupena izango duela. Horren bestez, kontratuaren indarraldian bertan badago denbora nahikoa etorkizunari begirako azterketa sakona egiteko, zerbitzuaren kudeaketa ereduari buruzko gogo eta egiteko eta balizko alternatibak aztertzeko. Horregatik, beharrezkoa da etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren egungo eredua aztertzea eta baloratzea ia posible eta egokia litzatekeen zerbitzu hau modu publikoago batean eskaintzeko aukerak aztertzea. Beti ere zerbitzuaren kalitatea, erabiltzaileen ongizatea eta langileen lan baldintzak hobetzeko helburuarekin. Horren bestez, honako akordio proposamena egiten diogu udalbatza honi. Udalak azterlan bat egitea etxez-etxeko laguntza zerbitzua era publikoan eskaintzeko aukerak aztertzeko, kudeak eta eredu publiko edo publiko komunitario baterantz aurrera egiteko aukerak baloratuz. Azterlan horretan kontuan hartzea besteak beste, zerbitzuaren egungo egoera eta beharrak, zerbitzuaren kalitatea eta estaldura hobetzeko aukerak, langileen lan baldintzen hobekuntza, erabiltzaileen eta haien familien beharrak, beste udalerri batzuetan garatutako kudeak eta eredu publiko edo publiko komunitarioen esperientziak. Pentsara. Bai. Gaur ekartzen dugun mozio honek galdera simple baina garrantzitsu bati erantzun nahi dio. Nola antolatu behar eta nahi ditugu zaintza gure herrian etorkizunera begira. Izan ere, gero eta agerikoagoa da gaur egungo eredua ez dela nahikoa. Biztanleria biztan da sartzen ari da, mendekotasun egoeran dauden pertsonen kopurua handitzen ari da, eta familia egiturak ere aldatu egin dira. Testuinguru horretan, zaintzak ezin dira gehiago ulertu familia barruko kontu pribatu gisa. Zaintzak eskubide eta erantzukizun kolektibo bat dira. Etxez-etxeko laguntza zerbitzua sistema horren oinarrietako bat da. Funtsezko zerbitzu publikoa, eta bere bidez pertsona askok beren etxean bizitzen jarraitu dezakete duintasunez. Horregatik, zerbitzu honen inguruko erabakiak ez dira tekniko hutsak, eredu sozial baten inguruko erabakiak dira. Eta mozio honen bidez ez dugu esaten zerbitzua berehala publifikatu behar denik. Ez litzateke gainera posible izango, ez da egokia ere. Esaten duguna da zerbait oinarrizkoa. Aztertu dezagun aukera, publifikatzearen aukera hori seriotasunez. Are gehiago, badago testuinguru egokia momentu honetan horretarako. Esan bezala egungo kontratua 2025ko apirilean sinatu zen eta gehienez 2 urteko iraupena izango du barkatu. Horrek esan nahi du denbora badagoela azterketa bat egiten hasteko behintzat, presari gabe, baina norabide bat markatzen hasteko. Eta zergatik esaten dugu dela garrantzitsua azterketa hori? Arrazoi ezberdinengatik. Lehenik eta behin zerbitzuaren kalitatea bermatzeko eta hobetzeko.
Zaintza ez da edozein zerbitzu, esan bezala, pertsonen bizitzarekin, duintasunarekin eta ongizatearekin zuzenean lotuta dago. Bigarrenik, langileen lan baldintzak hobetzeko. Esan bezala denok dakigu sektore hau oso feminizatua jarraitzen duela izaten, eta askotan baldintza prekarioetan oinarritu dela eta jarraitzen dela oinarritzen. Beraz, zerbitzu publiko batek ezin du prekarietatean oinarritu. Hirugarrenik, iruditzen zaigu ikuspegi estrategiko bat izateko baliagarria izan daitekeela. Ezin dugu kontratutik kontratura joan etorkizunera begiratu gabe. Zaintza sistema berri bat eraiki nahi badugu, horrek planifikazioa eskatzen du. Eta laugarrenik, eredu publiko komunitario baterantz urratsak emateko aukera baloratzeko. Hau da, administrazioak lidergoa hartzea, baina aldi berean langileen, erabiltzaileen eta komunitatearen ahotsa txertatzea. Beraz, zaintza sistema publiko komunitario baten norabiderantz borondate politikoa eskatzen dugu mozio honekin. Eskerrik asko, beste norbaitek? Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Mozioak dioen bezala, SADak, etxeretzeko laguntza zerbitzua, zutabe oinarrizkoa da gure egungo zaintza sisteman. Eta udal eskumen edo kompetentzia garrantzitsuenetako bat da. Baina teknizismo ez harago, nahi dugu gure zaharrak edo mendeko pertsonak formula horren bitartez zaintzea. Horregatik ezinbestekotzat jotzen dugu eta horrela ezinbestekoa da profesionalei ere baldintza egokiak bermatzea. Gehienetan emakumeak izaten dira. Aurrekariak ez dira ona guztiok gogoratzen ditugu SADen langileen grebak 2022 eta 2023 urteetan. Greba horiek asko luzatu ziren, beraien hitzarmena izozuta egontzena eguneratu arte. Denbora tarte horretan, udalak aritu ginen kontratuen iraupena luzatzen, baina soldatak berdin-berdin jarraitzen zuten. Eta hori enpresen onurarako kontratazioa zituzten. Zerbitzu publiko oso orok, udalaren mende badago, zuzenean eskaini behar da. Hau da, etengabeko kontrataziorik gabe ze horiek okertu egiten dute zerbitzua, fakturarea gotu eta kontrol gaitasuna ere murriztu egiten dute. Zentzu horretan, mozioaren alde bozkatuko dugu, baina lehenengo puntuaren idazketa beste modu batera egingo genuke. Ez dugu uste azterketa bat egin beharko genukeenik SADaren zerbitzuak publikoki eskaintzeko. Iruditzen zaigulako bai ala bai publiko eskaini behar ditugula. Azterketa egin beharko litzateke ehuneko publikoa den modelo bateranzko transizioa antolatzeko. Ikusteko nola antolatu zerbitzua, horretarako egin beharko litzateke azterketa. Langilei dagokienez, kontrolari eta abar. Bueno, hoy debatimos una cuestión muy relevante. Gauza oso garrantzitsu bat dugu gaur mahai gainean. Etxezetzeko laguntza ezinbesteko zerbitzua da sistema publikoan eta gainea sistema publikoaren zaintza sistemaren zutabeetako bat da. EH Bilduk mahai gainean jarri duenarekin ados gaude, zaintzen krisi batean gaude, baina irtenbidearekin ez gaude ados eta esango dugu zergatik. Lehenik eta behin argi utzi nahi dugu zuzeneko kudeaketa aukera legezkoa dela, legitimoa, baina Euskadiko udalerri guztietan erandion izan ezik, kontratazioen bidez egiten da, eta Bermeon eredu mistoa dute. Eta kasu horiek aztertu beharko genituzke ikusteko ze zaila den alako proposatzen ari den eredua. Baina eztabaida ez dugu moztu nahi, iruditzen zaigu ulertzekoa dela alako eztabaida bat izatea, ez? Hemen mahai gainean daude
lan baldintzak, erantzukizun publikoa, zerbitzuaren kalitatea, publifikatzea hitz egiten ari garenean, iruditzen zaigu ezin dugula eztabaida sinplifikatu. Zerbitzuaren kalitatea ez dago bakarrik langileen funtzionario izaeraren mende. Benetako erronka hemen administrazioetan, zaintza zerbitzu honekin lotuta da, nola bermatu kalitatezko zaintza sistema publiko bat, unibertsala, baterako ordainketa progresiboa izango duena, ze hor dago zahartzearen erronka, mendetasuneko pertsonen gero eta erronka hori ere, eta nola bermatu arreta. Orduan, erronka hori da erronka oso anitza da. Zaintzez hitz egiten dugunean ikuspegi tekniko batetik egin behar dugu, ez? Zaintzen diamanteaz ari gara. Hor erantzukizuna partekatua da, administrazio publikoaren, noski, sistema publikoaren alde gaude. Sada da tresna nagusia, baina badago familien erantzukizuna, baterako erantzukizuna. Ez dadin zaintza guztia emakumen bizkarren gainean erori, hori gertatzen bai da, erantzun komunitario bat eman behar zaio, eta enpresa sarea ere garrantzitsua da. Normalean gainera, konpromisoz eta profesionaltasunez ematen dute zerbitzu hori. Hemen nabardura bat, komunitateaz hitz egitea ez da zaintzak informalitatera eramatea, ez borondate onera, edo voluntariotzaren gainean ustea. Zaintzek profesionaltasuna, jarraitutasuna eta kalitatea eskatzen dute. Orduan komunitarioak ez du publikoa ordezkatzen, osatu egiten du. Zaintzen duen hiri batez hitz egiten dugunean, ari gara hitz egiten, erakunde publikoak eta hirugarren sektoreak batera lan egiten duten sistema bat, tresmanak eskainiz, herritarrak ahalik eta autonomoen izan daitezen. Eta hori egiten ari gara, getxon egiten ari gara eta hazten ari gara. Ari gara mendetasunaren aldeko lana egiten, zahartze aktiboaren aldekoa, nahigabeko bakardadea gainditzekoa, prebentzioa lantzen dugu, gizarte ekintzako espazioak indartzen ditugu, beti ere hirugarren sektorearen eskutik edo beraiek aintzat hartuta. Prebentzio lana egiten ari gara, RKN eta baita ere pulean hor dinamizazio zerbitzua areatuko dugu. Pleguekin gaude, gizarte zerbitzuetan tutoretzapeko apartamentoak ditugu, eguneko arreta eta baita zerbitzuak erabat zabalduta ditugu hor, gizarte zerbitzuen zorroa hor dago. Lanean ari gara plaza gehiago jartzeko eta ari gara indartzen detekzio sistema eta akonpainamendu sistema alarma gailuei esker. Milaka pertsona bizi baitira bakarrik beren etxeetan. Orduan erantzun publikoa ematen ari gara pertsonen beharrei, beraien bilakaeraren arabera, prebentzioa egiten dugu, baita interbentzio intentsiboa ere. Eta erronka da nola bermatu zaintza horiek. Arretanen kontinuo hori eta erakundeen arteko lankidetza hori. Hor dago erronka. Beste norbaitek, González del Valle Andrea. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate Andrea. Hemen zerbitzuari buruzko proposamen bat eztabaidatzen ari gara. Azterlan hutsa dela esan nahi du, baina nahi dute udal zerbitzu bat bilakatu, eta gauza bat argi utzi nahi dut, guztiok dakigu, edo ados gaude, zerbitzu hau funtsezkoa dela, adineko pertsonak, mendekoak eta laguntza behar duten familiak hartatzen ditu. Eta horrexegatik, oso erantzukizun handia da, eta erabakiak ere erantzukizunez hartu behar ditugu.
esan beharra dago baita ere argi zerbitzua ez dela ari funtzionatu beharko luken bezala. Kexak daude, arazoak daude eta hobetzeko tartea ere badago, baina kezkagarria da udal gobernuak ez duela egin behartzuena gabezia horiek zuzentzeko. Noski administrazioak aktiboago izan behar duela. Huts egiten duena ez da eredua baizik eta administrazioa, hor dago gakoa. Zerbitzuak ez badu ondo funtzionatzen, lehenik eta behin hobeto kudeatu behar da, ez da sistema goitik bera aldatu behar. Konpondu behar da huts egiten ari dena. Gaur getxoko zerbitzuak 2.300.000 euro urtean inguruko zuzkidura batekin funtzionatzen du. Eta hilean 200 pertsona hartatzen ditu gutxienez. Galdera da. Funtzionamendu hobetu daiteke? Kalitate gehiago eskatu da? Egia da ez dela egin erabakimenez edo ez dela egin. Alderdi ekonomikotik publifikatzea ez da doan. Horrek esan nahi du udalak kostu guztiak ordaindu beharko lituzkela, soldatak, bajak, ordezkatzenak eta horrela beste 11. Eta arrisku guztiak ere bere gain. Gaur egun kostu kontrolatua dena gastu finko izango litzateke eta askoz ere zurrunagoa gainera, beste gauza garrantzitsu bat galduko genuke lehiakortasuna enpresaek orain lehiatu egiten dira zerbitzua hobeto eskaintzeko zuzeneko kudeaketa izan ez gero hori desagertu egingo litzateke eta kostuak gora eginez gero badakigu nondik ateratzen den hori udal aurrekontutik, hau da aurrekontu txikiagoa getxoko beste alderdi batzuentzat. Egiturazko gastu finko bilakatzen ari gara, baina bada zerbait mozio honek onartzen ez duena. Badago bide bat zerbitzua hobetzeko. Alderdi Popularrarekin eginiko aurrekontu akordiari esker, udal honek partida espezifiko bat jarri du ikusteko nola hobetu, edo aztertzeko nola hobetu etxez etxeko laguntza hori. Hau da, azterlana martxan da. Azterlan serioa da, irekia da, eta ez dauka aurreiritzi ideologikorik. Ez daukagu zertan bultzatu, ondorio bakar baterantz egiten duen mozio bat. Garrantzitsuena ez da nork ematen duen zerbitzua, baizik eta funtzionatzea zerbitzu horrek ondo funtzionatzea. Ez dago punturik mozioan esaten duenik, erantzen duenik, ze abantaila dituen municipalizazio honek. Labur esan da, eskatzen digute egitura asko aldaketa bat egitea, baina datu ekonomikorik eman gabe eta garantiarik eman gabe, bermerik eman gabe. Seguru dagoena da, kostua handiagoa izango litzatekeela. Eta iruditzen zaigu getxok ez dituela esperimentuak behar alako zerbitzu sentsiblean behar du kudeak eta zorrostasuna eta emaitzak horregatik kontra bozkatuko dugu. Ez dugulako nahi zerbitzua hobetzea, baizik eta uste dugulako hau ez dela bidea, eskerrik asko. Eskerrik asko. Mostajo jauna. Bai, egun ondan hori. Eskerrik asko Alkate Anderea eta eskerrik asko EH Bilduren udal taldeari gai hau mahai gainean jartzearren. Zalantza barik egunerokotasunean daukagun gai bat da zaintzena eta batez ere etxez etxeko zerbitzuko zaintza dena. Arretaz irakurri dugu, zerbitzuaren aparkatu. Arretaz irakurri dugu zuen proposamena, baina muinean uste dut, edo neurri handi batean behintzat plazaratzen duzuena eztabaidatu izan dugula arestian bai Getxo Kirolak eta bai Getxo Kulturako arteskaritza batzordeetan zerbitzuen kontratazioen inguruan. Uste dut muinean plazaratzen duzuena berdina dela. Kasu honetan etxez etxeko zerbitzuan planteatzen duzue gaia. Azken finean egiten duzuena da, zalantzan jartzen duzue, sistema zelakoa izan beharko litzateke. Eta hori gaurkoan ekartzen duzue kamuflatuta ikerketa edo azterketa baten barnean. Gure ardurak ordea beste batzuk dira. Gure ardura da zelan ematen dugun zerbitzua, egunerokoan, eta ematen dugun sistema ona den. Guk
horrela uste dugu. Pese a lo que diga el Partido Popular, que todo... Alderdi popularrak esan arren dena gaizki egiten dugula, beti esaten duzue, eta nik ja ezin du serio hartu, baina bueno guk uste duguna dela, eta horrek garamatza lanean jarraitzera. Eta hobekuntzak egiten jarraitzera zerbaitek funtzionatzen ez duenean guk uste bezala. Gaur egun daukagun gizarte zerbitzu publikoen sistema ona dela eta batez ere eskuragarria dela behar duten pertsona ororentzat. Ze ematen du daukagun sistema ez dela publikoa eta Alderdi Sozialistako lankideak esan duen bezala bada. Gure helburua hori da, menpekotasuna duten pertsonei zerbitzu ona ematea. Eztabaida ideologiko zurrunetan erori barik, publikoa eta pribatuaren artean. Udalak bere eskumena eraginkorki jardutea da gure ardura eta zaintzak modurik onenean ematea. El objetivo es garantizar una buena... Helburua da, arreta ona ematea mendekotasuna duten pertsonei zaintza on bat modu publikoan, hornitzailearen natura juridikoari erreparatu gabe eta gainera lankidetzarekin hobeto egokitu ahal gaitezke gero eta handiagoa den eskaera honetan. Euskadin hainbat eta hainbat erakunde daude, hirugarren sektorekoak eta lan handia egindakoa dira sektore honetan. Hala, badakite nola eskaini kalitatezko zerbitzu hau. Uste dugu ituntze bidez jardutea positiboa dela eta zentzu horretan Euskadik badu eredu propio arrakastatsu bat, gure udalerrian bertan ere ikus dezakegun. Bildurekin zaintza lanak bere bizikoak direla eta feminismotik esaten den bezala gure gizartearen oinarria eta isilpekoa gainera izan direla. Aitortzen dugu mozioan esaten duzuena, eskaria hor dago. Eta hor egongo da, demografia hor dagoelako. Ante el aumento de personas mayores y dependientes, que irá incrementándose en los próximos años, debemos actuar con responsabilidad. Arduraz jardun behar dugu eta epe luzerako sostenigarritasun ikuspegi baten gure ereduak malgutasuna ematen digu errealitate batzu aurre egiteko, ahalik eta azkarren eskaintzeko zerbitzu hau. Gainetik eta birrantolaketarako gaitasunarekin. Ze bestela, zer gertatuko litzaiguke eskaria txikiagotzen denean? Zer egingo genuke sortutako azpiegitura publiko horrekin? Aipatzen duzuen azterketaren arira, ya se están haciendo análisis y mejoras. Bai, analiziak eta hobekuntzak egiten ari gara egungo zerbitzuan eta benetako erronka ez da eredua bera, baizik eta nola eutsi aldiogun gero eta eskaera handiagoari. Kostea ere gorantza baitoa. Eta horretan lanean ari gara modu serioan. Eta berriro diot, hau egiten dugu zerbitzu ona emateari utzi gabe. Publikoa den hori bermatuz, planifikazioarekin eta zerbitzua ondo eskaintzen dela bermatuz. Getxon bizi diren eta mendekotasun egoeran dauden pertsonek, udalaren eta zerbitzu publikoen babesa izaten jarrai dezaten merezi duten duintasunarekin. Eskerrik asko. Asko, beste norbaitek? Itzen duzu? Bai. Berko etxe Andrea. Kamuflatuta ez. Argi eta garbi zalantzan jartzen dugu eredua. Eta kontu ideologikoa da, bai. Gure eredua edo guretzat komenigarriena eta justuena izango litzateken eredua zaintza sistema publiko komunitario bat delako. Eta hor, bai, matiz ideologikoak daude, argi eta garbi. Beraz, eztabaidaren oinarria bada ideologikoa. Muinean planteatzen duguna eredu aldaketa bat da. Eta horretan oinarritzen da. Zerbitzu publikoak eta publifikatuek bermeak eskaintzen dituztelako. Langileen eskubideen aldetik, erabiltzaileen aldetik, eta orokorrean zerbitzuaren antolaketaren aldetik. Ez dugula adierazten ze onura ekar dezaken honek. Bueno, uste dut lau aipatu ditu dela, gehiago egon daitezke. Baina, laburbiltzearren, zerbitzuaren kalitatea bermatzeko eta hobetzeko. Langileen lan baldintzak hobetzeko.
ikuspegi estrategiko bat izateko zaintza sistemaren antolaketari dagokionez. Eredu publiko komunitario baterantz urratsak emateko. Guretzat positiboa dena, noski. Orduan, hemen ikusten duguna da, aurreko mozioan ferrien inguruan aritu garela, aipatuz, proiektuaren inguruan ikerketa bat egingo dela, azterketa prozesuan dagoela eta beraz ezin dela ondoriorik atera. Eta hor bai onartzen dugu azterketak egin behar direla, baina zaintzetan hau denean bizitzak sostengatzeko, guztion bizitzak sostengatzeko elementu zentraletako bat, ez gaude prest ikusteko zenolako hobekuntzak eman daitezken gure sisteman. Lehenengo albistea da, jasotzen duguna, sistema honen inguruan, birpentsaketa bat egiten ari direnak eta ez daukagu inolako berririk horren inguruan, beraz, zalantzan jartzen dugu hori ere. Hemen, esan bezala, proposatzen duguna eredu aldaketa bat da. Eta ez dugu aipatu inolaz ere voluntarismoan erortzeko aipamen hori. Guk esaten duguna da, sistema hau publifikatzea eta horrek bultzatuko duela eredu publiko komunitario bateranzko bide bat abiatzea. Inolaz ere, zaintza lanak erori behar direnik, bolondrezen bizkar gainean, area gutxiago izan garenean emakumeak hau guztia sostengatu dugunak. Eta privatizazioak egiten duena da, langileen baldintzak okertu eta erabiltzaileen baldintzak okertu. Eta hitzarmenen menpe egoteak hori da suposatzen duena. Orduan, ados gaude Elkarrekin Podemosek egindako lehenengo aipamenarekin, azterketa tekniko bat planteatzen dugu hemen, baina argi eta garbi borondate politiko bat egon behar da, eta horregatik aipatzen duen ere kontu ideologiko bat badela. Gure asmoa argia da, zaintza sistema publiko eta komunitarioaren bidean pausoak eman behar ditugu, eta horrek bermatuko ditu kalitatezko zerbitzuak eman alizatea. Beste norbaitek, Díaz Andrea. Bueno, ez gara ezer egin gabe geratu. Izan ere hau da udalerronka handietako bat. Arreta handiz lantzen dugu. Eta askotan esan arren, zaintzerako sistema publiko bat daukagu ikuspegi komunitaria duena teoriala da. Goazen ba ikustera non dagoen erronka alde teknikotik. Ez gara kontu garrantzitsu bat saritu. Lehen mailako arreta daukagu eta gapak egiten dira mendekotasun mailaren arabera transitatzen ari diren pertsonen artean. Eta hori oso serioa da. Lanean jarraitu behar dugu espazio sozio-sanitarioa areagotzeko. Osasun arloarekin koordinatuz. Era berean argi eta garbi hitz egin behar dugu zerbitzu baten jasangarritasunaren inguruan. Beharri izan agora egin du, baina funts publikoak ez. Hoie dira erronka handiak. Zerbitzu hau oso sensiblea da. Udalerri guztietan zat hau inkapazitate temporal askoren ondorio da. Emakumeen kasuan batez ere hoiek ematen dutelako zerbitzua. Lana fisikoki oso exigentea delako. Eta beraz, ordezkapenak egin behar izaten dira etengabe. Zergatik etengabe? Erabiltzaileek ezin dutelako zain egon. Zerbitzu hori berehala eman behar da, eta realistak ere izan behar gara, ez da? Egungo lan malgutasunak bermatzen du erantzun azkarragoa ematea. Herri administrazioak emandako erantzun denborarekin alderatuta, eta horixe, hala da. Eta egia da, eta eskaintzen ari garen zerbitzuak bide batez EAE-osan bi bakarri dira, arazo larriak dituzte egoera hau kudeatzeko eta planteatu beharko dugu baita ere, eta hau ez da aipatzen, zer gertatuko litzateken zerbitzu hau eskaintzen urtea daramatzaten pertsonekin, subrogazio bidez. Oie, gure erabiltzaileekin ere harreman badute, eta eredu aldaketa batean ez lirateken kajatuko. Gainera, momentu honetan, zerbitzua asko hasi da, azken hilabeteetan kontratu ehuneko 20 handitu behar izan dugu, maksimoa. 2 milioi terditik 3 milioi eurora pasatu gara, ehuneko 15 gehiago hasi delako erabiltzaile kopurua. Eta gehiago direlako mendekotasuna okertzen zaien pertsonak. Eta hain zuzen ere da azterlan tekniko bat enkargatu dugu, hau guztia aztertzeko.
kopago sistemak eta abar aztertzeko eta alternatiba batzuk lortzeko unibertsitatea, progresibitate justua, ekitatea, jasangarrena guztiak lortzeko inor kanpoan utzi gabe eta batez ere pertsonarik zaurgarrienak. Hori da arduraz jardutea badakigu zerari garen egiten, zorroztasun teknikotik eta ezagutzak diur dugu eta harremanetan gaude eragile guztiekin, enpresekin eta erabiltzaiekin nola ez zerbitzu hau hobetzeko, jada kalitatezkoa den zerbitzu hau. Benetan espero dugu gainerako zerbitzuak horren onak izatea. Bozketara, bai. González del Valle, Andrea. Muchas gracias. Nik uste dut Mostajo jaunak ez nahuela ondo ulertu edo ni ez naizela ondo espresatu. Nik ez dut inolaz ere eredu aldaketarik eskatuz. Alderdi Popularrak ez du eskatu, bai eskatu du zorroztasun handiagoa eta kontrol handiagoa zerbitzuenetan. Bestalde, zerbitzu publiko bat izango balitz, horrek behartuko lituzke auxiliarrak hartu eta udalak hori guztia ordaintzera bestalde. Bai, beharko genuke langile gehiago kontratatzea. Eta hori motela da eta oso garestia. Kanpoko zerbitzu bat egongo balitz ez litzateke hori gertatuko, hori da kontua, eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek? Mostajo jauna. Sí, brevemente. Yo en ningún momento he dicho que el Partido Popular quiera... Nik ez dut esan Alderdi Popularrak eredu aldatu nahi duenik EH Bilduri egin diote referentzia. Nik esan dudana da, Alderdi Popularrak behin eta berriro dioela dena txarto dagoela. Udalonek egiten duena gaizki dagoela eta ez nator bat horrekin. Beste zer ez. Ez dut beste zer esan. Eta bai, kontu ideologikoa da. Kamuflatuarena, ze azken finean debate hau behin eta berriro izan dugu, kasu honetan da etxezetxeko zerbitzuarekin, beste batzutan izan da, beste udaleko beste zerbitzu batzuekin. Aipatu dituzu bermeak ustez, nik uste dut Alderdi Sozialistak ondo azaldu duela sei zailtasun izan ditzazken ereduaren publifikazioak, baina erantzun ez duzuena da bideragarritasuna. Zelan mantenduko dugu sistema bat, etorkizunean orain egia da demanda handituko dela, baina demanda hori urritzen denean zer da egingo dena. Eta amaitzeko, esaldi batekin amaitu nahi dut. Eta egia da, oposizioan zaudenean defendatzen duzula ikuspegi filosofikoa dela. Ez dugu guk defendatzen azpikontratazioa, baina ikuspegi filosofiko horretatik kudeaketara pasatzen zarenean lehentasunak badaude. Esaldi hau, esan zuen Hondarribiko alkateak, EH Bildu babestu zuen alkatea. Honekin zer esan nahi dut? Ados, egon gaitezke edo ez, eredu publikoan, eta baina kudeaketa egiten denean, bideragarritasuna eta sistemaren sostengarritasuna kontuan izan behar dugu, eta guk horretan jardu nahi dugu, sistemaren kalitateari eta publiko izateari utzi barik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste, 31. puntura pasatuko ginateke EH Bildu taldearen mozioa atxilotuen jatorriagatiko datuak emateari buruzkoa. Zeinek defendatzen du, Rodríguez jauna. Segurtasuna eta segurtasun pertzepzioa herri erronka dira ezbairik gabe. Estrategia partekatuak ezinbesteko dituztenak. Auzi hauek gainera, konplexuak eta delikatuak izanagatik, sakontasuna eta zorroztasuna behar dituzte. Eta urrats bakoitza tentuz eta gehiengoen babetzarekin ematea.
Urtarrileko herritargoko batzordean bertoko presidenteak adierazi zuen Getxoko udaltzaingoak herrizango sailak esaten ziena egingo zuela, eta herrizango sailak atxilotutakoen jatorria argitaratzeko esaten bazien, hala egingo zutela. Eta hala gertatu da. Udaltzaingoak egindako azken memorian delituak egindako pertsonen jatorria argitaratu eginda. Azken hamarkadetan, segurtasunari dagokion politika informatiboarekiko kontsentsu zabala izan da gure herrian. Atxilotuen eta identifikatuen jatorri publikoa egiteak aipatu kontsentsu politiko eta soziala uzten du. Aditu askoren arabera, jatorria jakiteak gutxi laguntzen du delitu baten zergaitia azaltzen, bestelako faktore sozioekonomiko batzuen ondoan. Aldiz, delitua egin duenaren jatorri publikoa egiteak pertzepzio publikoan modu negatiboan eragin dezakela diote kolektibo migratuekin lanean diharduten elkarteek, joera konkretuetatik kolektibo osoak susmagarri giza hautematea ekar baitezake. Bestalde, arrisku horiek hartzea justifikatu lezakeen segurtasun arrazoia objektiborik ez dago. Atxilotuen jatorri publikoa egiteak ezbaitu getxostarren segurtasunean hobekuntzarik ekarriko. Horregatik guztiagatik, azken hamarkadetako kontzentzura itzuli behar dugu ahalik eta azkarren. Herrizango sailaren argudioa gardentasuna da, baina hori aitzakia besterik ez da. Herrizango sailaren erabakiak men egiten dio ultraeskuina eta arrazakeria inposatutako markoei eta horren kontra borroka egin behar da. Hori horrela, honako akordio proposamena egiten diogu udalbatza honi. Bat, udaltzaingoaren memorian, delitugileen eta atxilotuen jatorria ez dezala argitaratu. Bi, udaltzaingoak argitaratzen dituen prentza horretan edo edozein komunikazioetan delitugileen edota atxilotuen jatorria ez dezala argitaratu. Eta hiru, udaltzaingoak eta udaltzerbitzu guztiek arrazakeria eta xenofobiaren kontrako politiketan sakondu dezatela eta elkarbizitza zapuzten duten gaitzoien kontra tinko egin dezatela ultra eskuinaren eta arrazestien markoak erosi gabe. Defentsa arrazagot. Nik egingo nuken lehenengo galdera da, zertan laguntzen dio jendeari eta elkarbizitzari atxilotutakoen jatorria jakitea. Hori da, agian egin behar dugun lehenengo galdera. Eta orain arte galdera horri eman zaion erantzuna faltsua da, gardentasuna aipatu da. Gardentasuna non eta baita ere udaletxoan eta maia hori beste kontua da. Baina beste galdera bat ere badago, nahiko esanguratzu da. Eta da, zer adierazten du atxilotutakoen jatorria jakinaraztea. Eta hor dago oinarria eta gakoa, gure ustez erantzun kezkagarria daukana. Lehenengo irakurketa da EAJak ontzat ematen dituela delituak eta immigrazioa lotzea. Edo bestera batera esan da. EAJak erabat erosi duela PP eta Voxen markoa, diskurtso faltsua, muturrekoa eta gorrotoz betetakoa. Bigen Zubiriaren erabakia etzen bere erabakia izan. Argi dago, EAJaren erabakia dela. Eta diskurtso horren nondik norakoa beste adierazpen batzuetan ere ikusi izan ditugu. Hartutako erabakia elkarbizitzaren kontra doa. Kultur aniztasunari esia jartzen dizkio eta xenofobia eta arrazismoari auspoa ematen die. Pertsonen jaioterriak ez du baldintzatzen delituak egiteko potentzializatea. Ez hemen, ez inon. Segurtasuna areagotzeko edo segurtasun pertzepzioa areagotzeko badago beste bide bat eta elkarbizitza hobetzea. Pertsonen egoera sozioekonomika hobetu, pertsonen arteko desberdintasunak arindu, kultura eta jatorri desberdinetatik datozen pertsonengatik jaso eta ikas dezakeguna gozatu eta gure burua aberaztu eta gure kulturaren parte egin gizarte osoari. Jatorriak berez, beste inolako daturik gabe, ez du ezerbitz esaten, soilik adierazten ditu jatorria azpimarratzen duenaren kezka, beldurrak eta xenofobia. Porque la gente, como... Izan ere, jentea ez da jaiotzen den lekukoa, bizitzara bakitzen den tokikoa, baizik. Eta jendearen jatorriaz kezkatzen den hori beldur da, xenofobiaz diardu. Eta gardentasunerako deia behin eta berriro egin dena faltsua da. Ez da existitzen gardentasun hori. Eta ultraeskuinaren buloak desmuntatzen hori ere faltsua da, hemen ikusi dugu osoko bilkura honetan bertan alderdi popularraren mozio bat egon delako,
komisaria bat eskatzen San Nikolasen eta gobernuko, EAJ-ko ordezkaria berak esan du alderdi popularrak eskuinak manipulatu egiten dituela datuak. Eskuinari berdin zaizkio datuak, diskurtso faltsui berdin zaizkie datuak, bulo dira. Beraz, gardentasunako deia faltsua da, baina faltsutasun hori ikusteko ikusi zer nolako banaketa geografikoa egiten den. Hemen ez da aleatorioki egiten banaketa, Afrika bitan banatzen da, Magreb eta gainerakoak. Ean guztiok identifikazioen Magreba. Beraz, Magreba da gainerakoa, Egiptotik Hego Afrikara, Angolatik Madagaskarrera, berdin dio. Eta Latinoamerika kontzeptu kultural batean, bere izten da. Eta ez dakiz badakizuen zer den Latinoamerika, ni begiratu egin behar izan nuen. Brasil, Haitil eta Guayana Frantsesa Latinoamerika dira, norbaitek esate du edo Surinam. Edo Barbados. Beraz, gardentasuna eskatzen bada, datuak benetakoak izan beharko dira, orduan ni jakin nahi dut, delituak egite dituzten pertsona hauek Getxon edo Hernanin jaio diren, Madrilen edo Peralejos de las Truchas, hori ze da gardentasuna. Eta ez esatea Europar batasuna, gainerakoa, Asia, Israeletik Japoneraino, denak totu revolutun batean sartu, Ozeania, hau ezin da ulertu. Eta zuk zeuk esan duzu, Keltxe. Eskuina datua manipulatzen ditu, datu asko eman arren. Xenofobia uspatzen ari zarete, eta arrazakeria baita ere. Eta hartutako erabakiaren kontra doa, ez dakit hemen hartu duzuen alderdiak esan da, Bilboko udalak bestelako erabaki hartu zuelako. Erabaki honek ez du inolako laguntzarik suposatzen elkarkidetzarako, arrazakeria baino ez dakar. Panfleto arrazista eta xenofobo batzuk gezurrak inflatzeko baino ez du balio. Eta honek dakarren gauza bakarra da elkarkidetzari kalte egitea. Beraz, erabaki honi buelta eman behar zaio orain bertan. Ez egin berriro, ez duelako zer honik ekartzen. Ez daki gaizareten esateko zer dakarren honek, zer honik jakitea nondi datozen gaizki joiek. Ez du zer aportatzen. Beste norbaitek, Benito jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bere sasoian hasi ginen honen inguruan hitz egiten duela hilabete batzuk, eta hain zuzen ere, momentu hartan esan ziguten udaltzaingoaren urteko memoria txostenean datu hauek agertuko zirela. Jaioterriaren arabera desagregatutako delituena, eta horrela izan da, azkenean txostena edo memoria aurkeztu da, eta bai jatorria agertzen da. Taula batean. Nik galdera bera egingo dut beraz? Zer aportatzen du datu horrek, nik jakin nahi dut? Azken finean, erantzun argi dut, ez du ezer aportatzen, eta ez diot ni bakarrik. Aburto jaunak, dio, Bilboko alkateak, EAJ-koak, ez dakar ezer. Eta ni, ez nago ados gauza askorekin Aburto jaunak dioen askorekin, baina hau honekin bai. Eiguren, Andrea, zuk esan zenuen datu horiek balioko zutela buloak desmontatzeko. Hombre, sentitzen dut eta laster ikusiko duzu, baina hori ez da horrela izango. Para los que quieren difamar y para los que quieren expandir el discurso racista en nuestra sociedad, lo importante no es Arraziaztentzat importanteena ez da datoa. es quién cuenta y qué cuenta. Y es algo que usted ya ha podido comprobar. Eta hori ze gainera zuek ikusi ahal izan duzue. Ikusi ahal izan duzue alderdi horretatik, pleno honetan bertan. Berdin dio delituak zenbat jausten diren. 100% dena delakoa. Hecho es terrible, no se puede vivir, Algorta un pozo terrible de delincuencia. Algortan delinkuentzia pila bat dago, eta hori ze da diskurtsoa.
Eta hori ze beraz ez duzu desmontatuko datu batekin. Claro, yo no sé dónde me muevo aquí, porque es que me Ni ez da kasu honetan ese dato se va a desmontar. nun mugitzen garen. Todo el relato racista. Ez dakit errelato rasista guztia, non geratuko den. Beraz, zein da geratzen zaidan aukera bakarra? EAJ batu zaretela kriminalizazio arrazistarako joera honetara. Eta duela minutu batzuk hain zuzen, salatu egin duzu emigrazioa delinkuentziarekin binkulatu duzue. Eta azken emaitza modura elkarkidetzari kalte egin diozue. Hori ze da esan duguna baita ere, ez da hori gertatzen ari da, alarmismoari mesede egiten ari zarete, eta hori ze beraz salatu duzue aurreko eztabaidan, komisariaren eztabaidan. Beraz, esan da baita ere, ez dela oso ondo ulertzen zergatik banatu duten horrela mapa. Ez dakigu zergaitik dibiditu den mapa, baina meme bat dago. Familia bateko aita eta trafiko kontrol batean kolore paleta ateratzen du eta horren arabera esaten du zein azal kolore dauden ondo eta zeintzuk ez dauden ondo. Beraz, norbaitek ikusten duenean maparen zein banaketak den, orduan ulertzen da ezin hobeto nola doan gauza. U27 ondo, gainerako Europa ez dakit non bukatzen den, bide batez, regular, eta Magreb oso gaizki. Hori ze da zuek egin duzuen maparen banaketa. Datu horrek gainera ez du ezer berririk ekartzen. Ez dakar ezer berririk. Beraz, bukatzeko, bi eskaera. Bat, datu relevante bat eman nahi baduzue, azaldu delinkuentziaren eta gizarte bazterkeriaren arriskuaren artean zein erlazio egon daiteken. Hori oso datu garrantzitsua da gizarte politika publikoak egiteko esate baterako. Eta, arazoa konpontzeko. Bigarrenik, utzi erridikuloa egiteari, pagafantismo egiteari, esker mutuñari jarraitzeari, Euskal Poliziaren baitan baita. Beste udal batzuetan egin duten bezala ez dute datu eman. Hemen eman duzu, baina benetan espero dut, rekapazitatzeko gai izatea eta hurrengo urteetan berriro ez egitea. Horrek elkarkidetzari kalte baino ez dio egiten. Eta bulo arrazistak elikatu. Badakigu, gainera, ze panfleto da zein periodikotara doan hori. Andrea. Eskerrik asko. Vamos a ser muy claras. Oso argitze egingo dugu PSE-etik, iruditzen zaigulako gai hau oso larria dela, ez da gai arina, gure bozka aldekoa izango da, inolako mugarik gabe, baina oso argi hitz egingo dugu gaia larria delako. Segurtasun publikoak zorroztasuna erantzukizun instituzionala eskatzen ditu, ez dugu uste baldintza horiek betetzen direnik, jatorria sartzen denean poliziaren komunikazioetan. Eztabaida ez da gardentasuna bai, gardentasuna ez. Baizik eta zein informazioa den benetan erabilgarria segurtasuna hobetzeko eta zein informaziok zailtzen duen bizikidetza irakurketa simplistak eskaintzen dituelako. EAJak esaten du gardentasunaren izenean egiten dela erabakia hau eta informazioa ez eskutatzeko. Gardentasuna ez da edozen informazio argitaratzea baizik eta argitaratzea errealitatea ulertzen lagunduko duten informazioak, politika publikoak ulertzen lagunduko duenak. Jatorriak xeakatzen bai ditugu, eta badakigu ze jatorrizari garen, ez du ulertzen laguntzen baizik eta laguntzen duena da lotura faltsu bat egitea immigrazioaren eta delinkuentziaren artean. Argi eta garbi jatorria ez da kriminalitatearekin loturiko arrazoi bat. Zaurgarritasuna bai, aukera falta bai, eta ez pasaportea. Horra, aldagai esentzialak ez badaude, datu hauek ez dute zer azaltzen, ez? Kontestuz kanpoko datuak dira eta argi eta garbi interpretazio simplistak
y no hay menor transparencia que la ekartzen dituzte. serie completa, sin metodología. Horrelako datuak, isolatuak, metodologiarik gabe, hori ekartzen dute. Gardentasunerako behar da informazio zorrotza periodikoa, testuinguruan sartua eta erabilgarria. Eta gainera eztabaida hau larria da, eta ez da teknikoa. Iruditzen zaigu eztabaida politikoa dela sakon. Eta asko kezkatzen gaitu EAJ hartzen ari den joera. Beraiek diote humanistak direla, baina hala badira ezin dute muturreko eskuina bultzatutako esparruetan sartu eta onartu. Ez gara ari eztabaida estatistiko bati buruz, ari gara ikusten nola begiratzen diegu bestei. Ari gara erabakitzen gure gizartean nahi dugun kohesionatua izatea edo beldurrari izatea. Beldurra legitimoa da eta delinkuentzari beldurra izatea normala, ez dugu segurtasun gabereziarik nahi. Ez dugu nahi gure senitartekoei pertsona maitatu ezer gertatzerik. Hori ulertzekoa da. Baina arazoa da beldur hori astindu egiten denean, eragin egiten denean, eta kolektibo bateran zuzentzen denean, iruditzen zaigu, beldur hori sortzeak, bozkak irabaziarazten dizkiela, nazioartean ikusten ari gara zerari den gertatzen estatu batuetan. Ze eztabaida dagoen Europan, ze kontakizun ari den eraikitzen immigrazioa, segurtasun gabeziarekin lotzen duena. Logika benetan simplista bat esaten duena. Immigranteek alde egiten badute, delitu gutxiago egongo direla. Baina nola da posible ikusi dugunean 7 milioi pertsona baino gehiago etorri direla gure herrialdera eta delinkuentziak ez duela gora egin, baizik eta pertsona horiek beren lanarekin lagundu diotela herrialdeari. Delinkuentzia ez dago jatorriarekin lotuta, dago gizarte bazterketarekin, desparekotasunarekin, muturreko pobreziarekin, aukera gabeziarekin, buruko osasunarekin, kontsumoekin, isolamenduarekin, horrekin dago lotuta. Eta horrek bultzatzen ditu pertsonak bazterretara. Eta faktore horiek, eta ez kasualitatez, erantzukizuna dira, erantzukizun instituzionala, eta erakundeen bete beharra da horiei konponbide bat ematea. Polizia honek estigmatizazioa areagotzen du eta horregatik babestuko dugu mozio hau eta eskatzen dugu ez dadila errepikatu, erantzukizun publiko bat dugu eta ez da informazio arina. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Elorza jauna. Egunon, eskerrik asko, harrituta geratu naiz. Alderdi Sozialistako bozeramailearen adierazpenekin. Ez dakiz ze Alderdi Sozialistakoa zaren zu, argitu mesedez. Kataluniakoarekin lotuta dago, ze zuen guru filosofoa, osasun ministroa, egin duen lehenengo gauza izan da, Katalunia osoan kriminalen jatorria esatea baimendu. Une honetan, Europak barre egiten digu, desastre bat gara Europaren aurrean. Zure presidenteak, zure gobernuak jarri gaitu hor. Ez dut uste jarraitu beharreko eredu bat garenik, baina mozioan zentratuz. Delinkuenteen jatorria argitaratzea herritarren eskubidea da. Informaziorako eskubidea den heinean. Ez da gardentasuna da informazioa izateko eskubidea. Zergatik, zer eskubide duzu erabakitzeko zer jakin behar dugun edo ez herritarrek eta zergatik ez diozute uko egiten delinkuenteen sexua esateari. Zergatikan ez diogu usten datu hori emateari. Ze bestela gizartean naztu daiteke eta pentsatu gizon guztiak direla delinkuenteak, gehiengoa beraie badirelako. Esan genezake, gaztelaniaz delinkuentas, ez dut inoiz ikusi hori esan duzuenik.
Alderdi sozialistak gaur goizean hainbat aldiz esan du, errealitatearen irudi distortsionatua dagoela, baina hori gertatzen da datu zehatzak ez ditugunean. Datu zehatzak ditugunean lortuko dugu irudi erreal bat izatea, gertatzen denaren irudi erreal bat. Gaur egun sare sozialen munduan bizi gara eta denetarik argitaratzen da baita buloak, gezurrak ere. Kasu honetan, delinkuenteen jatorria argitaratzeak hainbat bulo desgezurtu ditzake. Ez da zentsura modu bat. Edo datuak esan bate zentsura izan daiteke eta hori ezin dugu utzi gertatzerik. Esaten duzue pertzepzio publikoan eragina izan dezakeela jatorria argitaratzeak eta ez da, guztiz kontrakoa da. Horrek eragingo luke pertzepzioa izatea egia eta zuzena, eta ez buloetan oinarriturikoa. Zuen ustez hobe baldin bada delinkuenten jatorria ez argitaratzea, zer esango duzue? Poliziak ez ditzala memoriak argitaratu, jendea ez dadin beldurtu? Edo estatistikak, edo nolabaiteko alarma sortu dezaketen estatistikak debekatu, hori izango da horrengo urratsa? Hori da totalitarismoa eta nik uste dut, nire ustez ez dela onargarria. Ni informazio askatasunaren alde nago eta uste dut herritarrek administrazioaren gandik behar duen informazio guztia jaso behar duela bere errealitatea ondo ulertzeko. Besteak beste pentsa dezagun, segurtasun politikarik onenak emateko, komeni zaiguna da errealitatea ezagutzea. Eta hori administrazio guztiari dagokio eta herritarrei ere bai. Aurrez esandako guztia informaziorako eskubidean dago oinarrituta eta ez dago arrazismoarekin eta xenofobiarekin lotuta. Gure gizartean gero eta migratzaile gehiago dago. Eta bizitza eredugarriak daramatzate, negozioak irekitzen dituzte, eta norbaitek ez badu ulertu, ongi etorriak Espainiara lanera datozenak eta gaizkileak mesedez joan daitezela. Iruditzen zait bildu beti dagoela delinkuentearen alde, beti jartzen ditu oztopoak. Zuek ADN-ean duzue eta zuen guruak ere bai. Esan duenak dena kartzelatik atera behar dutela. Horrek sortzen du alarma, eta alarma horretan alderdi sozialistak laguntzen dizue. Ze gobernuan postu bat izateagatik erabaki dute. Alarma soziala irentsiko dugu eta onartuko dugu denak kalera ateratzea. Ze prezio hori ari dira ordaintzen boterean egateagatik. Señor Elor. Eguren Anderea, eskerrik asko, alkate Andrea, eta eguerdi on guztioi. Sobre este tema, gai honi buruz, bi batzordetan, herritartasun batzordetan eztabaidatu dugu, eta argudioak errepikatuko ditugu. Zergatik xeakatu ditugu datu horiek generoaren, jatorri geografikoaren arabera eta delitu motaren arabera. Hasteko, gardentasunaren izenean egiten dugu, bai, etzaizue gustatuko, bilduri etzaio gustatuko, baina gardentasunaren izenean da. Ez da itzakia bat, jatorri geografikoaren datuak argitaratu ditu dagoeneko Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Departamentuak. Eta iruditzen zaigu hoberena dela, hori jasotzea. Eta horrela saihestuko dugu erabilera partidista eta hori guztia batuta dago memorian Segurtasun Departamentuak egiten duen bezalaxe. Ez dugu ezer asmatu, ezer berririk asmatu hartu dugu. Segurtasun Departamentuak duen eskema eta gure datuekin islatu dugu, gure tokiko poliziaren datuekin. Katalunian ere argitaratzen da, Alemanian, Frantzian, Belgikan eta Erresuma Batuan. Eurostatek ere publikatzen ditu datuak xeakatuta. EH Bilduren mozio honekin eskatzen ari zaigu
herritarrei datuak ezkutatzea. Eta hori oso larria da demokrazian. Datuen garaian gaude, datuen aroan. Nahi dugu herritarren informaziorako eskubidea bermatu. Kontuak eman behar ditugu. Eta datu horiek gizartearenak dira. Herritarrek erakundeengan konfiantza izan dezaten. Bigarrenik, sartu ditugu datuak politika publikoak hobetzeko segurtasuna zeharkako gai bat da eta ongizateari eragiten dio demokraziari eta herritarren askatasunari. Gizarte heldu batek, gure bezalako gizarte heldu batek informazio eduki behar du eztabaidatzeko, ideiak erkatzeko eta horrela erakundek beren politika publikoak hobetu ditzakete, eraginkorragoak izan daitezen. Jatorria ez da datu bakarra. Tipologiaren arabera, delituaren arabera eta generoaren arabera ere xeakatzen dira. Eta populismoai aurre egiteko eta buloei aurre egiteko ere esartzen dira. Zertan lagundu du aurreko urteetan datuak ez emateak? Nola geldiarazi dira gorroto diskurtso horiek? Eskuineko muturreko eskuina ere badugu getxon. Eta azten ari da, eta hori horrela bada, geldiaraz dezagun datu objektiboekin. Egin dezagun bat guztiok, datu objektiboak erabiliz hori geldiarazteko. Datu objektiboak ez dira arazoa. Arazoa dira datu horien interpretazio maltzurrak, eta batez ere datu faltak sortzen ditu interpretazio maltzurrak. Eta horixe da gakoa. Erantzukizun politikoaren izenean, kalean dauden eztabaidak gure egin behar ditugu ez egiteko lekurik, ez usteko lekurik muturreko alderdiei. Eta azkenik, zure mozioarekin ados gaude. Bigarren puntua eta hirugarrena. Baina ez gaude ados lehenengo puntuarekin eta horregatik kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Rodríguez jauna. Sí, vamos a ver. Yo al Partido Popular voy a contestar muy rápido. Mira, el derecho a la información... Oso azkar erantzungo dut. Informaziorako eskubidea eta sarbidea araututa dago. Emakumeen eta gizonen gaiari buruz ez dut erantzungo, sinplekeria bada. Informaziorako informazio eskubidea ez da gezurra esatea. Informazio askatasuna beste gauza bada. Ni badakit, alderdi popularra askatasun hitza prostituitu egiten duela, horregatik ez dugu lertzen, baina guk ez dugu arazorik delinkuenteekin. Guri oso ondo iruditzen zaigu Rato, Zaplana eta kartzelan egon diren guztiak hor egotea. Horiek direlako gizarteari min ematen dioten delinkuenteak. EAJ gardentasunaz hitz egin digu, baina gardentasunak talka egiten du lurralde sailkapenarekin. Sailkapen hori ikusten dugunean ez dago gardentasunik eta esaten digute, Frantzian eta Alemanian ere egiten dela, baina horiek eskuinera egiten ari den herrialdeak dira, hori badakigu. Esaten digute buloak hausteko dela. EAJ-ari da hitz egiten, gizon batekin alderdi popularrekoa zeinak esan zuen batzordean memorian aurkeztutako datuak ez zirela zuzenak bere errealitatearen pertzepzioarekin ez zeudelako bat. Eta zuk uste duzu datuak emanda pertzepzio hori aldatuko genukeela? Ba ez dut uste. Ez nahi zain inozoa. EAJ nekatu egiten da, lezioak ematen dizkigu etengabe. Non dago kasu honetan erantzukizuna? Non dago? Non dago filosofia? Ni bi galdera egin ditut eta ez dizkit inork erantzun. Zer ekarpen egiten dio jendeari, jakiteak nongoa den delinkuentea. Gauza batzuk ulertu ditzaket, baina hori ez. Beste galderari erantzun dionik. Galderak islatzen dituzte, galder horiek egiten dituztenen beldurrak, eta datuak islatzen dute egiten dituztenen beldurrak.
Zer islatzen du datu honek EAJaren beldurrak, baina hor dago gakoa. Eskuinari lekurik ez ustea, eta hor dago gakoa. Hemen ez dago kezka bat xenofobiaren inguruan. Kezka hemen dago bozken inguruan. Horren inguruan bai. PNV ikusten ari da eskuina eta muturrezko eskuina mundu guztian erabiltzen ari direla xenofobia eta rasismoa beldurra sortzeko, eta nahi du espazio horren zati bat beretzat. Nahi dituelako bozkak eskuratu. Ez dago daturik, ez dago adostasunik, ez dago ezer erakusten duenik, da delinkuenten datu hori horrek bizikidetzari lagunduko dionik. Beste norbaitek? Benito jauna? Sí, quiero intervenir una segunda vez para contestar algunos argumentos. Bai, nahi dute esku hartu, argudio batzuei erantzuteko. Hau konparatzea por sexos entre hombres y mujeres. Hombre, es que eso se cae por su propio peso, no tiene ningún sentido. Gizonen eta emakumeen datuak emateak ez dauka zentzurik, ez datuetan argi eta garbi ikusten da, delitu gehienak gizonek egiten dituztela, eta horrek azalpen bat dauka, ez da gizonak direlako. Matxismoa da azalpena. Patriarkatuaren eta maskulinitate toksikoaren isla da. Eta hori zorroztasunez aztertzen da, eta ez da inongo kasutan gizonak ez gara gutxiengo baztertu bat, ez? Ez gara arraza baztertutako bat, ez dugu bazterkeriari jasoko datu hori argitaratzeagatik. Hori alde batetik, eta PPek eta EAJak antzeko argudioak eskaini dituzte gizonena eta emakumena ere esan zenuten batzordean. Informaziorako eskubidea hitz egiten duzue, gardentasunaz, benetako falazia bat da, bai oso polita geratzen da esatea informazio guztia eman behar dela, baina gehiago sakondu behar da. Ematen ari zaretena ez da, datu bat. Ez horri informaziorako eskubideak eskartzen du, ez? Zuk erakunde bati dokumentu bat eskatu eta emango dizu. Bi datu gurutzatu ematen ari zarete, delinkuenteena eta haien jatorriarena. Baina informaziorako eskubidea litzateke baita ere ematea delinkuenteena eta adinarena, eta sexuarena, altuera, edo pixua. Interesgarria izan daiteke. Ematea altuera, zeman neurtzen duten delitua egiten duten pertsonek. Agian horrela susmoa hartuko diet. Altuei. Hori datu bat eskutatzea da? Ba ez. Hori erori egiten da berez. Falazia bada eta berriz galdetuko dut. Zer ekarpen egiten digu datu horrek? Ze esan da datuei erabilera polizial bat emateko. Zer erabilera polizial emango zaie datu horiei? Ze ulertu behar dugu? Redadak egongo dira? Pertsonen jatorriaren gatik? Identifikazioak egingo zaizki oinekoi, nola erabiliko dira datu horiek, ez pleno honetan? Egia esan ez dakit zer egin. Zer erabilera egingo du udaltzaingoak datu horiekin? Eskerrik asko. Bueno, nosotros queremos insistir en una cuestión. Guk berriz azpimarratu nahi dugu funtsezko gai bat, hau ez da neutroa, ez da teknikoa, politikoa da, eta ez da ondorioak dauzka, ondorio larriak dauzka, ez da? Esto que quede claro, quien lo busca y quien se deja llevar por la presión, lo haga quien lo haga. Cuando se introduce el origen en la comunicación policial... Jatorria esaten dugunean, susmoa normalizatzen da, kolektibo oso batzuekiko susmoa. Eta horrek deshumanizazioa dakar. Eta ikusten ari gara, hori gertatzen ari dela munduko leku askotan, eta oso larria da. Larria da egungo nazioarteko testu ingurua. Estatu batuetan inolako zigorri gabe ari da aldatzen ordena, ez? Otrora defensora de los valores está avanzando a marchas agigantadas en la extrema derecha
y se está utilizando Europa ere euskuineko muturrerantz egiten ari da, eta hau ari da erabiltzen beldurra. Segurtasun gabezia. personas migrantes. Es así. Y la Ez, migratzailei susmoa hartzen ari zaie, eta guk erakundeok ezin dugu horretan lagundu, ez da zeharka ere. Ezin ditugu esparru horiek indartu, ze esparru horiek gai oso larriak dituzte eskuen artean, adibidez, itzulerak, que vulneran los derechos humanos, giza eskubideak urratzen dituzten gaiak, personas deportar a adibidez, países sin ninguna garantía. pertsonak deportatzea hirugarren herrialdetara bermerik gabe, hori buruz ari gara hitz egiten. Aun con todas nuestras dificultades tenemos que ser conscientes que vivimos Konturatu behar gara gure gizartea privilegiatua dela, zailtasun asko ditugu, baina privilegiatua da gure gizartea. Eta horregatik gaitasuna dauka inklusioa sortzeko, aukerak sortzeko, kohesio soziala sortzeko, eta hor huts egiten dugunean, ya le he visto a uno de los portavoces del Partido Popular hablando de una manera muy despectiva de las personas bajitas, ¿no? alderdi Es tremendo, popularreko bozeramaileak pertsona txikiei buruz mespretxu handiz hitz egin du, eta egia esan hemen oso sentsazio txarrak izaten ari naiz. Las personas en los márgenes. Ari gara pertsonak bazterretan uzten, eta hori da eztabaida, eta hori dira balio duten datuak. Eta gainera errua botatzen diegu, eta hori da bidegabekoa eta inmorala. Eta gizarte kohesioa sustatzen duten politika dira segurtasun politikarik onenak, aukera, inklusioa, berdintasuna, ongizatea sortzen dutenak. Horiek prebenitzen dute delinkuentzia eta babesten dituzte herritar guztiak. Hitz egin beharko genuke zergatik dagoen horren beste jende kalean. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Elorza jauna. Y seguramente por alusiones. Yo dije... Nik esan nuen, susmagarritza, sospechoso. Datuak zirela, susmagarriak ez etostelako bat herritarren pertzepzioarekin. Nik esan nuen, susmagarriak zirela. Gauza bat gogoraraziko dizut, gure alderdian denetarik izan dugu, baina gure zerrendetan ez da inoiz hiltzailerik egon, zuenean asko. Eta gehiago esango dut. Alderdi Sozialistaren bozeramaile Andrea, edo ordezkaria Andrea, norbaitek altuerei buruz zerbait esan badu, izan da Podemoseko ordezkaria. Provokazio bat izan da. Eta gomendatuko nioke liburu bat irakurtzea zuzenbide penalean erakutsi zigutena. Eta gaizkileen ezaugarri fisikoei buruz hitz egiten zuen. Txiki, burusoil eta itxusiez. Eta ez daukat gehiago esaten beharrik. Elorza jauna. Mesedez. Bueno, nik ezin dut bere pentsamenduari aurre egin, Eguren Anderea. Pues retomando un tono más centrado y equilibrado del debate, quiero volver a insistir. Modu orekatoa dagoan hitz eginez. Eta EH Bilduko bozeramaileak bota duen galderari erantzunez. Nik ere beste galdera bat egin dut, ez? Zen neurritan geldiarazi da hori gorrotoaren diskurtsoa. Iruditzen zaigu gardentasunak geldiaraz ditzakeela diskurtso horiek datu objektiboen bitartez. Ze hemen migrazioa eta delinkuentzia nahaztu duten bakarrak izan dira Elkarrekin Podemos, Alderdi Sozialista eta EH Bildu besteok ez. Agian datu objektiboak ditugunean, Mesede Rodríguez jauna, nik ez zaitut eten hitz egiten ari zinenean, gauza bera eskatzen dut. Esaten ari ginen hitz egin dutenak alderdi politiko horiek izan direnak.
Ze datu objektiboi begiratzean ikusi dezakegu agian gaizkile berdin kopuru berbera dagoela estatuko biztanleen eta ez biztanleen artean. Eta horixe gertatu zen batzordean, eta datu objektiboekin ahal izan zitzaien ahoa itxi edo ahal izan ziren geldiarazi komentario batzuk. Orduan, berriz esango dut, hau gardentasun ariketa bat dela. Saiatzea datuak ez eman ez daitezela, horrek ez ditu ahoak ixten. Alderdi sozialistari gauza bat esango diot. Kasu honetan, datuak ematea gardentasuna da eta ez da arrazismoa. Eta gardentasunarekin jarraituko dut. Bildu gardentasunaren defentsa bat egin du, eta pleno honen 11. puntuan esan digu, ilunak garela, opakoak, baina gardentasunak ez du ezertarako balio puntu honetan, beraz, koherentzia, Bilduren koherentzia eta zorroztasuna auzuen araberakoa da. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. PSE Euskadiko Ezkerra, Elkarrekin Podemos eta Bildukoak ditugu. Kontrakoak, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste, 32. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udal taldearen mozioa, lokal utxei bizia emateari eta Getxoko merkataritza indartzeari buruzkoa. El comercio de calle es un elemento esencial de la vida de Getxo. No solo contribuye a la economía local, sino que también acerca a vecinos y vecinas. Da identidad a nuestros barrios y vida a nuestras calles. Sin embargo, cada vez es mayor el número de locales vacíos, cuestión que empieza a afectar también a los ejes comerciales más concurridos, generando una sensación de abandono que desanima el paseo y dificulta que nuevos proyectos comerciales puedan establecerse y consolidarse. Ante esta realidad, urge actuar de diversas maneras para revertir la tendencia antes de que sea tarde. Adicionalmente al programa Lonjac Pistu, proponemos inspirarnos en experiencias como el programa de Bajos de Protección Oficial de Barcelona, para que el Ayuntamiento adquiera una serie de locales en propiedad, en zonas próximas a los núcleos comerciales, para ofrecerlos como locales protegidos, para tipologías de comercios que resulten de interés estratégico. En primer lugar, se adquirirían los locales según criterios técnicos y al amparo de lo establecido en la legislación. Posteriormente, se ofrecerán mediante convocatoria pública con alquileres por debajo del mercado durante los primeros años y condiciones favorables que faciliten la consolidación del negocio para que, pasado un tiempo, puedan trasladarse a otro local no protegido. En la convocatoria se delimitará a proyectos de comercio de proximidad, economía social, cultural, talleres artesanales y servicios de barrio, evaluando su impacto en la comunidad, el empleo local y la diversidad comercial. Ello permitiría que nuevos negocios se establezcan y consoliden de manera sostenible, evitando la concentración de franquicias o la pérdida de identidad comercial. Por otro lado, las persianas bajadas también representan una oportunidad para dar color y vida a las calles mediante un programa de murales y arte urbano en locales vacíos, vinculando cada intervención con la actividad comercial del local y contando con la participación de artistas locales. Para aquellos locales que no dispongan de persianas, el Ayuntamiento podría facilitar cartelería o papel rollo con diseño atractivo y vinculado a la comunidad. Estas actuaciones contribuirían a mejorar la imagen urbana, dando uniformidad y limpieza visual. En resumen, el Ayuntamiento ya realiza acciones positivas como ayudas al alquiler de locales vacíos, Lonjac Pistu, orientación y apoyo al emprendimiento y campañas de promoción del comercio local. Estas nuevas medidas se plantean como un paso más, un complemento integral para mejorar la imagen urbana, fomentar nuevas oportunidades y reforzar la estabilidad del comercio de calle. Por todo ello, elevamos al Pleno a la siguiente propuesta de acuerdo. 1. El Ayuntamiento creará un programa de locales protegidos, bajos de protección oficial, en los términos descritos en la justificación de la moción. Segundo, se organizará un programa de murales y arte urbano en locales comerciales sin uso en los términos descritos, o se apoyarán las iniciativas que las asociaciones de comerciantes hayan tomado en este sentido.
Y tercero, el área de promoción económica diseñará y ofrecerá cartelería y papel rollo con imágenes o diseños vistosos para ofrecer a aquellos locales comerciales que, disponiendo de cristalería o escaparate, se encuentren sin uso. Paso a la... Defensará. Sí, espera. Paso a la defensa de la moción. Bien, como ya avanzábamos en el debate anterior, bueno, pues la situación del comercio local. Perdón, hemos hecho toda la presentación de la moción. No es consuelo de nada, pero no solo afecta a nuestro municipio, sino que... Honek ez dio eragiten bakarrik gure udalerriari, udalerri guztiei eragiten die. Uno de los efectos más notables es... Eragin nabarmenetako bat da, tokiko den gainbehera, gero eta lokal huts gehiago daude, eta horrek bizitza kentzen die, eta jarduera kentzen die gure kalei. Eta hori atzera likatzen den efektu bat da, gero eta lokal gutxiago, bizitza gutxiago, jarduera gutxiago kale horietan, eta salgune gehiago edo saltoki gehiago izten dira eta lokal huts gehiago daude. Proposamen nagusia litzateke babes ofizialeko bajoiek, ez da, termino bat ematearren. Eta proposamen hau zuzenean lotuta dago arazo nagusia den horrekin. A la hora de implementarse y de tener o alcanzar viabilidad económica, que es el precio de los locales comerciales, ¿no? Esto no es algo que solo lo digamos nosotros. Hau ez dugu guk bakarrik esaten. Nuestras reuniones con los comercios y incluso desde las asociaciones de comercio. Elkarteetatik ere, adibidez Getxo enpresa, kezka hori ere helarazi dute, ez? Lokalen prezioak eragiten duen kezka. Harritzekoa da ikustea nola badiren kale batzuk, gero eta lokal huts gehiago daudenak, eta prezioak ez dira jeisten eta goran mantentzen dira, adibidez 600 euro, 700 euro, 1000 euro hilabetean, oso zail da hori ordaintzea, saltoki askok ezin dute hori ordaindu. Kontuan izan, denda batetik, atera beharko litzatekeela onura ez hori ordaintzeko bakarrik, baita ere soldata, saltzailearen soldata. Beraz, oztopo oso handia da negozio berrientzat. Zentzu horretan, etxebizitzaren merkatuaz hitz egiten dugunean beharrezkotzat jotzen dugu politika publikoetatik esku hartzea, eta iruditzen zaigu horren hemen ere esku hartzen hasi behar dugula, ez? Saltzeko lokalen kasuan horregatik proposatzen dugu Getxon esartzea programa bat, babes ofizialeko lokalena, Bartzelonan funtzionatzen ari denaren antzekoa, Bartzelonan 5. edizioan daude, beraz, emaitzak onak izango direlakoan gaude. Labur esan da, helburua litzateke udalak hainbat lokal erostea, legeak dioen neurrian edo baldintzetan, eta lokal horiek lehia bitartez eskainiko litzaizkieke negozio berriei. Urte batzu ez funtzionatuko lukete hor, eta bere ibilbidean aurrera egin arte, ez denda horrek, martxa bat hartu arte. Ez, une horretan ja denda hori joan ahalko litzateke beste lokal batera. Agian erdigunetik gertuago ere nahi izan ez gero. Horrela lortzen dugu hasiera batean errentagarriak ez diren negozio batzuk sendotzea, merkatu askera pasatzeko unean. Ya lo hemos mencionado, pero creemos que esta propuesta es completamente complementaria y... Proposamen hau osagarria da eta bateragarria, eta mozioan bi ideia erraz, ez? Alde batetik, muralak jartzea hainbat pertsianetan,
Bautza daudenak edo denda dutenak, Romo Bizirik aurrera egin du ekimen honetan, saltzaile batzuek margotu dituzte beraien pertsianak, eta gero lokal utxoietarako, pertsianarik ez dutenetarako, eskaini halko genizkieke, paperak edo zerbait. Agortu zaizkizu. Y se dé una imagen de Gaur unidad zorroztasuna en eskatzen dut la denborarekin calle. mesedez. Eskerrik asko. González jauna. Gracias, señora alcaldesa. En primer lugar, agradecer Lehenik eta behin, eskerrik asko Elkarrekin Podemosi bere ekarpenengatik. Alderdi Popularrak esan bezala oso arazo larria da guztioi eragiten digu batez ere tokiko merkataritzari. Kontsumo ohituretan egondako aldaketak, online kontsumoa, aldaketak, lokal hutsak utzi dizkigu eta Elkarrekin Podemosek esandakoarekin bat nator. Horrela beste proiektu batzuk ez dira gure eremuan ezartzen eta horregatik indar gehiagorekin heldu diogu Lonjas piztu programari eta badoa emaitzak ematen. Hala eta guztiz ere mozioaren lehenengo partean esaten da udal funtsekin erosteko utzik dauden lonjak gero merkatuko prezio zazpikoetan jartzeko. Hoietan egiteko proiektuak. sería muy elevado, añadido a costes de mantenimiento, rehabilitación y gestión. Además, Gainera, nahi gabe, horrek ekar liteke eremu hoietan prezioak gero igo behar izatea konpentsatzeko eta gainera ez dago bermerik hoiek okupatuta mantentzeko edo proiektuak agertuko direnik. Gainera, getxok baditu eremu komertzial oso kontsolidatuak. Bukatzeko, ikusi beharko dugu zein merkatalgune priorizatzen diren eta bar. Eta ez dago bermerik, helburuak lortuko direla dioenik. Bartzelona, Bilbao, bakoitza muskulo finantzarioetan, zenbait eremutan gainberan egon arren helburua lortu ahal izan dute. Baina hori ez da gure apustua tokiko merkataritza babesteak ez du esan nahi lokalutzak erostea. Ez da merkatu ordezkatzea ere. Hala, utzik dauden lokalen ideia hau, fatxada komertziala garbitzeko ideiarekin bat zetorren, eta uste dugu positiboa izan daitekela hori, hiriko irudi aldatuko lukelako, atraktiboago egin zenbait eremu, eta getxolanetik ere datorren urtean landuko da, ea zer egin dezakegun zentzu horretan, eta partida nahikoa baldin badaukagu, eskatu dugun partida, argi dagoenez. Informazioa izatea publikoak ondo ezagutu dezan zein lokal dauden, eta bar. Hala eta guztiz ere kontutan izan da mozioaren leheneko partea ez dela egingarria, mozioaren kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Guri egia esateko ere mozioa pizkan azte borrazte iruditu zaigu, eta PSren kontra joan da, guri lehenengo zatia bai interesgarria iruditzen zaigu, arautu inbehar da zelan egin, eta lehenengo zatiarekin agian lotuko genuke ere, noraino udalak diseinatu dezake proiektu bat, zeinak kontuan hartzen duen kirol, kultur, gizarte eta hainbat elkarten lokalen beharrak, eta horietara eltzeko moduak. Hori izan daiteke bat. Baina lonjen egoera, lonjautzen egoera sintoma bat da. Lehen esan dugu merkataritza paradigma berri baten azpian dagoela, erabilera motak aldatu indirala, eta lonjen egoera sintoma bat da. Eta sintoma hori lonjak txukuntzen ez dugu konponduko. Hori da, ez da, besoa apurtzen baduzu eta jartzen duzu tirita koloredun bat, baina hola ez duzu konponduko. Guk beste motatako programa, askotan lonjautzen inguruan itzieten dugunean beti azten zaigu, eta zein da lonjen jabeen erantzunkizuna.
Alderdi sozialistak aipatu du eta horrekin berak deitu du una ordenanza de ornato, guk deitzen diogu una ordenanza estetika berdin zaigu, baina logiko jabek beharra daukate, behar batzuk, bete behar batzuk dauzkate. Beren ondasunak egoera honean mantendu behar dituzte. Bai lonjak, bai zure etxea, bai daukasun edozein orubea. Eta egoera honean ez baduzu mantentzen, udalak badauka aukera bat, era subsidiario batean eragiteko. Baina galdera da, nork eskatzen da udal honetan edo nork bilatzen du aber hori egiten den. Orduan guk, uste dugu, lonje hutsen aferan beste hainbat neurri hartu behar direla. Y hay que tomar medidas, posiblemente fiscales. Eta alba da neurri fiskalak hartu behar dira. Que no pueda tener derecho a beneficios fiscales quien no mantiene una lonja en un precio de mercado adecuado o que no mantiene la lonja en Lonja behar bezala mantentzen ez badu jabeak, pueda tener acceso a beneficios fiscales quien facilita que esas lonjas se incorporen al mercado. gero nola atera lonja horiek merkatura? Estamos de acuerdo con el Partido Socialista es que no hay que sustituir al Alderdi sozialistak esan du merkatua ez da ordezkatu behar, baina esku hartu bai. Ya vale de que gente tenga lonjas vacías a precios donde estamos... Ezin ditugu lonja hutsak izan prezioietan, ikusi dugu ez direla lokatzen eta kaleak okertzen ari direla. Eta egia da hori arazo orokorragoa dela eta beste modu batera landu behar dela. Beraz, guk nahiago dugu proiektu bat non eragile sozial guztien beharrizana kontutan hartuko diren eta ikusi lonja hutz horiek nola lagun dezaketen beharrizanei erantzuteko, kaleak bizi berritzeko eta inguruko lonjei potentzialtasuna emateko. Ordenantza estetiko baten mesedetara ere jarriko genuen hori. Udalak hala ere betetzera behartu beharko du jabea, zergonentza baten bitartez. Egia da azken finean, lonja hutsak programak eta bide batez. Beti hasten zaigu, baina gustatzen zaigu goreraztea. Bueno, hau bezalako programak pandemia garaian proposatu ziren eta oso humila da. Eta horregaiti ditu emaitza humilak baita. Programa horrek apustu handiagoa lortuko balu, babes handiagoa gobernu taldearen partetik emaitza desberdinak izango lituzke. Eta batzutan ez da egokitzen merkatuko errealitatetara. Beraz, egia da, zerbait integralagoa egin beharko dugula. Eta esango genuke, hau bigarren mailan geratzen dela, lonja polito geratzea. Ez ikustea, ez dagoela komertziorik kaleon. Ez, behar bat ikusi beharko da eta lortu beharko dugu, lonjen jabek beren bete beharrak edo obligazioak betetzea. Zuk eta nik ere badugu bete beharra guretzea baldintza batzutan mantentzeko ez da, eta udalak esku hartu ezin badu beste norbaitek esku hartu beharko du, hori lehentasuna da. Y entonces, ¿vamos a darles dinero para que pongan su lonja bonita cuando lo tienen que hacer ellos? Que ya sacan rentabilidad de... Azken finean errentagarritasuna ateratzea zerari gara, eta programa hori martxan jarri zen hemen. De la mano de la Asociación de Diseñadores Gráficos de Bizkaia, y si no me equivoco, se presentó un comercio. Eta okerrez banago, saltoki bakarra aurkeztu zen getxon? Es un poco un asteborraste y nos vamos a extender. Andrea jauna. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea, guk mozioaren alde egingo dugu, uste dugulako oso ona dela. Letra mota aldatzen badiogu, eta lokalak erosi ordez, lokatu eta laga jartzen badugu, guk 2018 egindako proposamenaren berdin-berdina izango litzateke. Alderdi Popularrak 2018an ekarri zuelako proposamen bertsu hau. Eta gainerako proposamenak ere Alderdi Popularrak egina dira, beraz, hemen ditugu bi proposamen Alderdi Popularrarenak folio bakarrean. Bueno, letra eredua da desberdina den gauza bakarra, eta alokairua aipatzea erosi ordez, baina bai, babestuko dugu proposamen hau. Eskerrik asko. Basainez Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Hasteko, aitortu nahi dut, mozio honek benetako arazo baten gainean jartzen du arreta.
Hutsik dauden lokalen hauzkundea eta horrek gure auzoen irudian jarduera ekonomikoan eta bizitzan duen eragina. Kezka hori partekatua da. Izan ere, merkataritzaren plan estrategikoak berak lehentasuntzat jotzen du lokaletara iristea erraztea. Hutsik dauden lokalak aktibatzea eta merkataritza fatxada zaintzea merkataritza ardatzetan degradazioa saihesteko. También compartimos que no basta con esperar. Badakigu baita ere ez dela nahikoa merkatuaren zain egotea. Laguntza eman behar dugu eta baldintzak sortu gure proiektuak kontsolidatu ahal izateko. Plan horretan jada lokairurako laguntzak aipatzen dira, erabileren malgutasuna, agilizazio administratiboa, lehiatila bakarra martxan jarriz, eta aipatzen da baita ere jabeen partetik egin behar dela zein ekintzaien partetik. Hori bai, gauza bat da, helburua partekatzea eta bestea besterik gabe tresna guztiak, hemen planteatzen tresna guztiak ontzaten matea. Zalantzan handia ditugu. Esate baterako udal programa bat sortzeko eskatzen da lokalak erosteko eta gero lokal babestu bihurtzeko. Idea erakargarri izan daiteke paperean, baina analisi serio bat egin behar da. Ea juridikoki bideragarri den, zein koste juridiko duen, zein mantenimendu, zein adjudikazio irizpide dauden eta emaitzen ebaluazioa nolakoa izango den. Mozioan zer egin planteatzen da, baina ez nola. Eta antzeko zerbait gertatzen da beste neurri batzuekin. Urala, kartelak, edo pertsianak hobetzea, horrek dignifika dezake hiri espazioa. Baina hori bat dator lokalen erakargarritasuna hobetzeko planarekin. Hala ere, ez ditugu nahastu behar hobekuntza estetikoa eta irtenbide struktural bat. Arazo honetarako. Uste dugu eztabaida honek merezi duela sakonago aztertzea eta batez ere gehiago konektatzea jada definituta dugun ibilbide horriarekin. Izan ere, erronka ez da bakarrik hutsik dauden lokalak edertzea, baizik eta negozioa aktibatzea, proiektu bideragarriak erakartzea eta hurbileko proiektua berraktibatzea modu jasangarrian. Mozioaren asmoa baloratuz, baina bere proposamenak azterketa sakonago eta egokitzapen estrategikoa hobea behar dutela ulertuta, eta gainera, dagoeneko ezaguna den bezala, enpresen foro bat daukagu, eta neurri horiek bertan planteatu beharko lirateke. Ea nola ikusten dituzten baloratzeko. Hori dela eta, gure ustez, oraindik bete beharreko urratsak falta direnez aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Benito jauna. Sí, gracias. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, alderdi popularra badakigu zuek burpila, polbora eta dana, zuek asmatu zenituztela, eta Bartzelona martxan jarri aurretik Andrade jauna kontsultatu zenutela, bai, badakigu hori. Bueno, eta beste interventzioi erantzuteko, EH Bildutik esan digute obligazio batzuk dituztela, hutsik dauden lokalen, jabe, irudionari dagokionez. Bados nago horrela da eta kontrol hori egin beharko litzateke obligazio hori betetzen direla bermatu, baina horre ditu mugak. Hori da, ezi bateko eratxarrean dagoenean, kristal bate apurtuta dagoenean, ez estaltzeko egurrekin, eta baina lokal hautsikoa dago, desangelatuta, aulki bat botata, kasu horretan oso zaila izango da, udala behartzea, esatera begira, politago jarri behar da. Una medida sencilla que es que el ayuntamiento genere un diseño de papelería. Azken finean gauza bada papeleria diseinu bat sortzea. Las dos últimas propuestas son paliativas, no hay. Hau erantzun paliatiboa da. Bueno, creemos que también viene al caso. Baina ezinbestekoa dau gehiago aztertzea. Por ejemplo, es una iniciativa que la han tomado asociaciones de comerciantes y no por eso. Eta hau merkatari elkartan komentatu izen den zerbait da, ezta? Eta are kontrakoa uste dugu honek laguntzen duela irudia hobetzen. Beste zer?
social, claro, es que los argumentos que nos daba... Claro, emandako argumentuak, alderdi sozialistak emandakoak, Excusas más que a que realmente se analiza. niretzat aitzakiak dira beste zer baino gehiago. Honek argi dagoen bezala koste altu bat izango du, baina beti ezin gara egon ekimen merkeak egiten, gauza txikiak egiten. Uste momenturen batean joan behar garela gehiagorantz eta ez beti gauza txikietan zentratu. Beraz, koste handia bai, baina zer nolako itzulkina izango du azken finean. Diru laguntzen kasuan ere kostu txikiagoa izango du, baina itzulkina zein da. Handiagoa, txikiagoa, azkenean diru hori funts galdu batera doa eta jabeen boltsikoan bukatuko du. Nik esango nuke kontua ez dela bakarrik zenbat kostatzen digun, baizik eta zein ondorio izango dituen. Eta nik ez dut uste lokaloiek eskaererik izango ez dutenik edo erabiliko ez ditenik. Zuk erabiltzen eskaintzen baduzu alokairu bat, 200 edo 100koa, hau da merkatuko prezio baina askoz basuagoa, ziurrenik ekintzaile berdiak izango dituzu. Ziur. Kola egiten gainera. Beraz, az gaitezke lokal kopuru txiki batekin, esan dugu ez direla gainera egon behar kale komertzialenetan. Inguruetan egon daitezke, ez da? Oso garesti ez ateratzeko. Eta ikusten joan. Proba piloto batekin hasi eta neurketa ginez joan. Nik uste dut honek funtzionatu izan duela beste udal batzuetan eta horrezegatik ikasi beharko du beste esperientzia horietatik, ikusteko hemen ere martxan jar daitekeen. Baina, bueno, koste handia izatea ez zait iruditzen argumentu bat. Beste norbaitek? Rodríguez jauna? Bai, gauza bat, bai jarriko nuke mahai gainean, eta teoriaz edo hitzetan ona dana, denoik eskatzen gaitu arazoa, eta denok gaude prest hitz egiteko. Baina ez dugu inoiz horren inguruan hitz egiten. Eta hitz egiten esaten dudanean ez da mozio batean hitz egiten edo batzorre batean hitz egiten baizik eta serioski lanean jarri horretarako. Bakoitzak bere beldurrak eta bere neura politikoak alde batera utzita. Eta Andraderi nahi baldin baitu domina guztiak emanda, berdin zait. Baina hitz egiten. Baina, karo, hemen aipatu da enpresen foroa. Ni enpresen foroetako bilera bat ere ez dut galdu. Eta apurka ikusi dut nola enpresen foro horrek eraginkortasuna galtzen du zuen. Eta apurka ikusi dut nola enpresen foro horretan ez da ematen horrelako eztabaidarik. Eta ikusi dut enpresen foro horretatik atera diren proposamenak, merkatariek eginda atera diren proposamenak, eta proposamen horiek udalak erabakitakoaren ez dut esango kontra joaten zirena, baizik eta ados ez bat zeuden proposamen horiek baztertzen zirela. Beraz, guk enpresen foroaren alde ez ginen egon, baina guztietan hartu dugu parte. Baina prest gaude berriro parte hartzeko edozein momentuan, baina ia egia den, enpresen foro horretan, benetako eztabaidak lantzen direla. Ze azken aldi honetan, enpresen foro horretan ari gara hitz egiten de las señalíticas para llegar a los hoteles. Literal. Ez jatorrizko arazoetan. Eta nik ulertzen dut, denda bat daukanak, behar du, urrengo gunean pertsiana nola zaraduko duen jakin. Eta horretarako bere alako neurriak. Baina egon behar da atzetik baten bat etorkizunean pentsatzen duena, edo arazoa zein den pentsatzen duena. Eta herri honek, edo udal honek egin duen perkoa aurrekoan oinarrituta, es como un poco de pájaros y flores. O sea, ez dauka... Azten da, zaindu inbar direla la empresa, los negocios de los cuidados, del no sé qué, del bienestar, baina gero ez dio realitateari erantzuten. Orduan, bueno, ontzat ematen dut, honen inguruan denonik hitz egiten baldin badugu, ona, baina ia hitz egiten hasten garen. Eta kasu honetan eskatuko nuke, de momento, hablar a puerta cerrada, porque como voy a las elecciones aquí, si no habla nadie. Ateet itxiekin komentatzea. Hauteskunde badatu zen, hau eskuetatik joango zaigulako. Hitz egingo dugu bai. Beste norbaitek? Ez, beraz bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos kontrakoak,
PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak EH Bildu. Eta honez beste, 33. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udal taldearen mozioa Getxon txakurrekin erabiltzeko eta gozatzeko hondartza eremuak prestatzeari buruzkoa. Benito jauna. Procedo a leer la moción. Getxo dispone desde hace años de numerosas zonas de esparcimiento. Getxok txakurren aisialdirako gune ugari ditu aspaldidanik. Gainera, elkarrekin egindako lanaren eta elkarrizketa politikoaren ondorioz, 2022ko apirilean alderdien arteko lan bilera baten ondoren, Getxoko hondartzetan txakurrak erabiltzeko ordutegia zabaldu zen udan. Zehazki, 8-etatik 9 eta Elkarrekin Podemosen uste dugu une egokia dela elkarrizketa politikoarekin jarraitzeko orain arte ezarritako neurrien ebaluaziotik abiatuta. Hildo horretan argi dago urte hauetan esperientzia positiboa izan dela, eta ez dela inolako arazorik sortu. Ez osasun arloan, ez bizikidetzan bedaz, bada garaia gure hondartzetan jendea txakurrekin egon ahal izateko espazioak sortzeko. Hondartzan, denboraldian, udan, eguneko ordutegian Kantabria eta Bartzelona bezalako lekuetan izandako esperientzia arrakastatsuek erakusten dute, posible dela txakurren presentzia eta pertsonek erabilioi dutena uztartzea eremu espezifikoen arau argien eta ekipamendu egokien bidez. Santanderreko Molinukos hondartzak urte osoan erabilera bateratua du eta Bartzelonako Levant hondartza mugatutako eremuak erakusten dute ekimen hori gogobetetze soziala sortzen dutela inolako gatazkarik eragin gabe. Zentzu horretan gaur egun Portu Zaharreko areatza hondartza bezala eragutzen dena, txakurrek itxasoz gozatzeko eta bertara sartzeko erabiltzen da. Areazko zerrenda horrek Santanderreko Los Molinukosen antzeko ezaugarriak ditu. Kala txiki bat da, fisikoki Ereagako gune nagusitik arrokek eta portuak bereizten dute, erabilera lokalagoa du eta masifikaziorako espazio gutxi. Ezaugarri horiek direla eta egokia da pertsonen eta txakurren artean erabilera partekatuko eremu bat ezartzeko esirik eta barne bereizketarik behar izan gabe. Izan ere ez die lekua murrizten bainulairiei, ez die egungo zerbitzoi eragiten eta sor daitezken gatazkak minimizatzen ditu eta gainera seinalezapen egokia errazten du. Azkenik, denok dakigu Getxoko familia asko bizi direla erroldatutako 7.500 txakurrekin. 2023ko datuen arabera eta beraz, pentsatzekoa da ekimenak nahiko harrera ona izango duela. Gainera, ez dezagun ahaztu, 2009an 2000 sinadura bildu zirela horretarako eta gai hori behin eta berriz eskatzen dela aurrekontu parte hartzaileetan. Hori guztiagatik, Getxoko udaleko osoko bilkurari erabaki proposamena aurkezten diogu. Bat, alkatetza dekretu bidez Algortako Portu Zaharreko hondartza txakurren aisialdirako gune gisa gaitzea. Eta bi, arlo teknikoari eskatzea, azterketa tekniko eta legal bat egin dezala gure udalerriko hondartzaren batean txakurrekin egoteko gune bat bereizteko aukerari buruz, talde politikoek aztertu eta eztabaidatu dezaten eta parte hartze publikoa izan dezan. Eremuak sarbide independentea izango lukea, itxasorako sarbidea, txakurrentzako dutxa, sakarrontzi bereiztuak eta esi eta kortxosare bidezko banaketa izango lituzke. Hai una transversal. EH Bildurena. De EH Bildu, por favor. Zeinek aurkezten du zeharkakoa? Baina, bueno, nik hemen daukat, zute irakurri mesedez? Ze badaukagu denak daukagu zeharkakoa, erregistroz sartu da. Tori. Bai. Zelaia Andere, orain bai, kontan bai, Zelaia Anderea, irakurriko duzu mesedez? Bai, eskerrik asko. Martxoko osoko bilkurako 33. puntuari, Elkarrekin Podemos udal taldearen mozioa, Getxon txakurrekin erabiltzeko eta gozatzeko hondartza eremua prestatzeari buruzkoa EH Bildu udal taldeak aurkeztutako zuzenketa partziala. Lehenengo akordioa puntua, ezabatzea. Eta bigarrena horrela ustea. Arlo teknikoari eskatuko zaio, gure udalerriko hondartzaren batean txakurrekin egoteko eremu bat bereiztearen aukerari buruzko analisi tekniko eta legalaren dokumentu bat egiteko. Talde politikoek aztertu eta eztabaidatu dezaten eta parte hartze publikoa izan dezan. Eskerrik asko. Benito jauna.
Sí, no vamos a aceptar la enmienda. Ez dugu onartuko emendakina. Defentsara pasatuko zara? Sí. Sí, no aceptamos la enmienda. Ez dugu onartzen hasteko Porque al final el punto primero es... lehenengo puntua, No requiere de... lehenengo puntuak ez duelako azterketarik eskatzen, ez? Erabiltzen ari delako txakurrentzako espazio gisa, beraz. Declararlo como tal. Hori izendatzea litzateke helburua besterik ez. Mozioan diogun bezala, azken urteetan getxon, Para las familias o las personas que viven con perros. hor familia asko bizi dira txakurrekin, eta baditugu hainbat gune txakurrekin ibiltzeko, aurreko legegintzaldian ordutegiak zabaldu ziren, hondartzak erabiltzeko ordutegiak, udakoak, eta harrigarria iruditu zitzaidan, mozio hau prestatzen, Donostian ere duela gutxi erabaki zutela atzera egitea. Ez, proposamena zen hondartzak erabilia izatea hondartzak txakurrekin eta atzera bota zuten. Hemen aspalditik egon da neurri hori martxan eta ez da arazorik egon eta ondo funtzionatu du. Eta asko eskertzen dute txakurrak dituztenek. Ikusten dugu halaber, neurri horiek hartuta aurreko legegintzaldean atzera geratzen ari garela, gai honetan egia da azaroan 2 agility parke iragarri zirela, udalerrian eraikiko direnak, baina neurria ez dago gaizki, ez, parke hori jartzea ez dago gaizki, baina ez da gehiegi eskatzen den zerbitzu bat, ez du alde handia ekartzen. Horregatik nahi dugu, iruditzen zaigu orain dela unea, alderdi politikoek elkarrizketan jartzeko berriz, eta hitz egin dezagun, hondartza horiek erabiltzeko aukeraz, txakurrak dituzten pertsonen aldetik. Estatuaren gainerako leku askotan, ohikoa da, ondo funtzionatzen ari da, normaltasunez funtzionatzen ari da. Hondartza askok ematen dute aukera txakurrarekin egoteko hondarretan. Batzuetan hondartza osoa erabili daiteke, beste batzuetan bereizitako zona bat. Bueno, hay muchos tipos dependiendo también de mota asko daude hondartzaren ezaugarrien arabera, tamaina, kokagunea, sarbidea, baina Euskadin ez dugu halako hondartzarik harrigarria badirudi ere. Euskadin ezin dugu ofizialki hondarretan eserita egon txakurrarekin. Eta hortan getxo izan liteke aitzindaria, aukera eman da jendeari budan zehar hondartzako leku jakin batera joateko txakurrarekin. Horregatik, mozioak 2 puntu ditu. Lehenengoak esaten du alkatetza dekretu bidez txakurren esialdirako gune bat gaitzea, portu zeharreko algortako portu zeharrean. Hori gertatzen da, jende asko joaten da txakurrarekin ara, askatu egiten du, eta bainu bat hartzen dute, eta ez da ezer gertatzen, ez da hori inolako arazorik eragiten hori, ofizialki onartzea besterik ez litzateke izango. Isunarekiko beldur hori kentzeko. Eta bigarrenik, proposamen konkretu bat egiten dugu, aukera hori aztertzeko, hondartzetako batean, espazio bereizi bat jartzeko pertsonak joan ahal izan daitezen hondarretan egotera txakurrarekin. Gure webgunean proposamen zehatz bat egin dugu, getxoko hondartza jakin batean, render bat egin dugu, guretzat hori da aukera honena, baino ez dugu inor baldintzatu nahi, ez dugu eztabaida politikoa baldintzatu nahi, eta ikusten dugu azterketa tekniko batetik abiatu beharko genukeela. Nahiko genuke herritar kontsulta bat egin, eta gero ondoren hitzarmen politikoaren arabera adostu ze gune o ze hondartza litzateken honena helburu honetarako. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Gilau Anderea. Eskerrik asko, alkate Andrea.
es de agradecer la parte propositiva. Eskertzekoa da mozio honek proposatzen duena. Ze goraipatu egiten du udal honetan egiten den lana, aurrera egiteko eztabaidagai diren gaietan. Gero elkarrizketa ere eta baterako lana ere nabarmentzen ditu. Ze baterako lan horri esker hainbat gune jarri ziren txakurren aisialdirako. Gure udalerriko areatza guztietan aski ibil daitezke jabeak eta txakurrak arratsaldeko 8:00 goizeko 9:30. Gero hor mugatu egiten da pertsona asko izaten direlako bertan eta iaz errekorra hautsi genuen eta ere aga izan zen lurralde historikoan etorrera gehien zuen lekua hor dugu Bizkai bizi, Bidegorriak, hor ditugu hainbat pasabide, hainbat sistema baino lagundurako, baina espazioa mugatua da aurretik ere esan izan dugu, gai honi buruz hitz egitean, iruditzen zaigula udalerriak bizikidetzarako aukerak eman behar dituela. Eta bai maskotak dituztenentzat, bai maskotak nahi ez dituztenentzat. Iruditzen zaigu hondartzan gune bat jartzeak tentsio erantzten diola espazioari eta ez zaigu iruditzen neurri egokia denik eta horregatik zabaldu ziren txakurrek erabiltzeko eremuak. Egia da gure udalerrian txakur asko dagoela eta iruditzen zaigu neurri zuzena dela, egokia dela eta hondartzek bisitari asko dituztenean, iruditzen zaigu hoberena dela, txakur jabeak parkeetara joatea edo bizikidetza oztopatuko ez duen lekuetara joatea. Beren testuan jaso dute halaber, errepikatzen den gai bat dela eta aurrekontu parte hartzaileetan islatu behar dela eta hala da. Eta noski gainera 2025ko aurrekontu parte hartzailei esker udalerrian 2 eremu itxi berri daude txakurrentzat, Uriturriak eta Atxena hartzeko guneak Itzaletan baita ere. Guztira txakurrentzako 22 aisialdi gune daude. Ia 330.000 metro kuadro. Labur esan da, uste dugu hartutako azken neurriekin nahikoa, txakurrentzako nahikoa aisia eremu daudela eta horregatik ez dugu babestuko mozioa. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zelaia Andrea. Mozio honetan planteatzen den gaia ez da berria betzun, eta egia da, azken urteetan aurrerapauso batzuk eman direla, adibidez, udako ordutegiarekin eta gainera ez, badirudi, horrek ez duela arazo handirik sortu eta horri kontutan hartzekoa da, baina hortik zuzenean ondorioztatzea hurrengo pausua espazio berriak automatikoki gaitzea izan behar dela, gure ustez pizkat askerregia da. Azken finean, hondartzen erabilera sari gara, eta hor interesa asko gurutzatzen dira, txakurrak dituzten pertsonak, inguramenaren babes, osasuna eta higiene irizpideak, turismoa, auzokideen eguneroko bizitza, eta noski herritarren aisialdirako eskubidea. Horregatik uste dugu, gai hau lasaitasunez eta ondo pentsatuta landu behar dela, eta ez presaka. Baina mozioak badu bide interesgarri bat, bigarren puntua. Azterketa tekniko eta legala planteatzen duenean eta gero eztabaidatzea eta parte hartzea irakitzea proposatzen duenean. Hor ikusten dugu guk bidea. Lehenengo jakin behar da, ze aukera dauden benetan, zein tokitan, zein baldintzatan eta ze ondorio izan ditzakeen eta hori guztia ondo aztertu. Eta horrekin, aztertu ondoren, jendearen iritzia jasotzea. Argi dago, txakurrak dituzten familiek interes legitimo bat dutela, baina beste askok ere badute iritzia eta kezkak. Eta horiek ere entzun behar dira. Bestela arriskua dago, erabakiak ez funtzionatzeko eta gatazkak sortzeko. Horregatik guk argi daukagu azterketa egitearen alde gaudela eta parte hartzea sustatzearen alde ere bai.
baina ez dugu egokitzat ikusten lehen puntuan planteatzen den moduan zuzenean espazio bat gaitzea aurretik pausu hori eman gabe. Hala ere, mozioak badu bigarren puntu hori, bide egokian doana, eta uste dugu gai honek baduela oinarria eta merezi duela lantzea. Horregatik ez dugu kontra bozkatuko, baina osotasunean babestu ere ezin dugunez abstenituko gara. Eskerrik asko. Beste norbaitek, bai, Ayala Andrea. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Buenas tardes a todos. Arratsalde on guztioi. Alderdi Popularretik gogorarazi nahi dugu ze aurrerapen eman diren hemen, horiei esker gure txakurrak hondartzetan egon daitezke, eta hori izan da gure taldeak sustatutako lanari esker, horri esker, gaur egun araudi bat dugu. Sarbide askea udal neguan eta ordutegiak udan. Eta oso ondo funtzionatu du, gatazkarik gabe eta osasun arazorik gabe. Horregatik mozioa positibotzat jotzen dugu, helburua partekatzen dugu, bizikidetza hobetzea eta errealitate bati erantzuna ematea. Hemen txakurra dituzten familia asko badago. Portu Zaharraren proposamenari dagokionez abia puntu egokitzat jotzen dugu. Espazio horrek ezaugarri bereziak ditu, jasoagoa da, itxiagoa, eta horrek bizikidetza ordenatu albideatzen du, eta gainera Alderdi Popularretik urrats bat gehiago eman nahi dugu. Iruditzen zaigu unea iritsi dela planteatzeko gura hondartzetako batzuetan egon daitezen urte osoan txakurrak eta pertsonak bizikidetu ahalko diren lekuak. Guk alde bozkatuko dugu, jarraipena ematen baitio mozio honek Alderdi Popularrak hasieratik egin duen proposamen bati. Guk ildo horretan lan egiten jarraituko dugu, egiazko proposamenekin gure bizilagunen bizitzak hobetzen jarraitzeko. Eskerrik asko. Sergio jauna. Egun on guztioi, Kate Andrea, zinegotzi sistematuak. Comienzo mi intervención agradeciendo al Elkarrekin Podemos la moción que trae a este pleno, ya que la misma nos va a permitir explicar el modelo de convivencia. Eskerrak eman nahi dizkiot Elkarrekin Podemosi pozio honegatik eta honela balkarkidetza eredua ahal izango dugu azaldu. Gu bat gatoz, zakurren jabeek inguruaz gozatzeko duten eskubideakiz beti ere, espazio publiko komunen erabilera noreka mantentzen bada, gure hondartzetan esaterako. Horretarako ezinbestekoa da kontutan izatea hondartzen erabiltzaileen profila desberdina direla, baita interesak eta beharrizanak ere. Araudia aplikagarri desberdina daudela, espazio horietan eta nola ez egoera batzuetan ez dela aldaketarik sartu arren elkarkidetzarik kalterik egin behar. Hala, 2010ean osoko bilkura honek animaliak babesteko ordenantza municipala onetsi zuen, bizikidetza arautzeko kontutan izan da balizko arriskuak, bai ingurumenerako zein pertsonen eta ondasunen lasaitasun, osasun eta segurtasunerako. Hondartzak txakurren aiziarako eremu gisa erabiltzari dagokionez, ordenantza hau aldatuz joan da beti ere, hondartzak txakurrentzako erabiltzeko aukera kontutan hartuta, denbora jakin batez. Ordenantza duela 2 aldiz aldatu zen azkenengoz 2024ko apirilean eta bertan erabaki zen Getxoko hondartzak ordutegi mugarik gabe erabil daitezkeela neguan eta arratsaldeko 8:00 goizeko 9:30 udan. Labola eta Euskorri hondartzen kasuan izan ezik, ingurumen arrazoiengatik. Oso garrantzitsua da esatea jabeena dela txakurrak zaintzeko ardura. Araudi honi esker, zeina aplikatuz eta zabalduz joan zen progresiboki 15 urtez, erabiltzaileek gure hondartzetan gozatzen jarraitzeko aukera izan dute eta progresiboki moldatzen joan dira elkarkidetza egoera berrietara. Gaurkoz uste dugu lan horri esker, Getxoztarren jarrera zinobari esker, elkarkidetza orekatua lortu dugula eta hori indartzen jarraitu behar dugu espazio berria sortu horretik edo jada existitzen direnen erabilera aldatu aurretik. Horregatik guztiagatik, mozioaren asmoa ona bada ere, ez diogu aldeko boto emango.
Eskerrik asko, beste norbaitek, Benito jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, nik bi gauza bereizi nahi ditut, mozioaren bi alde. Puerto Viejo. No comparto o no entiendo tampoco las reticencias. Bueno, ni ez nator bat esan den guztiarekin. Eta EH Bilduk esan dute jada erabilera hau ematen ari zaio, ez da? Beraz, ez dut uste hortik arazorik emango duenik. Eta ez litzateke oso pauso handia ez da ere, ez da? Hondartza deitzen diogu Portu Zaharrari, baina berez ez da hondartza bat. Beraz, ez da bainua araututa duen leku bat, jendea ez da etzan dagoten, beraz, ni kasu horretan ez dut ikusten barasorik egon daitekenik. Bigarren puntuari dagokionez. Del Partido Socialista, del Partido Nacionalista Vasco también veo como cierto miedo, reticencia, ¿no? EAJaren eta PSren interbentzioetan beldurra sumatu dut. Donostiren adibidea jarri da, ez da? Atzera bota direla, gauetan txakurrak hondartzetan ibili izateko. Eta pixka bat errepasatuz aurreko legegintzaldian izan genituen eztabaidak, beldurra geneukan baita ere txakurrak solte ibiltzeko, baina azkenan ez da ezer gertatu. Beraz, nik ez diot hartu behar dugula orain erabakia. Lehenik eta behin, teknikoki aztertu, nola ez, ikusi beharko dugu, hondartzako zein ere muriera egiten dien, hondartzetara jende asko doalako, baina badakigu gero, eremua desberdina direla. Gure ez dagoelako horren garbi, dena delako hori guztia, azter dezakegu eta gero hitz egin dezakegu eta horrela eman dira zuzen ere pausuak. Zentzu horretan. Nik uste dut hori balioan jarri beharra dagoela. Eta zentzu horretan aurrera egiten jarraitu behar dugu. Nik uste dut beldurra izan arren, funtzionatzen ari dela beste toki batzuetan, ez da? Eta azkenean horrela familia batzuen egoera konponduko dugu, esate baterako haur txikia dituzte, hondartzara joan nahi dute eguna pasatzera, baina txakurra ere badute. Eta ez dut etxean utzi nahi, 30 gradurekin edo dena delakoarekin. Beraz nik uste dut errealitate horiek ere kontuan har ditzakegula. Eta batez ere hau guztia aztertu. Eskerrik asko, beste norbaitek. Bai, Sergio jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, lo primero remarcar que... Bueno, lehenik eta behin gaur egungo eredu arrakastatsua izan da, erabilera alternatiboa eta simultaneo eman zaiolako, ez da? Eta hor interferentzia batzuk egon daitezke. Baina, bueno, horrela espazio horrek modu egokian kudea daitezke, berriro diot. Mozioan bi hondartza agertzen dira, Kantabriako bat, Santanderreko bat eta Bartzelonako beste bat, eta horiek agertzen dira bizikidetza eredu modura. Santanderreko hirigunetik 5 kilometro dagoen hondartza bat ezari gara, eta oinez bakarrik joan gaitezke bertara. Beraz, horrelako hondartza bat, Portu Zaharreko hondartzarekin konparatzea ez da egokiena. Hirigunean dagoelako, udan jendea guzki hartzera joaten delako, eta eremu hori libre ustea txakurrek erabiltzeko, uste dut interferentzia batzuk sortuko genituela eta ikusi beharko genuke horri nola ematen diogun buelta. Baina oroar badakigu hirik hondartza dela, Bartzelonaren kasuan oso karakteristikoa da toki hori, ez da? Eta kontutan izan behar dugu, gure hondartzetan gertatzen ez den zerbait gertatzen dela. Marea igotzen denean, gure kasuan, bigarren eremu bat dotatu beharko genuke, txakurrekin egon nahi ez duten pertsonentzat. Gainera, nik esango nuke hor kontutan hartu behar dugula, eta guztot hau dela momentu egokia egiteko, gure hondartzako ondo komunikatuta daudela, eta ikusi ahal izan dugu, balizko ordutegietan beste inguruko pertsona batzuk etorten direla txakurrekin. Ikusi ahal izan dugunez,
txakur inguru dituen espazio batez ari gara. Eta jende itxaroten egon behar izaten da, kolak egiten txakur bat atera beste basartzeko. Ez dakini nire herrian horrelakorik ikusi nahi dudan. Txakurrak urduri jartzen dira, beroa eta bar, bueno, nik uste dut ez dudala horrelakorik nahi hemen behintzat. Bukatzeko zer azpimarratu nahi dut. Udal honek aizieren horretan lan egiten jarraitzen du, irten biden bila jarraitzen du, eta esan den bezalase, espero dugu laizter beste bi eremu berri izatea gaituta, modu egoki eta erosoan aritzeko. Eta ziurrenik bizikidetza relatiboki normala izango dugu bizilagunekin. Berriro diot, eskertzen dugula mozioa aurkeztu izana, zentzu horretan lan egiten jarraitzen dugula, baina uste dugula ez dela bide egokia bideratzeko. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara orduan, aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, EH Bildu. Eta honez beste, 34. puntura pasatuko ginateke, 34. mozioa, herritarren mozioa da, animalirik gabeko jaiak. Beraz, jakiteko pixka bat idazkariak esango dizu zein den araudia, zure parte hartzearen araudia. Bai, 5 minutu daukazu mozioa aurkezteko eta defendatzeko, bale? Da gero debatea udalkideen artean izango da. Alkate Andrea, zinegotziak, presentamos... Micrófono activatu da. Presentamos una iniciativa ciudadana por unas fiestas sin animales. Animalirik gabeko jaietarako herri ekimen bat daukagu. Getxoko bizilaguna gara eta 1125 sinadura jaso ditugu, behar diren 700 baino gehiago. Eta 1200 aurrez aurretik registratuta zeuden kontuan hartu badira ere. Eta 10.007 jaso ditugu change.orgen. Hemen gaude etengabeko lana egiten dugulako, inongo interes ekonomikorik gabe. Helburu bakarra daukagu eta konpromiso bakarra animalen ongizatea. Denbora honetan zehar, nos hemos reunido con la alcaldesa. Alkate Andrearekin bildu izan gara, elkarrizketarako espazioak eskatu dizkiogu, inplikatutako alderdiekin batzartuko ginela esan ziguten eta ez dela izan. Batzorde eta osoko bilkuretara joan gara. Eta instituzioetatik ez digute zer esan. Guazen egitatez hitz egitera, Portuzarreko sokamuturran animaliak ikusi ditugu, nekatuta 39 gradurekin kamioiekin, zaurituta. Itsasoko ura edaten, tiroika atera beharrean, eta bustanetik helduta. Horixe da animalien tratu txarra, sufrimendua. Eta hala diote gainera zenbait txostenek eta azterlan zientifikok. Eta hori zergatik, kuadrilen lehiaketa honetan proba hori egin behar delako. Hala gazteek kosifikatu egiten dituzte animaliak, ondo pasatzeko, pentsatu gabe, zer jakin gabe ez dakite eta sufritzen dutenik. Hala eta guztiz ere gazte askok jadaztute hori nahi. Gainera oso kezkatuta daude aurrengatik. Hori bezalako ikuskizunak aurrek ere ikusten dituzte. Dazkizunez, nazio baten erakundak esan du, espektakula hauek eragin negatiba dutela aurrengan. Beste udalerri batzuetan aurrera egin dute zentzu horretan, zergaitik ez Getxok. Gaurkoan animalien sufrimendurik gabeko jaia proposatzen digu. Zergatik ez gara ausartak izango, zergatik ez gara aldatuko. Espero dugu zuek aldeko botoa ematea. Eta orain herri ekimenaren titulua eta testua bera irakurriko ditu, sinadurak horren arabera landu ditu eta. Animaliek ez sufritzeko jaien alde. Sokamutur eta bestelako ekintzetan beste batzu jartzeko eskatzen dugu. Sokamuturra, sokadun bigantzena, Getxoko Portuzarreko tradizioa izan dela ere, udalerri asko hasia dira animaliekin ikuskizunak ez egiten. Orain da momentua Getxoko jaietan aurrera egiteko. Guztiok animalien sufrimendurik gabe gozatzeko Getxoko jaietan.
Horregatik, honako eskaera zehatz hauek ditugu. Bat, jarduera horiek ezabatzea eta ordezkatzea. Sokamuturra eta beste animaliekin egindako ikuskizuna jaietatik kendu eta sufritu gabe batzen eta entretenitzen gaituzten jarduera batzuekin ordezkatzea. Bi, diru laguntzak ez ematea gehiago. Udalak ez del antolatu, ez diezaiola diruz lagundu, ez da baimenik eman ere espazio publikoak erabiltzeko programa barne hartzen duen inolako ekitaldiri ere. Aurrera egin dezagun elkarrekin etikoagoa eta modernoagoa izango den getxo bat erantz. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, defentsara pasatuko gara debatera. Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko Sokamuturra ez elkarteari, hainbeste sinadura jasotzagetik, 1125 sinadura. Beti gustatzen zait gogora ekartzea osoko bilkura honetan mozio bat onetsi zela, zeinaren arabera, eskatzen zen, astea izapideekin, sinadura kopurua txukiagoa izateko, gutxiago eskatzeko, 700 gutxiengoa ezarri zen azkenean, baina badirudi hori berez ez dela lehentasuna gobernu talde honentzat, baina gaur hala eta guztiz ere beharrezkoak zenituztenak baino gehiago aurkeztu dituzue. Eta horrek argi eta garbi adierazten du gero eta gehiago deitoratzen ditugu lau bezalako ospakizunak animalia tartan direnean. Zoritzarrez, gizartean aurrera egiten ari bagara ere oraindik ere entzuten ditugu zenbait argumentu delirante hau bezalako jaia defendatzen dituztenak, ezta? Tauromakian eta horrelakoetan. Jende asko bizi dela honetaz, zezenketak desagertuko direla, kirolare badela, tradiziore badela, beti egin izan dela. Bueno, hainbat eta hainbat argumentu daude, baina horietako bakar batek ere ez du eskutatuko ebidentzia argi bat. Eta hain zuzen ere hori ikusten ari gara gizartearen aurrerapen honekin. Ezin gara divertitu animali baten sufrimenduaren arira. Hori gaizki dago. Eta hori da, ezin da gehiago eztabaidatu. Beste batzuen sufrimenduen kontura divertitzea onartezina da gizarte modura. Lehen, animaliaek parte hartzen duen zirkuetan baita ere, baina zorionez hori ez da gertatzen, eta udal asko hain zuzen ere debekatu egin dituzte. Egoera bera dugu hau. Gure udalerrian zenbait jaietan sokamuturra egiten da oraindik, edo kirolproa hauek egiten dira oraindik animaliekin, eta lotxatuta egon beharko ginateke ni behintzat, nire taldea lotxatuta gaude. Eta uste dut gaur hemen gauden alderdi politikok erabakiren bat hartu beharko dugula, argi eta garbi. Jada ezin dugu ez ikusiarena egin. Bueno, parte hartzea egoten da, goazen hitz egitera, goazen balkarteekin harremanetan jartzera, implikatuekin. Hori entzun izan dugu azken urte honetan alkatetzaren partetik, ezta? Esan zen bilera bat egingo zela, baina inoz ez da horrelako bilerarik egin. Gaur bozkatu behar dugu hau besterik gabe. Jarraituko dugu olakoak albidetzen eta diruz laguntzen animalien sufrimendua tartan denean? Bai edo ez? Hori da galdera. Hori albidetuko dugu gaur gure botoekin? Hori zedain zuzen ere gaur erantzun behar duguna. Adirazi bezala, gero eta udalerri gehiago kendu dituzte hau bezalako jarduerak, animalien tratu txarra tartan direnean. Azkena Santurtzi izan zen hemendik hurbil. Eta hori positiboa da. Getxo urrengo udalerri izatea nahi dugu. Egia esan albiste ona litzateke guztiontzat. Eta harro gongo ginateke. Andramarin egiten diren idi-probak ordezka daitezke beste probaren batekin, beste herrikirol batzuekin, pertsonekin esate baterako ez da, eta Portuzarreko sokamuturra kendu eta beste dozer gauza egin daiteke, beste dozen kirol edo ikuskizun antola daiteke. Borondate baino ez da behar. Labur bilduz.
Beharrezkoa da, posible da, eta gainera nahi dugu mozioak eskatzen duena egitea. Soka muturra eta gainerako ikuskizunak animalean tartean direnean kentzea, jaietatik eta hoien ordez beste batzuk egitea. Modu bertsuan divertituko gaituzkelako eta batuko gaituztelako herri honetako bizilagun modura. Eta batez ere, ez diote beste inori sufrimendurik eragingo. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Eskerrik asko. Bueno, desde el Grupo Municipal Socialista... Eskerrik asko, Alderdi Sozialistatik zera defendatuko dugu. Herriko jaietan, gure gizarte garaikidearen balioak, balioetikoak islatu behar ditugu, legeriarekin konprometituta gaudela erakutsi. Sufrimenduarekiko giza sentsibilitateak asko egin du aurrera azken urteotan, eta herri erakundetatik bide bera jarraitu behar dugu. Eskaera sozial hau zilegi da, gero eta handiagoa da, koherentea da, errespetuaren eta bizikidetzaren printzipioekin, eta gainera gure taldetik hori defendatzen ditugu. Indarrean den legeriak herri administrazioak behartzen ditu animalien ongizatea bermatzera, baimendutako jarduera guztietan, eta ikuskatu egin behar da gainera araudia betetzen dela hau bezalako ospakizun guztietan, eta hala estenean debekatu behar dira. Jai batzordeek dinamizatzen eta antolatzen dituzte jaietako programak, ez da? Beraz, udalak eskatu behar die haiei araudia errespetatzeko jarduera guztietan. Horren bestez, bermatu beharko dute programan ez dela hau bezalako jarduerarik agertzen. Gainera benetan uste dugu, udal aurrekontua eta hori beste kontu bada, udal aurrekontua kohesioa dakarten, berdintasuna eta guztion gozamena dakarten jarduretako erabili behar dela, eta ez animaliak sufriarazteko, edo herritarrak haserrarazteko. Mozio honetan, ikuskizun horiek kentzeko eta hausnarketa egiteko eskatzen da gure jai ereduaren inguruan. Empatia eta bizikidetza izan beharko dituelako ardatz. Uste dugu balioak sustatzeko bere biziko tresna dela, eta azken finean hezkuntza edo heziketaren bitartez ere nahi duguna da gizarte justuago bat izatea. Eta jaiak oso espazio egokia dira balio hoie transmititzeko. Hala, animaliak erabiltzen dituzten ikuskizunak kentzea, gure partetik behintzat, ez da kultur galera bat, baizik ere bilakaera etiko bat. Beraz, uste dugu jaiak espazio seguruak izan behar direla din guztietarako, pertsona guztientzat, hainbat eta hainbat alternatiba kultural, deportibo, musikal eta komunitarioa daude gainera, eta hoiek gainera parte hartzen handiagoa sustatzen dute eta kohesio handiagoa ekarri. Hala, sormena eta berrikuntza jaietan aukera bat dira, gure udalerria dinamizatzeko eta gizarte sarea indartzeko. Hala, gure jaiak, gure ereduaren baitan, parte hartzan oinarritzen nahi dugu. Eta jai horiek nolabait getxoren onena erakutsi beharko dute. Komunitate irekia, etikoa, hori ze izan nahi dugu. Modernoa, konprometituak. Izaki bizun guztiak errespetatzen dituena. Eta horregatik guztiagatik, mozioa babestuko dugu. Guk ez dugu molestatu nahi, haserrerik sortu nahi, badakigu zer nolako egoeran gauden, baina sozialki eztabaida hau hortxe da, eta Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esan bezala, alderdi politikoek erabaki bat edo toki bat hartu beharko dugu, ez da eztabaida honen baitan, zer uste dugun esan? Aurrera egiten jarraitu alizateko. Bukatzeko, eskerrak eman nahi dizkiet mobilizatu diren pertsona guztiei, proposamen hauek hartzagatik, izugarrizko lan egin dutelako, zalantzarik gabe datuek erakusten dute zenbat eta zenbat sinadura diren tartean, eta berriro diot, babestuko dugula proposamena. Eskerrik asko. Barañano jauna. Bai, arratsaldean. Gai honek, agerian uzten du gure herrian sentsibilitate ezberdinak daudela. Eta hori, abiapuntu garrantzitsua da. Ezinbestekoa delako errealitateari aitortzea eztabaida honi modu serioan heltzeko. EH Bilduk argi du animalien aurkako tratu txarren kontra dagoela, bai fisikoen aurka, bai psikologikoen aurka, eta uste dugu beharrezkoa dela gizartearen kontzientziazioan sakontzen jarraitzea. Zentzu horretan, gizarteak aurrera egin behar du, eta balietan ere evoluzionatu. Aldaketa sakonek prozesu sozialak eskatzen dituzte, pedagogia, eztabaida
entzute aktiboa eta batez ere elkarlana. Portusarreko sokamuturraren kasuan, ona etorri den proposamenak kontrako reakzioa eragin du herritar batzuen artean, eta jendea polarizatu egin da. Horrek, erakusten du gai honek oraindik ibilbide bat behar duela herri mailan. Aldaketa sakon eta iraunkorrek herritarren kontzientziazioaren gainean eraiki behar direla uste dugu. Bestela, ezerezean eta berriro itzultzeko arriskua egon daiteke. Uste dugu beharrezkoa dela prozesu parte-hartzaileagoak eraikitzea, non ikuspegi ezberdinak modu lasai eta eraikitzailean jarri ahal izango diren mai gainean. Zentzu horretan, eta kontuan hartuta herritarren artean iritzean hitzak daudela, egoki ikusten dugu herri galdeketa bezalako tresnak ere balolatzea. Gai honi irtenbide demokratiko eta partekatu bat emateko. Gure ustez, eztabaidak beste fase bat behar du, eta horregaitik gure botoa abstentzioa izango da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, lehenik eta behin, elkarte honi zorionak hainbeste sinadura lortu dituelako. Dakizuenez, guk tradizioak errespetatzen ditugu, kultur ondarea baita, eta zezenketa sartzen da tradizioien baitan, era berean, ez dugu alde batera utzi nahi zer den animalien ongizatea. Gaurko azalpenean adierazi duzuen nola tratatzen diren animalia portusarrean eta kezkagarria da benetan. Eta beraz, baldintza egokiak eskatu behar ditugu, ekitaldi horiek animalientzako duintasunez egiteko eta tratutxarrak ekiditeko, eta nola ez bete behar da animalien zaintzarako indarran dagoen araudia. Gaur-gaurkoz, nik uste du defentsa, tradizioa, kultur ondarea direla, zezenketa eta horrelakoak, eta horregaitik hasten ditu beharko gara, eskerrik asko. Mostajo jauna. Bai, egun ondan hori. Antes de comenzar, quisiera... Bueno, hasi baino lehen, eskerrik asko elkarteari egindako lanagatik. Izan ere, ekimen honek bizilagun desberdinak barnartu ditu helburu komunarekin kasu honetan, eta hitzez diot, animaliak tartean dituzten jaiak amaitzea. Gure iritzia gora bera, berton ordezkatuta gauden pertsonok zein bizilagunok 829 sinatzaileen borondatea errespetatzen dugu. Gai hau udalbatzara datorrela, eta oraingoan sokamuturra ez plataformaren eskutik dator. Ezagutzen gara, behin baino gehiagotan hitz egin izan dugu, eta zentzu horretan, gure belarriak beti egongo dira zabalik, eta beti izango gaituzue elkarrizketarako prest. Horrela egin izan dugun bezala. Eta jarraituko dugu etorkizunean, ez dauka zalantzarik. Gaur zuen aldarrikapenarekin zatozte, edo hobeto esan da, eskaera batekin, nolabait udalak sokamuturra ezabatzea. Ulertzen dut, sinatzaileek ikuspegi etiko pertsonal batekin mugitu zaretela noski. Baina gu ez gara horretan sartuko. Izan ere, herritar bakoitzak, sinatzaile izan ala ez, bere ikuspegi pertsonala du kontu honetan, iritzi ikuspegi eta posizionamendu etiko bat. Eta ez dugu ukatuko, baita gure alderdi barruan ere. Eta aniztasun hori, aipatu dena dagoeneko, elementu askogatik dago baldintzatuta. Izan dugun hezkuntza, animaliekin izan dugun esperientzia, norbanakoaren lehentasunak, lehen sektorearen ezagutza, animaliarik izan dugun edo ez, zelako harremana dugun animaliekin landa eremutikat bizi garenok, eta zertarako erabiltzen ditugun animaliak besteak beste, edo batzuk aipatzearren. Eztabaida asko sakonagoa eta oso luze eman dezake. Hau ez da soilik ekintzak animaliekin bai ala ez, eta gainera zaztu beharko genuke ze ekintza eta zein animalitaz ari garen. Y es que creo que este debate trasciende al ayuntamiento. Hala uste dut Getxoko udalaren eskumenetatik haratago doan zerbait doala. Izan ere, ulertzen dudanez, hemen gauden guztiok animalien tratutxarren aurka gaudela. Baina animaliez ari garenean eta udal modura gure eskumena maskotetara mugatzen da. Txakur eta katu kolonietara.
Beraz, ñabardura txiki batzuk. Udalak ez du sokamuturra antolatzen. Getxon, udalak ez du diruz laguntzen animalien tratu txarra tartean dituen jarduerarik eta gainera Eusko Jaurlaritzaren eskumeneko kontua da hau. Sokamuturra Portu Zaharreko jaien egitarauan kokatzen dela, eta jaiak Getxon, baita Portu Zaharrean ere, tokian tokiko jai batzordeek antolatzen dituztela. Eurei denei egiten duten lanari, gura aitortza, herriari ematen dioten denbora eta ahaleginagatik. Baina esan bezala, sokamuturra Portu Zaharreko jai batzordeak antolatzen du. Bai, baina kontuz. Antolatzen du, araudi batekin, oso zurruna eta nahiko mardula dena, horrela esan marduelako, eta berau zehatz mehatz betez. Beraz, nik bi hausnarketa edo galdera plazaratuko ditut. Primero, ¿quién es el ayuntamiento para...? Lehenik eta behin hor da, udala legala den jarduera bat debekatzeko. Ez jakindaztugula eskumenik horretan, eta gainera, kontutan izan da, horrek presentzia eskatzen duela ertzaintzarena zein veterinarioena. Bigarrena, esan dugu jai batzordek antolatzen dituztela horrelako jaiak, herri ereduan sinesten dugulako. Beraz galdera da, zergatik ez duzue kuadrilekin hitz egiten? Izan ere, parte hartzailerik gabe eta ikuslerik gabe sokamuturrarik ez. Sokamuturra badago da, Getxon badagoelako arraigo bat, horrekeia da, ez duela argumentu bat dela esan nahi. Guk uste dugu kontzientziazioa dela bidea eta ez debekoa. Hau ez da bizilagunen arteko gatazka bat, jarduerak berak ez duelako gatazkarik sortzen bizilagunen artean. Getxon aniztasuna dugu. Sokamuturra gustuko dutena daude, eta hoien artean badaude sustatzen dutenak, baina baita besterik gabeko osatzen dutenak. Badaude berdin dienak, eta gero gustoko ez dutenak. Eta talde horren baitan, daude uste dutenak normala dela egitea, kontzientziazio egiten dutenak, eta hemen ikusten duen bezala gustatzen etzaienak eta debekatu nahi dutenak, logikoa den bezala. Baina udalak horren inguruko jokabide paternalistarako utzi behar du eta debekatu? Eta gustatzen zaienekin zer egin? Guk elkarrizketaren bidea hautatzen dugu guztion artean, eta bai, hemen entzuten dugu jendak esan beharrakoa, baina uste dugu hau ez dela instantzia. Parte hartu nahi duten kuadrillak ez daudenean, edo kuadrilletan benetako eztabaida bat egiten denean honen inguruan, jai batzordetik utziko diote hau antolatzeari. Era berean, ulertzen dudanez, heziketa lana bide hobea da, debekoa baino. Eta besteei egin beharrekoa inposatzea baino. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Benito jauna? Sí, a ver, Bai, argudio asko eman dira eta ez zintzaile guztiei erantzun, baina azken finean kontua da oso hitz politak erabiltzen direla, eskertu egiten dela, sinadurak ekarri izana, eta esaten da nahiago dugula kontzientziatzea, ez dugula eskumenik, zer gehiago esan da, zertan oinarrituta debekatuko dugu, eta testua irakurri behar dugu, ez gara debekatzeazari, ari gara jai bat beste batzuekin ordzesteaz. Eta udalak eskumenik ez duela esatea, diruz laguntzen duenean eta diru laguntzaren barruan sokamuturra ordaintzen denean, tira, ez dezagun herritar sinatzailea inozotzat hartu. Uste dut, hau dela gure abiapuntua, edo behintzat honek izan beharko lukeela. Eta bitartean, gu gauza askotaz ari gara, talde batzuk, ados daudela esaten dute, beste batzuk ez. Zuen galdera da, zeinen alde zaudete, eta horren ondorioz, horren arabera bozkatu behar duzue. Esan duzue, nahiago duzuela kontzientziazioa, hori esan du EH Bilduk ere, baina abstentzioa da zuen botua, ezta? Zer esan nahi du abstentzioak? Abstentzioa da sokamuturraren aldeko bozka azken finean urrengo urterako eta aurtengorako. Azken finean, animalien kontrako tratu txarren jaien aldekoa da, eta nik uste argudioak etxetik aztertuta eraman behar direla, eta bakoitzaren posizioa ere erabakita ekarri behar dela. Sokamuturrak jarraitzen baldin badu, animalien kontrako tratu txarren festak ere aurrera egingo du. Eta, tira, ezin da esan zezenketak duintasunez egin behar direla oksimoron bada. Ezin da zezenketarik egin animalientzako duintasunez. Zezenketaren barruan dagoelako animaliak tratu txarrez hartzea. Eta hemen erdibideko biderik ez dago, eztabaida da Getxoko festetan animaliak gaizki tratatzen diren
jarduerak egingo diren, edo ez. Eta badakigu abstentzioak zer dakaren, berdin jarraitzea. Horixe gertatzen da, orain arte hartu den posturarekin, alkatetzak hartu duen posturarekin. Luzamenduak eta luzamenduak alderdiek bakoitzak bere postura hartu behar du, seriotasun apur bat behar dugu. Eskerrik asko, beste norbaitek? Ez? Mostajo jauna? En primer lugar, decir que es falso. Lehenik eta behin faltsua da. Eztabaidatu ez dugula esatea, sokomuturra ezekin hitz egin dugu, jai batzordearekin ere bai, eta beste erakunde batzuekin ere kontaktua izan dugu. Gure, esan nahi dut, sokamuturraren kontrako posizio horretan daudenekin ere izan dugu kontaktua. Etxetik gure postura erabakita ekarri behar dugula esan duzu. Nik egin duguna da gure alderdian dagoen eztabaida bat plazaratu. Eta gure gizartean dagoena ere, bai. Izan ere, askotariko iritziak daude gure gizartean honi buruz. Eta nik hori errespetatu egiten dut. Nik ezin dudan egin da hona etorri eta posizio bat inposatu. Ez, udalak ez du honetarako eskumenik, hori esan dut, eta ezin dugu herritarra engainatu. Ezin dugu iritzi bat inposatu. Egia da, jarduera ordezteaz ari zaretela. Baina, azken finean helburua da, udalak behartzea jarduera bat aldatzera edo ordeztera. Eskertzen dugu, eztabaidak hartzera, eskertzen dugu ahalegina, elkarrizketaren alde gaude eta animalien kontrako tratu txarren aurka, baina uste dut gure jaiak egiten dituztenei errespetua behar zaiela. Uste dut eredu herrikoi baten arabera antolatzen direla eta berriz esango dut. Agian etorkizunean aldatuko da egoera, baina horretarako kontzientziazioa behar da. Eta sentsibilizazioa aldiz debekua, ez da bidea, izan ere nire ustez, polarizazio handiagoa eta arbullo handiagoa besterik ez du sortzen. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara, aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta Euskadiko Ezkerra PSOE. Abstentzioak Partido Popularra eta EH Bildu. Eta kontrakoak Eusko Alderdi Jeltzalea. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da. Eta honez beste amaitu egin dugu udal batzar honen atal hau. Orain herritarren txanda daukagu, baina beti bezala 10 minutu hartuko ditugu deskantzatzeko edo beste gauz batzuk egiteko. Zeinek parte hartuko du orain? Me gustaría saber quién va a participar. Jakin nahiko nuke nork parte hartuko duen eta noren izenean parte hartu behar duzuen. A ber, zenbat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vale. Os voy a pedir que seáis estrictos también con... Denborarekin eta azalpenarekin zorrotz aritzea eskatuko nizueke 10 minututan itzuliko gara, terdietan.
Bueno, mesedez. Bueno, a ver, jarraituko dugu. A ber, nork parte hartuko du lehenengo? Vale, mikrofono, mesedez, izen abizenak eta en castellano o en euskera. Gaztelaniaz euskaraz. En castellano. Pues nombre y apellido. Gaztelaniaz izena eta abizena mesedez. Eta 5 minutu dituzue eta beste 2 erreplikarako bestela 7 minutuak batera erabili ditzakezue alegia. Mikrofonoa, piztu behar zaio. Badago? Vale. Me llamo Paco Castells. Paco Castells naiz. Eta ongi etorri errefuxiatuaken izenean nator. Berriz aurkeztuko nire burua? Ez, Paco Castells, ongi etorri errefuxiatuaketik, eta gauzat irakurri nahiko nuke. Gaizkileen jatorria esateari buruzkoa. Poliziak jatorria esaten duenean estigma bat sortzen dela, alegia. Ultraeskuinaren zera pentsamoldea hartuta, EAen lehen lurraldea da, ikertutakoen jatorria zabaltzen. Azken urteotan irizpide aldatu da. Izan ere ertzaintzak eta beste Espainiako herrialde batzuek saiestu egiten zuen jendearen nazionalitatea edo jatorria zabaltzea prentsaobarretan atxilotuei zegokienez estigmatizazioa ez sustatzeko. 2025ko azaroan, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak beste urrats bat eman zuen. Izan ere, jatorriaren arabera xeakatutako lehen txosten estatistikoa aurkeztu zuen 2025ko lehen 9 hilabeteei zegokienez. Jakin dugu Getxoko udalak, Bilbokoak ez bezala, irizpide horrekin bat egin duela, eta ertzaintzarentzat Eusko Jaurlaritzak darabilen irizpidea jarraituko duela. Hau da jendearen atxilotutakoen jatorria zabaltzekoa. Asteazkenean aurkeztu ziren datuen arabera, ikertutakoen eta atxilotuen jatorria eta nazionalitatea ere zabaldu ziren. Bingoen Zupiria, zera, segurtasun sailburua dena, lerratutako diskurtsoen aurka azaldu zen delinkuentzari zegokionez, eta horretarako jatorria zabaltzen dutela esan zuten. Kontrakoa da ordea, ultraeskuinaren ideari jarraituz irizpide hauek hartu dira, eta haien iritzi xenofoboen lerro beretik doa kontua hau. Izan ere, kontua ez da, hobeto esan da,
kontua da zer mezu simboliko zabaltzen duen eta zer ondorio dituen. Estatistikak ez dira espazio neutro batean zabaltzen, beti esparru sozial baten arabera jokatzen dute, eta hemen diskurtso faltsu asko dauden etorkinak eta delinkuentzia lotzen dituztenak, eta honen ondorioak ez dira ez deusak izan ere, jendearen jatorria eta delinkuentzia lotzen da, eta hau arrazismoa da. Zergatik izango litzateke esanguratsoa jatorria eta ez esaterako ikasketa maila, afizioak, ikasketak, maskota duten, edo pizzari pina jartzen dion, ze liburu irakurtzen duen, edo ze zodiakoko zeinukoa den, edo bideo jokoetan ibiltzen den. Hau da, aldagai hauetako batek ere, nazionalitatea barne, ez dakar bere horretan delinkuentziarako joerarik. Ez du inolako esangurarik delitua egiteko edo ez egiteko, eta estigma bakarrik sortzen du. Nazionalitateak ez du eraginik, baina beste faktore batzuk bai, esaterako, pobreziak eta gizarte bazterketak, bizi baldintza prekarioak, babesarerik ezak, etxe bizitza prekaritateak eta langabeziak, eta oinarrizko zerbitzuetarako sarbiderik eza. Jatorri geografikoaren berri emateak badirudi batzuetan neutrala dela, baina ez da. Izan ere fokua jatorrira zuzentzen dugu eta ez jendearen baldintza materialetara. Eta horrek ideia batzuk lortzen indartzen ditu, jatorri batzuek delinkuentzia ekartzen dutela. Estatistikek eta zientzia sozialek ez lukete aurre iritzirik elikatu behar, eta testuingururik gabe emanez gero jendeak utsuneak betetzen ditu, beldurrarekin, diskurtso sekuritarioekin, simplistekin, eta segurtasunik ezaren ideia zabaltzen da, baina hau irudimenean oinarritzen da gehiago eta ez egitateetan. Hauek guztiek ez dute ematen tresnarik delituak saiesteko. Aldiz, sustatzen dutena da errealitatearen irakurketa partzial bat. Eta jatorrian bakarrik begiratzen badu, gainerako zera guztiak, baldintza guztiak desagertu egiten dira. Mila esker. Bueno, yo creo que ha quedado clara. Uste dut oso garbi gelditu dela zuen iritzia, eta mozioa defendatzean ere uste dut oso garbi gelditu dela delinkuentziaz ari garela eta ez migrazioaz. Nik askotan esan dut, jende migratzailea asko daukagula hemen, gure herrialdean, lanera datozenak, Euskadira, eta nahikoa da getxon bueltaska bat egitea ikusteko, saltoki asko dagoela kanpoko jendea jabea dutenak, edo langile gisa dutenak, eta bar. Eta ez merkataritzan bakarrik. Etxeko laguntzan eta beste hainbat kontutan ere lan asko egiten dute. Berriz esango dut datuak dira, eta bakoitzak ikusiko dut datuak nola erabiliko dituen, baina zalentzari gabe gure udal gobernua delinkuentziaz bakarrik ari da, eta ez migrazioaz. Eskerrik asko. Siguiente, por favor. Urrungoa mesedez. Hola. Kaixo. Mi nombre es Nagore Vélez de Mendizábal. Nagore Vélez de Mendizábal, naiz ni? Eta beste testu bat irakurriko dut nik. Alkate Andreak, zinegotziak, Portu Zarreko biztanlea naiz, badakizue oinezko gentzako gune bat dela, eta ez dago aparkatzeko aukerarik gaur arte bertako zabalgune bat genuen inguruan, eta horrek egoera hori arintzen zuen. Dena den, kontsortzioaren obrak gutxi orobera 18 hilabetekoak izango dira, eta haien ondorioz 45 aparkaleku kendu dira. Eta eztabaida erabaki hori eragina aztertu gabe hartu da, eta dagoeneko gure egunerokoan eragin larriak izaten ari da. Asteburuetan egoera jasan ezina da zuzenean ez dago aparkalekurik, eta tentsioak sortzen ari dira gidarien artean, baita eztabaidak eta estres egoerak ere. Eta honek bizikletan eragin zuzena dauka noski.
Atzo bertan, esaterako, bizilagun bat etxera negarrez itzuli zen ahozko indarkeria jasantzuelako beste gidari baten partetik. Ez da momentu bakarreko zera bat, oztopo bat edo eragozpen bat, baizik eta egoera larri bat. Eta duela gutxi udalera jo genuen. Horretarako gure lanaldiaren 4 ordu utzi genituen alde batera. Eta esan zen arazoa mimoz eta tentuz tratatuko zela gaur arte, ez dugu erantzunik jaso. Osoko bilkurara itzuli gara gure partea eginda, gure txokolanak eginda. Jakiteko udalak bete duen bere hitza. Portuzarreko auzo elkarteak eskaera formal bat egin du, egoiliarrentzako plazak ezar daitezen, baina ez dugu erantzunik jaso. Eta bereziki frustrantea da ikustea udalak ondare historiko gisa aipatzen duela Portu Zaharra, baina han bizigarenok zera muga eta neurri zorrotzagoak betetzen ditugula, baina ez daukagu ia gure etxebizitzara autoz ailatzeko aukerarik ere. Beraz, eskatzen dugu egoiliarrentzako aparkalekuak ezar daitezen eta behin-behineko neurriak ere har daitezen obrek iraun bitartean. Uda iristean egoerak okerrera egingo du erabat, eta gure eskaera da premiaz eta erantzukizunez jokatzeko, izan ere Portu Zaharra zaintzea ez da irudia zaintza bakarrik, baizik eta han bizigarenok zaintzea ere bai. Mila esker. Tira, harritzen nau osoko bilkurara etorri izan ere batzordean dagoeneko aipatu zen Portu Zaharreko biztanleek urte osoan Algortako taogunean aparkatu ahalko duzuela. Algortan ez dago aparkatzeko lekurik. Tira, hau da gobernu taldearen proposamena, eta gunean aparkatzeko aukera izatea Algortan. Orain arte Portu Zaharrean zegoen, baina noski udara zari gara, urte guztia zari gara, bai noski. Hau da udal proposamena, hau landuko dugu, eta alakoxeak dira gure kaleak eta gure plazak. Gure aparkalekuak, ezin ditugu aparkalekuak asmatu, ezin du asmatu aparkalekurik ez badago. Bai, baina lehen behan aparkatzen genuen biztanleok Algortan aparkatu behar dugu eta ez dago lekurik. Bai, behan aparkatzeko aukera izango dituzue hemendik ere, eta jarraituko duzu hori hor aparkatzeko aukera izaten, baina horrez gain Algortan ere bai. Eta beko parteko taoa, beko partekoa jarriko da berriz. Zergatik ez bizitza erraztu. Nik batzordean egon nintzen azkenekoz, eta bazirudien arazoa zela txosnekin zer gertatuko zen. Orain arazoa beste bat da, aipatu diren beste gai batzuk, nik orain aterako ez ditudanak. Baina bizitza guretzat zailagoa da, izan ere behan ezin dugu aparkatu, ahozko indarkeria jasan dezaket beste gidarien partetik, eta irtenbideak goian aparkatzea. Tira, zergatik ez dugu, edo ez duzu egote esan da, irtenbide bat bilatzen, biztanleek lehen aparkatzen zuten lekuan aparka dezaten. Esan didazu, Algortan aparkatu ahalko duzuela. Ez, baina behan ere bai, obra bat dago. Urak egin behar du, kontsortzioak, uren kontsortzioak, eta obra egin bitartean, saiatu gara beste neurri batzuk errazten, hau da Algortan aparkatu ahal izatea. Noski, portuan ez duzue aparkaleku guztia izango, obrak daudelako, aldi baterako, ez dira obra horiek bizi guztirako egongo, baina obra hauek egin beharra dago. Bai, bat nator horrekin. Izan ere, gure zerbitzuak ere hobetu behar ditugu, eta ura garrantzitsua da, bai noski. Baina obra egin dezatela, tarte batez egongo dira, egia da, baina tarte horretan aukera izango duzue urte osoan Algortan aparkatzeko, eta behan ere bai. Gelditzen diren leku horietan, noski aparkatzeko aukera zabaltzen. Ari gara, lehen Algortan aparkatzeko aukera zen eukaten, baina taua ordainduz. Baina orain daukazuen txartel horrekin, Algortan ere aparkatu ahalko duzue. Orduan,
udalerri askotan bezala Elgoiliarren plazak jartzea ez da aukera bat, ez da? Orain goian aparkatu beharko dugu. Uste dut irtenbide bat ematen ari garela. Ez badakigu nola dagoen Algorta aparkatzeko, ez dakit, nik ez daukat garajerik, ez daukat alako zaurterik. Yo creo que ya empezaremos, vale, esto no es un debate, es una pregunta. Ez da baide bat, galdera bat da, erantzun bat da, eta onarte. Mila esker? Bai, proposamen hau Portu Zaharreko biztanle batzuen partetik dator, ez dugu geronek asmatu. Bai. Hola. Ondo entzuten zait, bai, ez? Arratsaldeon, Benito Eguren naiz. Eta funtsean pertsonez eta haien segurtasunaz hitz egitera nator. Lehenik eta behin lore zaintzarekin hasiko naiz, baina jendearen segurtasunarekin lotuz. Gauza bat oso nabarmena egin zaigu Getxoko biztanleei, eta da zuhaitz guztiak ebaki direla Miramarreko begiralekuan. Miramar kalean, zuhaitz batzuk zeuden, jendeari itzala ematen zietenak, itxasoa begira zeizaten, eta goza zezaten, eguzkitik babestuta, eta zuhaitz guztiak bota egin dituzue. Denak bota ditugu. Badirudi ideia hori dela, zuhaitzak ez ordeztea, eta zuhaitz horiek ederki zeuden, sekulako inkizuna zuten, hau batez kexatu gara, bai gazteok, bai adinekook, emakumezkoak, gizonezkoak. Beraz, herriaren kontra egin duzue, ez bakarrik herriko biztanleen kontra, baizik eta bertan paseatzen diren guztien borondatearen kontra. Beste kontu bat, hemen mai gaineratu nahi dudana da, segurtasunaren aldetik beti ere, ibilgailuen zirkulazioa, izan ere San Ignacio eta Maria Cristina arteko auzo horretan obrak daude, Urkijo kalean, Bilbao kalean, obra batzuk daude, oinezkoentzat prestatzen ari baitira kaleak, eta oso ondo dago hori noski, baina ondo azaltzen saiatuko naiz, bigarren aldia baita honetaz ari naizela. Lehenengo eta behin esan nahi diot udalari eta gobernu taldeari, eskertzen diedala, ispiluak jarri izana, Mendigane kaletik handik Basagoiti etorbidera gurutzatzeko. Azken hori oinezkoa. Baina hasieratik hasiko naiz. Uste dut beste era batera planifikatu zitekeela obra hauen kontu hau, aldi berean ez blokeatzeko, auzoko irtera arront guztiak, hau da Ereagarako jaitsiera hori. Irtera tira, apur bat arriskutsua da, baina bizi guztian handik joan gara, ondo onargarria da. Baina blokeatu duzue batetik Tomas Urkijo kalea eta bestetik Bilbao kalea, eta nahitaezko norantzkoa jarri duzue Mendigane kalean Urkijo kaletik, Miramar kalea gurutzatuta, eta azkenik Basagoiti etorbidera eta Algortako etorbidera arte. Ispiluak jarri dituzue eta benetan, bihotzez eskerrak, baina Urkijo kaletik gora Miramar kalera goazela, beti norantzko hau debekatuta egon da, eta hor ez duzu ispilu hori jarri. Beraz, bide gurutzera iristen sekulako zarat egin behar da klaksonarekin datorren autoa ez jotzeko. Izan ere, auto horiek uste dute hortik ezin dela beste kotxerik atera, debekatuta dagoelako. Lehen ere esan izuen ez duzuela ispilu hori jarri. Nik daki dela, istripurik ez da egon, baina gora berak bai, egunero aurrekin sustuak, egunero. Beste gai bat, eta azken gaia, funtsezkoa, da planifikazio eskasa izan dutela obrek, eta gainera horrela egin dugunez, neurriak
neurri aringarriak jarri beharko genituzke, istripurik ez izateko, denbora kontua besterik ez baita, ispilu hori gabe, ziur nago, istripuren bat egongo dela, ziur. Eta Basagoiti eta Orbidean jarri dituzue, bai, langileak pasatzen dira, patinete elektrikoekin oso azkar, aurrak ere bai, eta autoak mutur atera behar du, bai ala bai. Zenbat eta azkarrago jarri irtera arruntak, hobe, benetan arrisku latzak izaten ari garelako, eta gainera erabat saiesgarriak zirenak, erabat alferrekoak. Segundo tema que quería comentar, luego también hay otro riesgo relacionado con la jardinería, vuelvo a la jardinería. Lorezentzarekin beste kontu bat. Zuhaitz batzuk daude sekulako adarrak dituztenak, eta gero eta eskasago daude, balantzaka, etxeetatik oso hurbil, eta ez dituzuen moztu adar horiek. Behin eta berriz eskatu dizuegu mozteko, eta ez duzue moztu. Miramarreko begiratokitik gertu, etxe batzuek, zuhaitzak ia gainean dituzte. Adarrak ia lehioetan. Eta ez duzue, zipitzik egin. Lorezainei esan diegu, eta esan digute, agindu zaiela, haiei enkargatu gabeko ezer ez egiteko. Tira, hor jarraitzen dugu, eta horrek zenbait gabezi sortu ditu, izan ere, gero eta gutxiago ikusten da, eta adineko jendearentzat gero eta zailagoa dagoera. 5 minutu pasatu dituzu bukatzeko. Jarrituko dituzu, 7 arte? 3 segundo besterik ez. Por último, decir que el otro día paseando... Aurreko egunean, paseatzen, gaueko 11etan, ikusi poliziaren 2 auto ikusi nituen Basagoiti eta Orbidetik barrena, 10 minutuko tartearekin, baina biak Basagoiti eta Orbidean, oinezko kale batean, eta nik ez dakit zer gertatu zen. Baina ziurrenik zerbait gertatuko zen noski, poliziaren 2 auto ordu horietan oinezkoentzako eta Orbide batean ibiltzeko. Zerbaiten berri izango bat bagenu, agian neurriak hartu beharko genituzke horrelako arazoak saiesteko. Bai, azaldut? Bai, tira. Eskerrik asko. Muy bien, gracias. Bueno, lo primero decirle que tenemos una reunión... Lehenik eta behin, badaukagu bilera bat finkatuta inguruko pertsona batekin, nolabait azaldu alizateko. Nik ez dakik gogoan duzun nola zegoen Miramarri inguruan, nola zeuden kaloie guztiak, asfaltu guztia altxata, eta batzen garaia, berritzeko. Hori egiten ari gara. Miramarko obra hori, hainbat fase ditu eta pizkanaka azken fasera iristen ari gara. Hala, apunto lo que me ha dicho lo de los espejos y de las ispiluena sartu dut eta egingo dugu, gu erkaketa lan hori eta beharrezkoak diren neurriak hartuko ditugu segurtasunerako. Sí que es verdad que se han quitado algunos árboles, pero se replantan, o sea, no quitamos y no ponemos... Eta kontua ez da ezer jarri edo kentzea, baizik eta egoki denean ordezkatzea, birlandatzea. Baina ez bakarrik Miramar kalean, hori udalerri guztietan. De hecho, por ejemplo, entonces, esa es la política que se está llevando. Y en cuanto a las ramas van diciendo... Eta adarren kasuan... ¿Qué ramas son y cómo está el tema de la poda en la zona de BH? Tiene ya sus 7 minutos ahora. No, es un segundo más. 7 minutuak agortu dituzu, ¿Cuándo se van a replantar? Porque el verano está encima y las obras de esa zona están terminadas. Pues primero, no, les faltan unas semanas para terminar. Primero se tienen que terminar las obras, cuando se terminen las obras se plantarán los árboles como se ha hecho. Hala, obrak bukatzen direnean, beste toki batzuetan egin den bezalaxe, birlandatuko dira kotoak, Zugazarten egin da, Maximo Agirren, esate baterako, horietan badago zenbaki bat, eta hori da azterlan bat egin delako, ezta? Zuhaitz guztiena, nolabait ikusteko...
no es... De necesidad. No, sí, ¿en qué situación se encuentra? Zein egoeratan aurkitzen den kontua? Nos hemos encontrado pues, que tenemos algunos árboles pues, en un estado peligroso, que son los que se están quitando. Tenemos que quitar... Eta azken finean horiek kendu behar ditugu segurtasunagatik. No estamos quitando arbolado... Hemen ez gara zuhaitzak kentzen ari plazerragatik. Una obra se vuelve a poner. Eta bat kentzen bada beste bajartzen da. Eskerrik asko azalpenagatik, baina izpiluen kontua kontutan hartu mesedez. También los que cruzan por Algortako... Bestalde, Algortako etorbidearekin gurutzatzen diren hoien kasuan kontutan izan behar dugu bi aldeetatik egin behar dela, linea diskontinuak dira. Beraz, eskerretik ere gerta daitekela. Hola, buenas tardes. Miren, mi nombre es alcaldesa Miguel Rodríguez. Miguel Rodríguez. Miguel Rodríguez, nice. Con relación a lo mismo que ha hablado Nagore Vélez del Puerto Viejo. A lo largo de las 2 o 3 horas que llevo aquí he oído hablar mucho del Puerto Viejo. Que si van los perros, que si una zona para ellos... Que si... Bueno, hemen txakurren inguruan aritu zarete, ez da, Portusarrean inguru bagaituko den, eta bar, gero ikusiko dugu 45 plaza gutxiago dela obrakin, bueno, nik ez dakit. Bertan zerbait egingo duzunean bizela una kontutan hartu mesedez, oso ondo dago Portusarrean bizitzea astelehenetik ostegunera. Es imposible los fines de semana, hay unas broncas terribles en la... Izugarrizko bronkak egoten dira parkalekuan. Yo vi al consorcio de aguas, he rehusado a meterme en cosas que tengan que ver con ayuntamientos toda mi vida, pero parece que me lleva otra vez a volver aquí. Eta ni etengabe ona bueltatzen ari naiz, apoa delako, apoaren inguru barra direla eta aldaketa daudelako, orain Algortan aparka dezaket esate baterako, nik azken finean 5 minutu ditut, Nik 3 hilabete ditut altan emateko, behan aparkatu alizateko, baina urtearen gainerakoan ezin du beste inon aparkatu. Horrek zer esan du, bihar bertan Algortan aparka dezakedala, edo altan eman behar du beste nunbait. El funcionamiento que ha dicho que sí, que ya funciona, entonces yo si aparco no me va a multar nadie. Entonces lo que les pido es que cuando tengan en cuenta, hablen del Puerto Viejo para los Sokamuturra, para los perros, para no sé qué, tengan en cuenta... Beraz, Sokamuturraz eta horretakoaz da irekita izatez ari garenean kontan hartu jendea bizi gara bertan. Si lo hacen, ¿entiende? O sea, yo me gusta vivir ahí, yo en el tiempo imagino que mi mujer me sacará pelos de allí porque se convierte en un horror, pero es un horror porque lo hemos convertido en un... y todo vale, y todo para adentro. Y cuando el consorcio de aguas dijo que hacía las obras, todos los... Bueno, partzuergoak esan zuenean obrak egingo zituela, gero guztiak eskatuta, obren arira. Pero el resto del año seguimos viviendo ahí y hay un montón de problemas. ¿Vale? Un montón de incomodidades. Baina izugarrizko inkomoditateak sortzen dira. Se ha convertido en fiesta de todo el mundo. ¿Vale? El día 24 de diciembre ahora hay botellón, el día 31 vuelve a haber botellón, parece fiestas del puerto. Eta, bueno, izugarrizkoa movida daude botelloiarekin eta besteekin, baina berriro diot, jende nagusia ez dagoela eta gazteak, erabat desoroso daude, hori ze da ideia, beraz, otak funtzionatzen badu orain, aparka dezaket Algortan? Bueno, gaur bertan ez, batzordean bertan iragarri zen, uztaila, abuztua eta iraila. Dira, guk ot ateratzen dugunean aparkatzeko. Horrek zesan nahi du, datorren hilabetean, atxeko landetan edo dena delakoan aparkatu halko dudala? El mes que viene vais a poder aparcar en Algorta. Bai, hala da. De todas formas, cuando se firme ese decreto, dena den, lo están preparando, lo tienen que poner a la firma, se firme ese decreto. Hori sinatzen denean, eta espero dugu, Aste Santu bueltarako izatea, eta, bueno, abisatuko zaitugu ziurrenik kontaktuan jarriko gara, kontaktua badaukagu, eta saiatuko gara, nolabait egokitzen, lan egiten, eta badakit bere zailtasunak dituela, portu zaharra azken finean gure parterik emblematikoena delako. Bai, horregatik diot, guztien ahotan dagoela. Baina mesedez kontutan izan eta ez bakarrik alkate Andreak, alderdi guztiek kontutan hartu proposamenak egiteko orduan bertan deserosotasun bat dagoela jendearen artean. Bai, nik esaten dizuedana da, aukera duzuenean Algortan aparkatzeko,
esango dizuegula. Kaixo guztioi, Margarita González naiz, eta nire monotemarekin noa. Carlos Sergio ingurumen zinegotzi berriak dio ez dela iraganeko akatzik errepikatuko, baina uste dut berdin jarraitzen dugula. Gero eta aparkaleku gehiago jartzen ari zarete eta zirkulazioa oztopatzen. Eta udalak esaten digu indarren den araudia betetzen ari direla, baina ez dago koherentzia handerik. Se dedican a retirar árboles con la excusa de la accesibilidad o con la excusa de que están Irisgarritasuna aitzakia modura lo fácil al final es talarlos. Hartuta, zuek nahi duzuena da, zuaitzak bera bota, talatu, eta guk uste dugu horrek eragin negatiboa duela inguruan. Se siente la falta de los árboles. Se quedan las calles desnudas. Kaleak gutxi geratzen dira, eta asfaltoak atxitxarratzen gaitu. Jardinera jartzea zerten bide bat, hoiek estorbatzen dute. Edo, árboles sin porte, que no dan sombra. La eliminación de árboles adultos y su sustitución por ejemplares jóvenes de otras especies es una zuaitzak ordezkatzea gazteagoengatik ohiko praktika da udal jardunean. desde el punto de vista ambiental. Un árbol necesita décadas para alcanzar su tamaño y ofrecer sombra. Arbola batek hamarkadak behar ditu hasteko eta balio paisajistikoa bere osotasunen hartzeko. Landatu berri den ejemplar bat jartzeak Durante años buena parte de sus beneficios ambientales. La normativa forestal dice que por cada árbol zer dio, eta zer dio indarrean den araudiak? Arbola bakoitzeko, kentzen den bakoitzeko, 7 landatu beharko liratekela. Eta zein kalkulu egin dituzue azken hilabeteotan. Kendu diren arbola guztien laburpen egingo dut. Kale nagusian tiloak eta bestelakoak, eta ez dira ordezkatu. Esan berri duzu, zuaitzak kentzen dituzunean berriro landatzen dituzuela. Bale, kale nagusian, Irespaloian, Santanatik, Bizkaia zubiraino, 9 zuaitz genituen. no se han vuelto a colocar, ni uno. Eta ez dira berriro jarri. Eta beste hainbat eta hainbat kendu dira, eta 4 zuaitziki plantatu dira, ez dutenak ezertarako balio. Aparkalekoak entzeko baino ez. Da hori ze dago kale nagusian. O sea, solo tenéis que preguntar al comercio si a vecinos. Galdetu saltokietan, bizilagunetan. Avenida Salsidu. Salsidu etorbidea. Rojos y se sustituyen por tejos de cementerio. Hierritako tejoekin ordezkatu dira kendutako zuaitzak. Eukaliptoak desagertu dira, neguriko geltokia. Gehiago kendu dira. Bilbao y calle Andrés Isasi. Bilbao kalea eta Andres Isasi kalea. 53 platanero kendu dira, oso politak eta gainera osasuntzu zeudenak. Calle Máximo Aguirre. 17 Máximo Aguirre, 17 tilo. Para poner en su lugar una especie llamada Tilia cordata, que me he informado y pone que es una especie que se suele utilizar como seto. Tiria kordata, zeto modura erabiltzen dena. ¿Cuándo volverá esa calle a tener la sombra, el volumen vegetal y el carácter que proporcionaban los árboles que ahora están desapareciendo? Lorain desagertzen ari diren zuaitzen kasuan, ez dakit badakizuen hau, areetaren ADN-a dela. Zuaitzoieko oso garrantzitsuak ziren. Son unos árboles típicos. Tipikoak. Y muy necesarios. Otra cuestión son las podas de los árboles. Beste kontu bat, zuaitzen podak. Sin ningún criterio profesional. Inongo irizpide profesionalik gabe egiten da. Eta ikusten da, berandu eta gaizki egiten dela. Están brotando sus ramas. Zuaitzen adarra jada ateratzen hasten direnean. Labur bilduz. Identitatearen eta bizikalitatearen parte bat galdu dugu udalerriak. Kontua ez da lore zaintzaren ingurukoa bakarrik, beste kontu askoren ingurukoa bada. Izugarrizko utzikeria dago. Y presencia de actos vandálicos. Eta hainbat akto bandaliko egon dira. Segurtasunik eza nagusi da bizilagunen artean eta alterkatua daude eremu publikoan. El color de las calles y sobre todo la Berde kolorea lapurtu dituzu eta batez ere auzoko lasaitasuna. de los delincuentes campan a sus anchas. Solo tenéis que daros un paseo por zonas de Algorta, Romo o Las Arenas y veréis la cantidad de gentuza y vagos tirados en escaleras. Ikusiko duzue zenba gentuza eta zelakoak dauden bankoetan eserita. Eskerrik asko. Gracias.
No le voy a contestar, porque creo que ya le he contestado y creo que la descripción que hace de Getxo... Bueno, uste dut Getxotik, Getxoren inguruan egindako deskribapena, beti izan dela gerrako toki izango litz bezala, benetan deitoragarria da, baina esan diezazuket, eskaini zaizula ja da bilera egiteko aukera eta batzartuko garela. Bueno, creo que se ha intentado contactar con usted en varias ocasiones, no solamente a lo largo de esta mañana. ¿De acuerdo? Gracias. Sí. Pues María Monasterio, estuve en el anterior pleno y Maria Monasterio naiz, aurreko plenoan egon nintzen, eta Txurrukakaiko ordezkaria naiz. Orain gutxi, udalaren partetik jaso dugu ingurumen zinegotzi berriarekin batzeko gonbita. Apirilaren 16an. Esan behar dizuegu, lankidetzarako gogoz joango garela. Hainbat eta hainbat ideia eman ditzakegu, baina badakigu baita ere orain gutxi egindako inausketa lana, udalaren partetik egindakoa, onartezina dela. Bizilagunentzat izan ere, kai eremuan plataneroak 15 metrotara daude fatxadetatik eta ez 40 udalak adirazi bezala. Horrek asko eragiten dio gure bizikalitateari. Gainera, aurreko plenotik ateratako ideia modura, lankidetzaren emaitza modura, adierazi nahi dugu kaian, Txurrukakaian egingo den gauza oro idatziz eta aldez aurretik jakinarazteko. Proiektu ambiziotsuak eta hause da tristeena, urinarioak, errefugio klimatiko abandonatuak eta horrelakoak ditugu eta azkenengo okurrentziak ikusita, Kalistenia parke esate baterako, kaiaren bihotzean, eta ikusita baita ere bizikleta garbitzeko proiektua dagoela, horiek guztiak egin dira bizilagunek nahi izan ez badute ere, eta guretzat horrek ondare urbanistikoaren degradazio handia suposatzen du. Horregatik hainbat bizilagunek erabaki dugu, aski da esatea, nekatuta gaudelako desproposito guzti hauekin. Bankuak eta farolak mantentzeko eskatzen dizuegu lehen lerroan, horixe baino estelako geratzen eta bestela ordezkatzeko. Eta platanero guztiak mantentzea. Gaur goizan kontsulta egin dut ez nekielako zenbat hamarkada ziren. 60 gora dituzte platanero horiek. Asimismo, solicitamos que se realicen Era berean eskatzen dugu grafiti bat kentzeko areetako hondartzan. Are itxura txarragoa ematen diolako inguruari. Eskatu genuen hori garbitzeko, nik neuk eskatu nuen aurrez aurre, udaletxearen bulegoetan, areetan, eta ahoz ere eskatu nuen udalarekin egindako bileran, lehenengo zinegotziarekin egindako bileran. Eta momentura arte ez da ezer egin. Eremuri benetan sentibera denarren turismorako interesgarria delako. Aurreko osoko bilkuran, elkarteko presidenteak adierazi zuen zein egoeretan zegoen lore zaintza gure inguruko udalerrietan. Ba bueno, orain gutxi hurbildu gara ikustera Portugaleten eta Santurtzin zegoeratan gauden eta ikusi dugu nola kudeatzen dituzten beraien lorategiak eta inausketa lanak. Beraien platanoak oso ondo podatuta daude tradizioa mantenduz. 20-30 agenda, klimaldaketa, kutsadura, portuaren partetik badirudi haientzat ez dela arrazoi nahikoa paisaia zapusteko. Kudeatzaileek edo beraien gobernuek zuen araudi desberdina dute, antza denez. Ondo-ondoan bagaudere. Gainera, eta zuen lorategiez gozatzeko, beraien lorategiez goza dezakezue tulipanak ere dituzte. Zientzia fikzioa da gure lorategiekin konparatuta. Gure bizilagunek beldurra dute beraien maskotak solte jartzeko anakonda batekin aterako direlakoan edo.
Eta hori esan zidan aurrekoan bizilagun batek, horregatik jarri dut adibidea. Hau ez da zilegi, beraz, eskatzen dizuegu mesedez, eta hau serio hartu nahi dut benetan. Nahi dut herritarrak errespetatza eta ez gaitazue ez saiatu gu engainatzen. Porque esos refugios climáticos, nosotros también leemos el Getxo. Refugio klimatiko horiek eta guk ere Getxo Berri irakurtzen dugu. Hoietan lan egiten ari zaretela diozue, baina hoiek diseinatu zituzten beste batzuk irizpide gehiagorekin, zue baino irizpide gehiagorekin. Eta biziraun dute, eta hoiek gure ondarea dira, gure parkeak gure ondare dira, gure guztiona. Txurruka, San Ignacio, Zugazarte, Usategi, Maria Cristina, Lezama, Leguizamon. Horren bestez, klima babesleku hoi lantzen ari zaretela diozuenan, hoiek gogorregi ez jarrutarren destrozatzen ari zarete parkeak. Eta getxostarrok ez dugu galtzen duguna baino gehiago irabazten honekin, eraldaketa honekin eta batez ere horrek kalte konponezina ekartzen badio ondareari, identitateari, memoriari eta gure tradizioari. Bueno, eskerrik asko, uste dut erantzun dizudala jada, ez da, hainbatetan gainera. Hemen fauna eta flora babesten ari gara, Getxon, eta pizkanaka ari gara egiten urteak daramatzagun, eta hau ez dagun batetik bestera egiten. Gonbidatzen dizut ikustera, euriarekin, edo haizeekin, edo klimaldaketarekin, ikustera, zuhaitz bat erortzen denean, nola dauden, sustraiak, noraino heltzen diren, hau da, diagnostiko bat daukagu, analisi bat egin da, egin beste bat, analisi bat egin da, fauna eta floraren inguruan. Bizitza osasungarri baten aldekoak gara. Eta barkatu, baina Portugalet eta Getxo konparatzen dituzunean, ez konparatu. Gure udalerria 50.000 biztanletik gorakoa da. Beraz, beste araudia bat daukagu beste kontu batzuetan. Beraz, goazen serioago aritzera. Goazen bilera horretaz hitz egitera, goazen ikustera nola lan egin dezakegun guztio batera izan ere, errealitatea zein da? Zuhaitzak baldintza honetan ditugula, inausketa sistema aldatuz joan dela, eta Uribe Kosta osoa ikusten baduzue, podatzen ari da Getxon bezalase eta leku gehiagotan bezalase, baina realitatea zein da? Baditugula egoera honean dauden zuhaitz batzuk eta ordezkatu behar ditugun beste batzuk zergatik. Batzuk gehiegi hasi direlako eta puntu batzuetan ez dira igual egokienak horri izateko. Beraz, lanean ari gara seriotasunez, profesionaltasunez, irizpideekin, irizpide europarrekin, ingurumen irizpideekin, beti helburu onarekin, fauna, flora eta bizitza osasungarria babesteko. Eta bukatzeko, komunak aipatuko ditut. 2 minutuak erabiltzeko eskubidea dut, utzi lehengo erantzuten. Bukatzeko, komunak izango ditut izpide. Getxon komuna jartzeko eskaera izugarria da. Jende askok eskatu du, jende asko pasiatzen aritzen delako gure udalerrian. Hala, gero eta zarata gutxiago dugu, gero eta bizitza aktiboagoa daramagu, fizikoki, gero eta pertsona gehiagok egiten dute kirola, eta bar. Eta, komun horiek oso beharrezkoa dira. Beraz, jarrita daude plangintza batekin, garapen plan baten baitan, Getxon jartzeko komun horiek, eta Getxon bizigaren pertsonok uste dut merezi dugula komunak izatea baldintza honetan. Eta eskerrik asko zure ekarpenagatik. 2 minutu erabilditzaket? Bai, bueno.
lo que se trata es de tener un rigor. Kontua da, zorroztasunez jardutea eta momentu honetan esango nuke ez dela kasua udaletxe honetan. Se lo digo. Barkatu, baina akusazioak egiten ari zara eta zorroztasunez aritu mesedez. Plangintza baten barruan egiten ditugu jarduketak. Pertsona profesionalekin, diagnostikoekin, azterlanekin, eta hoiek horrela egiten baditugu da, eskatu digutelako eta irizpide batzuk markatu dizkigutelako ingurumen arloan. Barkatu alkate Andrea, begira, oso tristea da kontu hau. En la reunión del ayuntamiento que tuvimos. Udaleko bileran, ¿Qué se va a plantar? ¿Quién decide? Nork erabakitzen du zer landatuko den orain ziklamenak esate baterako. Udalaren irizpidea lorezaintzarekin Igual que con el arbolado. horren pareko bada, etorri nirekin ikustera, esan nizun. Torri paseatzera ikusteko nola dauden ziklamenak. Duelak gutxi landatu ziren. Hilda ez. Horrible. Es que es una imagen tremenda. Oso irudi fuertea da. Los ciclames que están plantados en las jardineras. Eta jardineretako ziklamenak zer esanik ez. Son jardineras y la gente la utiliza de papelera. Eta jendeak papelera modura erabiltzen ditu lore toki hoiek. Buenas tardes, señora alcaldesa, miembros del consistorio. Eskerrik asko, alkate Andrea. Y soy la presidenta de la Asociación Bueno, ni de Afectados por la falta de poda y mantenimiento. poda faltak eragindako pertsonen elkarteko presidentea naiz eta txurrukakaiko inguruan, inguraren eta areta inguruaren izenean dihardut. Bueno. Yo, en representación de la asociación, Elkartea ordezkatuz nator, que acaben la poda que empezaron en febrero, porque no la han terminado. Otsailean hasitako inausketa lanak bukatzeko eskatzera eta zergatik nator exigitzera, eremu esposatuan gaudelako. Eta horrek zer esan nahi du lehen lerroan garela. Donde llegan tormentas. Horra, heltzen dira, galernak, ekaitzak, ez daki badakizun hori zer den. Orain bizitari asko izango ditugunez, uste dugu oso garrantzitsua dela, oso arriskutsua dela, zuek inausketa lana bukatzea. Ezinbestekoa da. Bueno, berriro diot arriskutsua dela. Estas ordenanzas las tienen ustedes, no Europa, no sé qué. Ordenantza hau zue dituzu eta ez Europak eta bar. Así que les exigimos que vengan y que acaben la poda. Eta eskatzen dizuegu etortzeko eta inausketa lana bukatzeko. Bestalde batetik zer gertatzen da getxorekin. Ez dakit deskontrola daramagu. Guk uste du erantzunak edo erantzuleak falta direla, planifikazioa egiteko gai direnak. Eta hau ez da oraintsuko gauza. Honek 4 urte daramatza gutxienez eta denbora horretan zuhaitzak aloloko hasten utzi duzue zaindu gabe. Zuhaitzak gaixorik daude. Beraz, planifikaziorik ez dago, duela denbora askotik, eta horrez gain, gu nahi duguna da, arduradun horiek prestakuntza izatea, eta ez bakarrik hitz hutsalak. Eta ez gu bakarrik. Jente asko getxo guztia dago, Erromotik, Santanara, Areta, Zugazarte, dena. Dat denek dakite eta denak esatzen dira. Beraz, mesedez, serio hartu, Getxo oso udalerri ezaguna delako eta oso turistikoa. Baina, esate baterako, emakume polit bat Burusel geratzen bada edo agin bat erortzen bazaio inork ez badu ezer egiten, gauza bera ez da. Getxotik plazeatzen bazarete ikusko duzue desastre badela. Así que les agradezco la atención. Beraz, eskerrik asko. Se os ha dado el día de la reunión, estaremos en la reunión y esperemos que podamos... Bueno, bilerarako data eman zaizue, espero dugu elkar ulertze batera iristea,
bakoitzaren iritzi arkatzat ikustea zer nolako irtenbideak eman ditzakegun udala egiten ari den lanaren baitan. Bai, gu prest gaude lankidetzan aritzeko eta bilera guztietan parte hartzeko, baina ezin dugu denbora gehiago galdu, jende prestatua behar dugu eta plangintza behar dugu. Eskerrik asko. Bueno, plangintza egon badago eta jente prestatua baita ere. Eskerrik asko. Kaixo arratsaldeon, oso berandu da, eskerrik asko, baina gauza bat bakarrik. Maria del Mar Ormaetxea naiz, eta bueno, txakurra izango banitz, udan, ondartzan, aretan topera egon ordez, asko gustatuko litzaidake, mendi guztiak aprobetxatzea, nik nahiago nuke, baina bueno, hori pentsatzen ari nintzelako bota dut, izan ere nik esan du, ni parkera joaten nintzen nire semalabekin txikiak zirenean eta orain Jainko Eskerrak ez dut joan behar. Eta nik uste dut udan txakurrek badutela leku guztietatik korrika ibiltzeko. Bueno, nik zera komentatu nahi dizu eta aurrekoan Carmeni esan nion, harrituta geratu naiz badakizue piromano batek errezuela nire alabaren kotxea, eta orain zuhiltzaien tasa ordaindu behar dugu lantza, eta ordaindu dugu. Hau da, nik orain abokatu bat kontratatu behar dut esateko, begira, zuek tutolatutako norbaitek erredi kotxa eta ganera tasa bat ordaindu behar izan dut, udala lagunduko dit. Ez da diru asko, baina nik abokatu bat kontratatzen badut garestiago aterako zait eta besterik gabe. Kontatu nahi dizuet, honekin zerikusirik ez duen zerbait. Proiektu bat egiten ari gara, Farmazia Familiar eta Komunitarioaren Federazio Espainiarrarekin, eta bigarrenez, Getxoko eskola batera joan gara. Nik asko paseatzen dut, asko noa Algortara, Basagoititik eta aritzen naiz, eta nik ez nekin hori hor zegoenik ere da. Maia, hurrengoan esaten zenuen, Hondartzatik asko pasetan zara, ni Algortatik pasatzen naiz, eta benetan, Teresiana zen eskola ez nuen ezagutzen. Guk zer egiten dugu gure proiektuarekin. Inkesta txiki bat pasatzen diegu, ea zer dakiten sendagaien inguruan. Gero azaltzen diegu zer den, zertan datzan, zein erantzukizun dakarren horrek, non erosten diren sendagaiak, nola bota, oso proiektu polita da, Nafarroako farmazeutika bate buruan duena, urtea datan zehar eginda, Espainia osoan zehar, hemen ere bai, eta berriro heldu diogu, ez dakite badakizuen, baina gazte parazetamola hartzen dute, ikusteko zenbat denbora ematen duten gero ospitaleratuta. Challenge bat dago. Eta gibela nekrosatzen da eta Granadan pertsona bat hil zen. Eta benetan, eskola honekin txundituta geratu naiz. Bertan, umiak esponja modukoa dira. Ikaragarria dira. Nik ikasi halko dut, nik ez daki zer esaten zuten. Asko edo etorkina dira, izugarrizko bizitza eraman dutenak, eta gu benetan liluratu da geratu gara. Gaur palmera batzuk eman diezkiegu eskerrak emateko aukera honengatik, eta gaur eskolan nengoen, eta horze zeuden umea korrika pasatzen zen, korrika egin dute eskolan, eta zuzendariak esan dit, zema gustatuko litzaiguken kolumpio bat izatea. Bueno, udaletxera joango naiz eskatzera. Europako diru bat erabel daiteke kolumpio bat jartzeko, ez da? Amaia, benetan liluratuta nengoen, handagoen eskola, eta nik ez nekin eskola bat zegoenik ere. Beraz, hori esateko bakarrik. Kolumpio bat nahi dudala. Europako dirua soberan badat, eskerrik asko. Bueno, apuntatuta geratzen da eskaera hori. A ver, me están diciendo las teresianas, serán las trinitarias. Trinitarias izango da, ez da? Ni pentsatu du trinitariak direla. Bale, bai. Sí. Bale. Vale, muchísimas gracias, eskerrik asko. Bueno, honez beste, ¿hay alguien más que quiere participar? Beste norbaitek hitz egin nahi du, ez? Udal batzarrari. Eskerrik asko.